Orain, bai, hasiera emango diogu azaroko osoko bilkurari. Oraindik eta behin aipatu Paula Amiebak Uribe de la Espriella anderean daukala botoa delegatua, bale? Eta honekin hasiera emango diogu osoko bilkurari. Getxoko udalbatzak, 172. puntua, Getxoko udalbatzak 2021ko urriaren 28an egindako aurrekoiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Ez dago aportaziorik, beraz 173. puntura pasatuko gara. BBK 85/051/93/gidoia 2, maileguaren amortizazio aurreratutako kreditu gehigarria onartzeko proposamena. Batzordearen proposamena da, onastea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2021-34 zenbaki duena guztira 980.000 eurokoa da. Gastu adia BBKaren amortizazioa eta finantzaketa gastu orokorretarako diruzaintzako gerakinatik ateratzen da. Uriarte jauna. Andrea, eskerrik asko, egun guztiei. Kutxabank 805-155-2 maileguaren amortizazio aurreratua proposatzen dugu. 980.000koa, eragiketa horrekin ekitaldi honen amaiera maileguen saldoa 2.300.000 eurokoa izango da. Horrek, legegintzaldiaren hasieratik zorpetzea 175 murriztuko dela esan nahi du. Era berean, baldintza hauetan legegintzaldia mailegurik gabe amaitzea bidegarria da, hau da, 0 zorrarekin. Norbaiteke hitza nahi du, ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak. Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Aurkakoak, ez daude eta abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Honekin batera, 174. puntu. Bai? Azalduko duzu bozka. Kontua da, labur bilduz, gure ustez zorra kentzea ona izan daiteke, baina zorra kentzeko ontasun hori beti egoeraren arabera egon behar da. Eta ez dakigu guk orain ez daukagu datu nahikorik esateko zorra kentzeko une egokia den ala ez. Beraz, zalantza asko dauzkagu eta horregatik hasten dituen gara. Eskerrik asko. Orain bai 174. puntura pasatuko ginatekela. Aretako geltoki plaza berurbanizatzeko eta kale nagusia zati batean oinezkoentzako bihurtzeko lanerako kreditu gehigarria onesteko proposamena. Batzordearen proposamena da, onestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2021-35 zenbaki duna, zenbatekoa 1.808.000 euro eta gastua direz azpiegitura eta hirigintza alorrera eta finantziazioa gastu orokorretarako diruzaintzako gerakinatik ateratzen da. Uriarte jauna. Andrea, eskerrik asko. Herritarrek parte hartze prozesu zabal batean, geltokiko hiri basoa izeneko proposamena aukeratu dute. Balio emandako 2.822 botoen 177. Aretako geltokiko plaza berritu egingo da herritarren autu horren arabera. Kale nagusia berritu eta erdi peatonalizazioa ere egingo da. Eta bidegorri zati berri bat ezarriko da, Negubide kaletik datorrena luzatuz. Obra honen hasierako estimazioa 1.800.000 eurokoa da. Aretako erdigunean, berdiguneak irabaziko ditugu eta herritarrak oinez ibiltzeko espazioak handituko dira. Horren ondorioz, lurgaineko aparkaleku batzuei uko egin beharko zaie. Udal gobernuaren konpromisoa lurpeko aparkalekuak egitea da, bai egoilarrentzat, bai txandakoentzat, Romon eta Aretan. Eta horiek izango dira Getxoko hiri mugikortasun jasangarria hobetzeko prozesuan eman beharreko hurrengo urratsak. Eskerrik asko. Norbaitek hitza hartu nahi du, ez? Bai, Bilduk daukalen da bizi.
Alderdi sozialistak Aio jauna. Barkatu. Zeure da hitza. Eskerrik asko alkate anderea eta egun on guztioi. Sozialista alderditik bi gauza nabarmendu nahi ditugu proposamen honi dagokionez. Lehenik eta behin berrurbanizatu egingo da Areetako geltoki plaza. PSE-tik proposamen hori jaso genuen gure hauteskunde programan adibidez. Hauteskunde programako proposamen hori eraman zen gobernu akordiora. Hala, hori sinatu genuen EAJ-rekin eta guretzat lehentasunezko ekintza bat da eta koalizio gobernu honen konpromiso bat da, bete egin den konpromiso bat. Eta gako bat da, zein da, modu parte hartzailean egin dela, prozesu parte hartzaile baten bidez egin da. Lehenengo fasean herritarrek parte hartu dute eta gero, bigarren fasean herritar guztiek parte hartu dute, soilik auzo horietakoek eta erantzuna oso zabala izan da. Hala, esan bezala, Areetako geltokiko hiri basoaren proposamenak irabazi du eta horrela gune berdea handituko da eta anfiteatro natural bat sortuko da. Hala, estalkia izango duten bi gune sortuko dira eta horrentzako jolasak sortuko dira trafikoaren gandik urrun. Hala, herritarrek proiektu hau hautatu dute eta horrek esan nahi du eta erakusten du gobernuak berdeguneak berreskuratu nahi dituela erdiguneetan. Gure helburua da atsegina den udalerria eraikitzea, irisgarri izango dena eta aurrentzako jolasak handitzea, aurrek goza dezaten. Beraz, adostutako proiektu bat da, bat dator legegintzaldi planarekin, gobernu programarekin eta gure hauteskunde programarekin ere bai. Eta gainera herritarrek nahi dutenarekin bat dator proiektu hau eta horregatik noski baietz bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko, Bildosola jauna. Bueno, egunon. Hemen bozkatzera datorren kreditu gehigarria ez dugu atsegin. Aspaldi erabakitako zerbait gozatzeko ekartzen duzu herri partaidetza mozorraren atzetik, baina herri partaidetza mugatua gainera. Aitzaki bezala erabili duzue. Pak berdinean bi proiektu ezberdin sartu dituzue eta oso ezberdinak dira beraien artean, baina klaro, batera bozkatu behar da kreditu gehigarria hau. Alde batetik, prozesu parte-hartzaile ilun batzuetatik ateratako Sake plazaren eraldaketa daukagu. Susmoa daukagu proposatu diren 3 proiektuak aurretik egina zeudela eta egin den galdeketa tramitutza izan dela. Gogoratu behar da 2011an 28 proposamen jaso zituela udalak eta horietatik askok eta askok gaur aurkeztu zaizkigun 3 proiektuen antza handiegia daukate. Zuek edo zerri deitzen diozue hiri basoa, baina proposamen horrek Areetan egin daiteke bizitza kulturalak erabat mugatzen du. Herritarren eskariak ez dituzu entzun. Herritarrei 3 aukeren artean hautatzeko aukera mugatua eman diezue. Eta parte hartu dute, noski. Aspaldi herritarrek nahi dutelako esperantza hori berristea. Zein eredupean murrizten den beste kontu bat da. Baina ez gaitu harritzen udal gobernu honek duen jokabideak. Beste prozesu parte-hartzaileetan ikusi izan baitugu, ez dago gehiago esaterik. Bestaldetik kale nagusien oinezko jartzearen proiektua dator. Honekin zalantza ditugu. Egia da gure mugikortasun politikan herri erdiguneak oinezko eta txirrildurarientzat nahi ditugula, baina Algortako etorbidean egin denaren berdina egiten bada, ez dugu ikusten. Bertan, Algortako etorbidean, naiz eta oinezkoentzat lehentasuna egon, errealitatea ezberdina da. Oinezkoa beste maila batean geratzen dira. Beldur gara ere, aipatutako bidegorrarekin nola izango den hau, bi norabideetakoa, banandu gabea, ez dakigu. Pemusan irakurreitekeena ez du ezer argi uzten eta horregatik zalantzen ditugu eta horregatik guztiagatik abstenituko gara. Eskerrik asko. Bai, Andrade jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea eta egun on guztioi. Berriro ere, osoko bilkura honetara ekartzen da geltoki plaza, Areetako geltoki plaza. Ez da lehenengo aldia eta ez da azkena izango zoritxarrez. Hala, gustatuko litzaidake guztioi gogoraraztea 2011an hauteskundeak baino lehen, azaroan gutxi gora, bera, gobernu talde honek proposatu zuela geltoki plaza berriztatzea. Hala, kreditu gehigarri batzuk proposatu zituen aurrekontuetan 3 urtez, antzeko kopuru batekin eta noski ez zuen bete bere konpromisoa. Hala, alderdi sozialistak esaten du bete dela bere konpromisoa eta bere konpromisoak betetzen dituztela normalean gobernu taldetik eta esan beharra daukat gaur egiten den honek ez duela esan nahi geltoki plaza berrituko denik. Ikusiko dugu benetan etorkizunean zer gertatzen den.
Plazari dagokionez, nire kideak esan bezala, plaza hori zuzendu egin da, nolabait esatearren, gobernu taldeak zuzendu egin du egin beharrekoa. Hala, 1 milioi bat inguruko kreditu gehigarria onartuko da, iaia 2 milioi euro inguruko kreditua onartuko da, eta pantomima bat izan zen iraganean. Hala, 3 helburu eraman ziren prozesu parte hartzaile horretan, norbaitek diseinatu zituen proiektu horiek, eta esan zen horien artean aukeratu behar zela. Eta aldeak oso txikiak ziren, oso zaila zen aldeak ikustea, beraz oso proiektu antzekoak ziren. Hala, prentza oharrean esan zen, eta prentza aurrekoan esan zen, urte bete baino gehiagoko erreformak egingo zirela, jakin gabe herriak zer nahi zuen. Hala, lehenengo ereduan ezer ia ezer egin behar. Eta horrek esan nahi du gobernuak bazuela oso argi nora eraman nahi zituen herritarrak. Eta oso argi zegoen herritarrek nahi zutela hiri baso hori, ezta? Berdegunean nahi zuten, eta zer aukeratu zuten, parte berderik handiena zeukan proiektua hautatu zuten. Eta hori egiten dute herritarrek, ekarpenak egiten dituzte, baina alduten neurrian. Beraz, bere proposamena zuzenduta zegoen, esan duzue oso prozesu parte hartzaile ona egin duzuela, baina 2008 pertsonek baino ez dute parte hartu eta getxon herritar asko daude. Beraz, ezin dugu esan oso zabala izan denik parte hartzea. Hala, 2000 pertsona baino gehiagok parte hartu dute, baina oso gutxi da kopuru hori getxoren tabaina kontuan hartu, eta baina zuek posibia zaudete, posik egongo zarete. Hala ere, esan bezala zuek bazen ekiten zein izango zen proiektua eta bere kostua, baina herritarrei eskutatu diozue hori. Erdi oinezkoentzako egingo dela kale nagusia. Prentzaurrekoan eskutatu zenuten hori, azkenengo lerroari idatzi zenuten, eta prozesu parte hartzailea egiterakoan ez zegoen horrelako marrazkirik. Hau da, ezen esan nola geratuko zen egoera hori. Hala, ezen uten ezer esan horren inguruan. Kale nagusiaren inguruan ezen ezer esan. Esenieten esan, herritarrei plazak kenduko zenituztela, aparkalekuak kenduko zenituztela. Hala, asko jakin izan balute, hori hala izango zela, ziurezki parte hartuko zuketen, baina zuek ezenuten ezer esan horren inguruan. Hala, EAJ-ko ordezkariak esan du konpromisoa dutela aparkalekua egiteko, baina egia esan, gaur egun, bi arazten bazarete, egoera hori da. Hau da, prozesu parte hartzailea egin baino lehen pleguak prest zeuden. Ikusiko dugu benetan zer egiten duzuen, baina hala bada, zer gertatuko da? Hala, 100 aparkaleku kenduko dituzue, Sarajebon adibidez, kale nagusian, eta beste 20 piko mesedetako Elizaren parean gutxi gora bera. Beraz, aparkalekuak kenduko da, eta ez zaie konponbiderik eskainiko herritarrei. Hala, TAO sistema jarriko da areta osoan, eta horrek esan nahi du herritarrek ez dutela aukerarik izango, etortzeko, hurbiltzeko edo aparkatzeko aparkaleku asko kenduko ditugulako. Eta bi aparkaleku bakarrik daudelako. Eta nik uste du garrantzitsua dela hori, hala, kanpotik etortzen diren askok hemen erosten dute, saltokietan erosten dute, eta aparkalekuak kentzen badugu, eta saltokietako langilei lekuak kentzen badiegu, eta saiesten badugu jendea etortzea, eta erostea, ondoratuko dugu areetako merkataritza, eta nahiko egoera txarrean dago da. Nik uste dut, aparkalekuak diseinatu behar direla, eta esan behar dela, non eta noiz egingo diren aparkalekuak, jendeak jakiteko eta nolabait planifikatzeko, ezta? Eta behin aparkalekua diseinatuta, ez orain, ez dakigu noiz egingo duen gobernu taldea, baina nik uste dut hori egin behar dela obrak abiarazteko. Gaur, abstenituko gara, gustatzen zaigu proiektua, antzeko zerbait egin genuen orain dela urte batzuk, oso antzekoa, berdea eta guk are berde gehiago nahi genuen, baina beno, aparkalekua falta da, 28 proposamen ikusi genituen orain dela gutxi, hala, askotan eskatu genuen proposamenak ikusteko, 28 proposamen ikusi genituen orain dela gutxi, esan bezala eta lurpeko aparkaleku bat jasotzen zen proiektuan, areetako geltoki plazaren azpian egin naizen aparkalekua, baina ematen du hori ez dela egingo. Beraz, horregatik guztiagatik abstenituko gara, eta gure itxaropena da, behingoz aparkaleku bat egitea, eta algortan egindakoaren antzeko zerbait egin alizatea. Hori da gure itxaropena, mi esker. Ocio Anderea. Eskerrik asko alkate Anderea eta egun on guztioi. Gaur, aretako geltoki plaza birmoldatzeko eta kale nagusi erdi oinezko bilakatzeko jarduketaren finantzaketa ekarri dugu osoko bilkurara. Beste urrats bat, herritarrekin hartutako konpromisu nagusienetako bat. Getxo udalerri osasuntsuago, jasangarriago eta seguruago bihurtzera bultzatzen duen proiektuak dira. Convertir Getxo en referente y ejemplo de la movilidad sostenible.
Hala, horrela, getxo hiri mugikortasun jasangarriaren eredu izango da, eta horretan lan egiten ari gara. Hala, zenbait proiektu egikarituko ditugu, eta horien ondorioz berreskuratuko ditugu hiri gune oso zabalak. Herritarrek goza dezaten. Pertsonek goza dezaten. Eraldaketa graduala eta progresiboa da, noski. Prozesu horrek urte batzuk daramatza martxan. Eta orain, jada islatzen ari da ekintza batzuetan. Izan ere, ibilgailuen trafiko bat murriztuko da kale nagusi batean. Zehazki, kale nagusian, Aretako kale nagusian murriztuko da trafikoa. Hala, neurri hori oso handizalea da, eta PEMUSeko neurririk garrantzitsuenetariko bat da, eta ziur gaude ingurune hori atseginagoa izango dela eta osasungarriagoa ere bai. Gainera, Geltoki plazaren proiektua askoz hobea da herritarrek oso harrera ona egin diotelako prozesu parte hartzailean. 2 faseetan ekarpena jaso dira eta bigarren fasean bozkatu dira proposamenak eta horietan getxostar askok eman dute bere iritzia. 2 jarduketa horiekin zein da gure helburua? Gure helburua da Aretako herritarrek eta Romoko herritarrek metro karratuak berreskuratzea. Hala, ingurune hori orain paseatzeko, txirrindulaz joateko, lasaitzeko, elkartzeko eta naturarekin konektatzeko leku bat izango da. Hala, laster iragarri egingo da proiektua oso osorik. Izan ere, orain idazketa fasean dago eta finantziazioa sustatzerakoan kontratatzailearen profilean egongo da urtarrilean. Hala, oro har, ekintzak hauek izango dira, mugikortasuna, txirrindularientzat eta bereizita, zamalanetarako espazioak, irisgarritasunaren hobekuntza, dauden desnibelak kenduz edo eskailerak baliatuz. Lurperatuko dira elementu batzuk, komun publikoak, altzari irisgarriak, estalkiak dituzten guneak eta haurrentzako jolas gune zabalagoak. Horiek besteak beste, hala, inguruko kale batzuk berriztatzen ari dira eta berroneratzen ari dira eta horrela 125 aparkaleku berreskuratuko dira, baina badago beste mugarri bat, hauze beste mugarri bat da, beste proiektu on bat da getxostarren bizitza hobetzeko. Mila esker. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara, proposamenaren aldeko bozkak, Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV, kontrakoak, ez daude abstentzioak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Bai, Uribe Belaspriella Andrea, botoaren Eskerrik asko, efectivamente. Bi proiektuak hiri berdeago eta atseginago bat eraikitzera doaz, baina hori gora bera ados gaude esandakoarekin. Hala, prozesu parte hartzailea baldintzatuta zegoen. Aurrekontua aurretiaz ezarrita zegoen eta uste dugu proiektua aukeratu ostean ezarri behar zela aurrekontua. Eta kale nagusiaren proiektuari dagokionez, uste dugu ona dela eta alde gaude, baina hala ere talde honetan uste genuen oinezkoentzako izan behar zuela kale osoak. Beraz, honekin 175. puntura pasatuko gara, Correos y Telegrafos S.A. SME estatuko sozietateari fakturak ordaintzeko erabaki proposamena. Batzordearen proposamena hau da, lehenengoa, prozesu ekonomiagaitik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz dagoen informazioaren arabera, zerbitzu mailaren aldeko kalte ordaina finkatzea, udalaren bidegabeko aberastea saihestuz, aurkeztutako eta osatutako fakturarekin bat datozen zenbatekotan. Hor jarraitzen dira faktura. Bigarrena, aipatutako fakturak onestea eta horien ondoriozko betebeharra baimentzea, sedatzea eta aitortzea Sociedad Estatal Correos y Telegrafos estatuko sozietateari 94.383 euro eta 59 zentimo ordaintzea indarrean dagoen udal aurre kontuaren gainean. Proposamena bozkatuko dugu. Beraz, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV-koak ditugu. Kontrakoak, ez daude, abstentzioak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak dira. Eta honekin
177. puntura pasatuko ginateke, migraziorako Euskal Itun Sozialari buruz bozeramaileen batzordean 2021ko azaroaren 31an gehiengo hartutako erabakiaren berri ematera. Barkatu? Salto egin dut, barkatu, bai. Barkatu. 176. puntua. Aparkatzeko zerbitzu arautuaren udal ordenantzaren aldaketa behin betiko onesteko proposamena aurkezteko alegazioei erantzuna emanez. Batzordearen proposamenaren alde erabakikorra onera dino. Lehenengoa. Ezestea Villamonte B2ko jaben erkidegoaren izenean eta ordezkaritzan Patricia Souto López Andreak eta Iratxe González Alkasitak Andreak aurkeztutako alegazioak 2021ko azaroaren 12an azpiegitura unitatearen buruak egindako txostenaren arabera. Bigarrena, azpiegitura unitateko buruaren 2021ko azaroaren 12ko txostenan adierazitako zuzenketa teknikoak sartzea 8. eta 9. artikuluei eragiten dietenak. Eta proposamen honen 4. aurrekarian adierazten den bezala idatzita geratzea. 3. Behin betiko honestea aparkamendu araupetuaren udal zerbitzuari buruzko ordenantzaren aldaketa aipatutako zuzenketa teknikotik eratorritako idazketa berriarekin. Horren testua izapiritu da eta erabaki proposamenari erantzi zaio. 4. Zerbitzu teknikoi eskatzea mantenduko diren artikuluan eta aldatu edo gehituko diren horiek barne hartzen dituen testu bategina egiteko. 5. Aparkamendu araupetuaren udal zerbitzuari buruzko ordenantzaren testu osoa Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udal webgunean argitaratzea. 6. Ordenantzaren aldaketa 2022ko urtarrilaren batean jarriko da indarrean. Hala ere, datorretan ez bada amaitu baldintza teknikoek agirian aurre ikusitako zerbitzuaren kudeaketa berria egokitzeko, aldaketak ezartzeko eta abian jartzeko fasea ordenantza honetan aipatzen diren aldaketak indarrean jartzeko epea zerbitzua hasteko aktan zehazten den egunera arte atzeratuko da eremu bakoitzerako. Ocio Andrea. Bai, eskerrik asko alkate andrea, egunon berriro. Ekartzen dugun proposamena aparkatzeko zerbitzu arautuaren udal ordenantza behin betiko onartzea da. Ordenantzaren helburu nagusia ibilgailuen txandakatzea, bultzatzea erdiguneko eremuetan eta merkataritza guneetan, hirigune horiek dinamizatzeko eta bizi kalitatea handitzekoa da. 2021ko ekainaren 24an ohiko osoko bilkuran 97. erabakiaren bidez, hasiera batean onartu zen aparkaleku zerbitzuaren arautuko ordenantzaren aldaketa. Eta espediente hori jendaurrean jarri zen, alegazioak aurkez zitezkeen. Alegazioak aurkezteko epea amaituta, 2 alegazio jaso dira, pertsona ezberdinek aurkeztutakoak, baina 2 alegazio horiek gauza bera eskatzen dute. Bilandoeta kaleko atarietako bat zerbitzuaren eremu arautuaren barrean sartzea. Kasu honetan, lehenengo gunean, etxebizitza horretako bizilagunei egoilar txartelera izateko aukera emateko. Azpiegitura eta zerbitzuei dagokionez, ordenantzan zehaztuko eremu berri bakoitzerako sarbidea duten ataria definitzeko ezarritako irizpidea hauxe da. Atariaren sarbidea araututako gunearen aurrekaldetik izan behar da. Beraz, ezetzi egiten dira alegazio 2 hauek, baldintza teknikoak ez betetzeagatik. Aurkeztutako alegazioak alde batera utzita, udal zerbitzua beharrezkotzat jo dute ordenantzaren testuan zuzenketa tekniko batzuk sartzea. Eta alde batetik, 8. artikulan argitu dute ordenantza aplikatuko den 5 zonak hiriguneko jarduera zentroak direla esanez. Eta bestetik, 9. artikulu 2. paragrafoan, gai ekonomikoak kendu dituzte. Ordenantza honi ez dagokionak eta dagokion ordenantza fiskalean zehazten eta definitzen dutenak. Zuzenketa tekniko horiek ez dute eraginik hasieran onetsitako ordenantzaren funtsezko edukiari eta ondorioz ez dute defentsa gabeziarik sortzen. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du, Aio jauna. Muchas gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate andrea. Esan dugun bezala, aurreko batzuetan,
TAO sistema handitzeko azkenengo urratsak emango ditugu. Hala, azkenengo urratsa da hau, izan ere, ebazpena eman da, alegazioak ebatzi dira, eta horrela behin betiko onartu halko dugu ordenantza berria. Hala, zerbitzua horrela berriro arautuko da, eta ebaluatuko dugu martxan dagoenean, baina bere helburua da mugikortasuna hobetzea gure udalerrian jasangarriagoa izan dadin. Berriro ere, aurretik esan bezala, TAO handituko da, eta bat dator hauteskunde programan jasotako proposamen batekin. Geroago, gobernu akordiora pasa genuen proposamen hori EAJarekin sinatutako horretan jaso genuen eta mugikortasun jasangarriarekin lotutako proposamena denez legegintzaldi planean dago. Beraz, horrek esan nahi du legegintzaldi konpromiso bat dela eta hori betetxerani garela gobernu taldetik eta aurrekoetan jarraitu dugun hildo beretik alde bozkatuko dugun, noski, mila esker. Eskerrik asko. Bildutik ez? Elorza jauna. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate anderea eta egun on guztioi. Behin baino gehiagotan esan dugun bezala, TAO arautu da eta zuen eredua ez da gurea, are gutxiago herritarrek helarazi digutena. Hala, sistemak bilketa helburua dauka eta bere helburua ez da inola ere aparkalekua hobetzea. Hala, pleguak ikusi ditugu eta askoz gehiago nabarmentzen dira baliabideak poliziarentzat, udaltzaingoarentzat, zehatzeko eta zigortzeko baldintzak hobetzea baino, hori ez da helburua. Zuen helburua da isunak jartzea eta dirua biltzea. Hala, ustez ematen du prozesu parte hartzaile baten ondoren onartu dela eta hori ez da egia. Zuek zuen proiektua aurkeztu zenuten eta herritarrei iritzia eskatu zenieten. Hala, bere iritziak ez ziren lotesleak. Baina, edapen plan horretan ereagan gune bat sortu duzu eta Portu Zaharra kanpo geratzen da eta atzeko landeta kanpo geratzen da, igoera eta inguruko kaleak bezalaxe. Hala, udan zoramena izango da hondartzaren inguruko gunea. Kalkulatu duzu zer nolako kaltea eragingo diezuen herritarrei? Guk bageneukan gure proiektua eta ezagutzen duzue hori eta proposatzen genuen doako sistema bat getxostarrentzat. Hala, zuek ezin duzue garraiobide publikoa bermatu ereagaraino. Adibidez, guk askotan proposatu dugu hiri autobusa sortzea eta zuek mespresatu duzue. Adibidez, Romon ez dakit zer pentsatzen duzuen. TAOk aparkaleku arazoa konponduko du, aparkaleku bat egitea pentsatu duzue, jakin badakizue aparkalekurako guneak behar direla. Hala, ematen du eraitziko duzuela nagusien etxea eta logikoa izango litzatekeela obra hori baliatzea parkin bat egiteko. Guk proposamen horiek egin ditugu eta bideragarritasuna harago doa. Hala, udal garraiobide sistemak eraiki behar dira hori errazteko. Hala, herritarren iradokizunak ikusi genituen eta mugakideak diren guneetara mugatzen ziren. Hala, aparkalekuen inguruko guneetan, herritarrek ez dute aukerarik izango bere etxeetatik hurbil aparkatzeko. Eta adibidez, Sarriko Baso, Trinitario, Ondategi, Villa de Plencia, eta beste leku batzuk dira horiek. Eta ez dut jarraituko, ez dudalako inora aspertu nahi. Oso garrantzitsua da herritarren kezkak kontuan hartzea TAO berriaren inguruan. Eta laburbilduz, esan bezala, bideak harago doaz. TAO arautzetik harago joan behar gara eta garraiobide publikoa behar da, aparkalekoa behar dira eta trafikoa arautu behar da. Eta horren zain gaude oraindik ere, mila esker. Eskerrik asko. Uriarte jauna, zeurea hitza. Debate honetan, behin baino gehiagotan sartu izan gara, baina kasu honetan zehazki, egia esan, ekartzen dana dela, ze alegazioak egon diren, ze gure betxoko herritarrek ze pegak, ze arazoa ikusi dituzten zerbitzu berri honetan, eta egia esan, arloko zinegotziak edertu azaldu dau, eta edertu azaldu du ze alego zinegotak izan dira, eta bi izan dira, alegazio berdina, egia esan. Beraz, PPk mahai gainean ipinitako hainbeste arazoak ez dira ikusi tramite publikoan. Hau, publikoa izan da, hemen alegazio guztiak egin ahal izan dira, eta herritarrek bi alegazio baino ez dira egin. Baino ez da egin. Beraz, hori izan da ikusi diren arazo guztiak, eta beraz, zorionak aurrera joango gara proiektu horrekin, gure baiezko botoa ere argia da, eta eskerrik asko.
Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Kontrakoak, Partido Popularra eta abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Botoaren esplikazioan da, azalpena. Bai, bozkaren azalpena. Otaren moldaketa kotxea baztertzeko, mugikortasun eredu berria sustatzeko eta oinezkoen nagusitasuna bultzatzeko tresna izan beharko lirateke, eta guk orain arte jaso ditugun proposamenetan ez dugu hori ikusten. Horregatik abstenitu gara orain eta horreko bozka guztietan. Mila esker. Eskerrik asko. Orain bai, 177. puntura pasatuko ginateke, migraziorako euskal itun sozialari buruz bozeramaileen batzordeak 2021ko azaroaren 11an gehiengoz hartutako erabakiaren berri ematea. Alkatetxeak proposamena eginda, 2021ko azaroaren 11ako bozeramaileen batzordean gehiengoz akordio hau hartu zen. Migraziorako euskal itun soziala. Jaso nahiko genukeena eskaintzea. Migrazioa ez da egoeraren araberako fenomenoa, baizik eta munduan, Europan eta Euskadin gertatzen den egiturazko egoera bat. Erantzun egokia eskaintzea obligazioa da barne zuzenbidean eta Europako zuzenbidean. Dimentsio arau-emailea dauka. Etorkinek, asilo eskatzaileek, bidaiderik gabeko adingabe eta gazte atzerritarrek, iragaitazko migratzaileek edo zaurgarritasun egoeran daudenek eskubidea eta betebeharrak dituzte, eta eskubide eta betebehar horiek bermatu egin behar dira. Etika demokratikoko dimentzioa ere badu, izan ere definitu egiten du gizarteak elkartasunerako eta zibilizaziorako daukan gaitasuna. Babesgabetasun egoeran dauden pertsonekiko erreakzio individual eta kolektiboak jartzen dira jokoan. Edo bakoitzak duena egiten du, edo ondare komuna partekatzeko aukera sustatzen da. Etika unibertsalaren funtsezko premietako bat da beste ies egitea beste geuri egiterik nahi ez duguna. Migrazioari dagokionez jaso beharko genukena eskaintzea da printzipio etiko nagusia, baldin eta gu ere antzeko egoera batean suertatuko bagina. Dimentsio arau-emaileaz eta etikoaz gain, migrazioen erronkari eman beharreko erantzunak aurrebidearen alderdiare jasotzen du. Herrialderik aberatzenak migrazio fluxuak eta kulturaniztasuna modu egokian integratzen jakin izan dutenak dira. Hala ere, migratzaileak mehatxu gisa aurkezten dituzten diskurtso indartsuak mundu osoan ari dira ugaritzen. Faltsutasunez, arrazismoz eta populismoz zamatutako aurreiritziek errendimendu alderdikoia lortu nahi dute, beldurraren bitartez. Horren ondorioetako bat da Europako eredua eta baliok zalantzan jartzen direla. Ustekabean, sintomak eskagarriak agertzen dira. Kanpoko zein barruko muga modu faktikoan berrezartzen dira. Errefuxiatuen eta etorkinen giza eskubideen aitorpenak atzera egiten du. Gorroto diskurtsoak, adierazpen politiko instituzional argiko xenofobia agertzen da. Eta ezin da migrazio politika erkiderik eraiki. Orain arte, Euskadi modu bateratu eta solidarioan erantzun izan die migrazioaren erronka dituen agerpenei. Hala baina, populismo xenofoboaren mehatxua hortxe dago, eta bere burua egituratzeko eta demagogiaren bitartez barreiatzeko asmoa dauka. Migraziorako euskal itun sozialerako proposamen hau oztopoen eta aukeren testuinguru horretan dago kokatu da. Bere helburuek proiekzio etiko, preventibo eta proaktibo dute. Itun honen helburu etikoa erantzun solidario eta erantzulea sendotzea da. Migratzaileen behar izanei dagokionez. Helburu preventiboa berriz, zeharkako batasun sozial eta politikoa eratzea da. Xenofobiaren aitzakiapean sortutako populismoen asmoak ezerezean usteko. Eta helburu pragmatikoa da migrazioaren erronkari gure gizartearen hazkunde eta aurrerabide prozesuaren parte gisa heltzea. Abiapuntuak. Migraziorako euskal itun sozial hau sinatzen dugun pertsona, entitate eta erakundek ondorengo abiapuntu hauek partekatzen ditugu. A. Premisa politikoa pluraltasuna.
Dibertsitatea gure historiaren eta nortasun kolektiboaren funtsezko zatia da. Beste kultura eta jatorri euskal gizartea defendatzen dugu. Kulturarteko pluraltasunaren balioekin konprometitutakoa eta herritartasun inklusiboa eraikitzen lagunduko duena. B. Premisa etikoa, elkartasuna. Migrazioaren erronka berriak interpelazio etikoak dira, eta horrek elkartasuna, diskriminazio eza, eta etorkinen zein bertokoen eskubide eta obligazioak parekatu beharra eskatzen du, eta alaze onartzen dugu konpromiso partekatu gisa. C. Premisa pragmatikoa, behar izana. Euskal gizartea familien babeserako politikez gain immigrazioa behar du, lanaren eta demografiaren inguruko behar izanei erantzun ahal izateko. Euskadiren ondorengo hamarkadetako hazkundari dagokionez, immigrazioa onerako izango da, eta guk aukera gisa helduko diogu gai horri. Zeharkako aukerak itun hau sinatzen dugunok gure egiten dugu gure gaitasun eta eskumenen neurrian zeharkako aukerak hauek. Bat, bizikidetza. Harrera eta integrazio babesten ditugu bai, eta elkartasunaren, aniztazioaren eta bizikidetzaren diskurtsoa ere. Arbuiatu egiten ditugu beste kultura edo jatorrietako pertsonen aurkako aurreiritzietan eta estereotipoetan oinarritutako diskurtso estigmatitzaileak. Giza eskubidea, oinarrizko eskubideen titulartasuna ahalik eta gehien zabaltzea sustatzen dugu. Nazionalitatea edozein dela ere, tratu eta aukera berdintasunaren printzipioan oinarrituta eta diskriminazio mota ororen aurrean. Hirugarrena, zeharkakotasuna. Euskal administrazioen sektori politikoetan, enplegua, kultura, etxebizitza, gizarte zerbitzuak, segurtasuna, migrazioak dakarren kultura aniztasunaren begirada txertatzea. Laugarrena, kohesioa. Irmotasunez babesten dugu hezkuntzaren, osasunaren eta oinarrizko prestazio sozialaren unibertsalitasuna. Bai eta enplegureko eta etxebizitzarako trebakuntza eta integrazio jasotzeko ildoak mantentzea ere, eskubideen eta betebeharren berdintasun esparruan. Bosgarrena, hezkuntza. Heziketa espazio inklusiboen eraketa sustatzen dugu, integraziorako eta bizikidetzarako balio estrategiko gisa. Errealitate desberdinak partekatzea, ezagutzea eta estimatzea pedagogia erabakigarria da gure ikasleen gizarteratze prozesuan. Seigarrena, tokiko esparrua. Tokiko esparruaren garrantzia nabarmentzen dugu, eguneroko integrazio efektiborako agertoki estrategiko gisa. Bizikidetza hobetzeko eta kohesio soziala areagotzeko lanean, udalekintza lehentasunezko balioa dauka eta jardun hori babestu eta sustatu beharra dago. Zazpigarrena, berdintasuna. Genero berdintasunarekiko konpromisoa partekatzen dugu gure bizikidetza eraikitzeko oinarrizko eta funtsezko printzipioa den aldetik. Era berean, maila unibertsionalean eratzeko duen bokazio ere partekatzen dugu. Kultura eta erlijio guztiak kontutan hartuta. Konpromiso hori migrazio politiketan eta gizarte babeseko politiketan genero ikuspegia modu eraginkorrean sartzean gauzatzen da. Zortzigarrena, hizkuntza. Gizarte hartzaileko hizkuntzak ikastearen alde egiten dugu migratzaileen integraziorako eta egokitzapenerako funtsezko faktore gisa. Beharrezkotza jotzen dugu elkarteunaren zeregina indartzea, elkarrizketa eta lankidetza iraunkorreko mekanismoak ezarriz, migratzaileen erakundeek harreran eta integrazioan duten zeregina sustatuz. Beraz, horretarako behar diren bitartekoak ahalbidetu behar dira. Bederatzigarrena, lankidetza. Maila instituzional eta sozialen arteko lankidetzaren lehentasuna sustatzen dugu. Arloretan beste ezein arlotan, baino beharrezkoagoa da lankidetza. Elkartzen gaituen bateratzea, bereizten gaituenari aurre eginez. Konpromiso zehatza. Aurreko guztiak erabateko babes ematen diogu konpromiso zehatz hauen garapenari dagozkien eskumen esparruetan. Bat, erantzunkidetasuna. Beste eragile batzuekin lankidentzan aritzea. Europar Batasun osoan erantzunkidetasunaren printzipioa sustatzeko. Horretarako lankidetza leialean aritu behar da Estatuko eta Europako erakundekin eta eskatzen eta eskaintzen den konpromisoa islatzen duten proposamenak garatu behar dira. Bi, irmotasuna. Batasun sozial eta politikoari eustea. Modu horretan, mezu xenofoboak erabiliz abantaila politikoa edo elektorala lortu nahi den guztietan gehiengo demokratikoaren pisua nabarmenduko da. 3, immigrazio erregularizatua.
immigrazio erregularizatuaren aukerak areagotuko dituzten ildoak sustatzea. Kontuan hartuta jatorrizko herrialdetako errealitateak, migratzaileen migrazio proiektuak eta erronka demografikoak Europan planteatzen dituen beharrizanak. 4. Asilo eskatzaileak eta refuxiatuak. Nazioarteko babes eskatzaileen eta refuxiatuaren harrera eta integrazioa modu kuantitatiboan zein kualitatiboan hobetzeko ekintzak garatzea, Europan, Estatuan eta Euskadin. 5. Zaurgarritasun egoeran dauden migratzaileak. Behar diren baliabideak eskaintzea zaurgarritasun egoeran dauden migratzaileei erantzun humanitario egokia emateko. Arreta berezia jarriz emakumeengan, adingabeengan eta giza eskubideen urraketen biktimengan. 6. Erregularizatu gabeko egoeran dauden migratzaileak. Behar diren baliabideak artikulatzea iristen diren iragaitzazko migratzaileei edo erregularizatutako dokumentazioarik gabekoi erantzun solidario eta humanitario eskaintzeko modu horretan autonomia prozesuaren alde egiteko. 7. Bidaiderik gabeko adingabe atzerritarrak eta bidaiderik gabeko gazte atzerritarrak. Behar diren baliabideak edukitzea legezko betebeharrei adingabearen interes gorenaren printzipioaren betearazpenari eta gazteak gizarteratzeko eta laneratzeko proiektuari erantzun partekatu bidezko eta egokia eskaintzeko. 8. Eskuhartze humanitarioa. Gure gaitasun instituzionalen neurrian dei humanitarioi erantzutea, bai erakundek egindakoi, bai bertatik bertara, aritzen diren nazioarteko zein tokiko erakundek egindakoi. 9. Prebentziozko esku hartzea, lankidetza proiektua babestea edo garatzea migratzaileen jatorrizko herrialdetako pobreziaren bidegabekeriaren eta desberdintasunaren zergatiak eraldatzeko eta herrialde horietako giza kapitala eta indarguneak sendotzeko. 10. Bizikidetzaren kultura. Bizikidetzaren kultura partekatzea elkartasunean, erantzunkidetasunean eta pluraltasunean giza eskubideen eta berdintasunaren defentsan oinarrituta eta edozein arrazismo edota bazterketa arbuiatuta. Eskerrik asko. Hitza hartu nahi duzue? Ez? Díaz Andrea. Sí, yo quisiera poner dar valor. Bai, nik bereziki azpimarratu nahi dut zer nolako garrantzia daukan konpromiso politikoak eta nolako garrantzia daukan EAJ-PNV, EH Bilduk eta Euskadiko Partidu Sozialista taldeak lortu duten adostasuna. Gizarte zibilarekin landu da eta konpromiso politiko handia da. Gainera, agerian uzten du politika hauek garrantzitsuak direla, ez diete bakarrik eragiten migratzaileei, izan ere Euskadiko populazioaren eta Getxoko populazioaren 11% kanpotarra da. Oso gizarte ezberdina eraikitzen ari gara, orain arte botere politikoek eduki dugunarekiko alde handia dago, eta datu gisa, aintzat hartzeko modukoa dena, gure eskoletan ikasleen 25% daukate ama kanpotarra. Gure gizarte aldatzen ari da eta oso azkar aldatzen ari da. Horregatik oso anitza da. Oso garrantzitsua da politikak bideratzea, beraz, aniztasun hori kudeatzeko eta sozialki kohesionatuta egongo den gizarte bat eraikitzeko. Dena den, egia da garrantzitsua politika horiek arriskuan jartzen dituzten mehatxuei egin behar dietela aurren eta diskurtso batzuetan oso agerikoak direla. Eta talde guztiek ere ez dugu babestu proposamen hau. Baina nik uste dut ituna oso argia dela, horri aurre egiteko gogoaren erakuslea da, Euskal gizarteak daukan konpromisoa erakusten du, eta konpromisoa da Euskadi hartzaile, ez diskriminatzaile eta kohesionatu bago bat eraikitzeko. Hori baita denok nahi duguna. Eskerrik asko. Jarrui Andrea. Bai, egunon guztioi. Besterik gabe, esatea adierazpenak oso ondo daudela, baina dakigunez ez direla nahikoak. Paperak dena eusten du, baina adierazpen horrek dauzkan oinarrietatik abiatu behar dira politika eraginkorrak egiteko. Ez du balio bakarri diskurtso soilak, ez badago lagunduta politika eraginkorrengatik. Eta uste dugu hor jarri behar dela indarra. Ondo dago horrelako diskurtsoak asaltzea jendaurrean, baina uste dugu benetako politika eraginkorrak egin beharko liratekela bestelako migrazio eredu bat
sortu nahi baldin badugu, bestelako gizarte bat sortu nahi baldin badugu. Hasita esaterako Europatik sustatzen diren politika hiltzaileen aurka. Uste dugu asko dagoela egiteko, hau urrats bat da, eta ondo ikusten dugu, baina zalantzarik gabe bai mikroan zein makroan egiten diren politikek beste norabide batera begiratzen dute. Eskerrik asko, beste norbait gehiago? Ez? Beraz, 178. puntura pasatuko ginateke. Emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako nazioarteko egunari buruz bozeramaileen batzordeak 2021ko azaroaren 24ean hartu duen erabakiaren berri ematea. Alkatetza proposatuta, 2021ko azaroaren 11koa bozeramen batzordean bildutakoek aho batez hartutakoa, EAJ Alderdi Popularra, EH Bildu eta PSE Euskadiko Ezkerra. Azaroaren 25erako adierazpena 2021ko emakumeen aurkako indarkeriaren aurkako eguna dela eta. Emakumeen aurkako indarkeria beldurrerako tresna indartsua da. Emakumei zuzendua indarrean dauden genero araua desafiatu eta eralda ez ditzaten. Mehatxurako tresna hori zuzenean emakumeengan erabiltzen da, baina baita haien gertuko pertsona maitatuengan ere, min handiagoa sortzeko modu gisa. Kalkulen arabera, bikotekideen edo bikotekide hoien eskutik indarkeria jasatzen duen Euskadiko Autonomia Elkarteko 10 emakumetatik 6 seme-alaba adingabeak dituzte, eta horiek ere biktima bihurtzen dira. Indarkeria bikario esaten zaio emakumeari hirugarren pertsonak baliatuz kalte psikologiko handiena eta larriena eragiteko egiten zaion biolentzia motari, zeinak ankerkeriaren maila gorena lortzen duen haien erailketarekin, seme-alabak, ama, aita, egungo bikotekidea eta abar. Istanbulgo hitzarmenean ezarritakoa aplikatuz, kasu horiek ere genero indarkeriaren parte gisa ulertzen dira. Seme-alabei egindako kalteak erasotzaileek emakumei tratu txarrak transmititzeko tresna bihurtzen diren heinean. Azken lege aldaketek dagoeneko jasotzen dute figura hori biktima adingabea babesteko neurria sortzeari eta eratzeari dagokionez. Hala ere, oraindik ere beharrezkoa da indarkeria matxista ukatzen duten kasu horietan seme-alaben arriskoak gutxiesten duten eta indarkeria horri aurre egiteko tresna juridikoak zalantza jartzen dituzten diskurtsoen eta jarreren aurka ohartaraztea. Jarrera horiek adingaben eta emakumeen birbiktimazioan eragiten dute. Haien salaketak susmopean jartzen dituzte, amak zigortzen dituzte, haien testigantzak gutxiesten dute eta aitaren guraso ahalaren eskubidea babesten dute, emakumeen eta adingabeen segurtasunaren eta indarberritzearen gainetik. Emakumeen aurkako indarkeria beren seme-alaben bidez sistematikoki egikaritzeko modu horren aurrean bai eta emakumeak kontrolatzeko, ertzatzeko eta kaltetzeko modu guztien aurrean ere Euskal Erakundeok indarkeri horri aurre egiteko erantzukizuna dugu. Kontuan hartuta ez direla gertakari isolatuak, egiturazko desberdintasun egoera bati erantzuten diotela, eta egoera horri ikuspegi feministatik heldu behar zaiola. Horregatik etxeko udalak honako konpromiso hauek hartu nahi ditu. Indarkeria bikarioaren errealitate hori agerian jartzen eta behar bezala hartatzen laguntzea. Bestea beste, getxon emakumeen aurkako indarkeria matxistaren aurrean jarduteko eta koordinatzeko tokiko protokoloaren eguneraketaren txertatu dugun bezala, protokolo horrek indarkeria matxistaren biktimei eta adingabeko biktimei arreta ematen du oinarria, Istanbulgo hitzarmenean jasotzen dituen indarkeriaren bideen artean. Indarkeria matxistaren biktima diren adingabeak hautematen eta eskuhartze goiztiarra egiten laguntzea, udal zerbitzuaren bidez beste eragile batzuekin lankidentzan, hezkuntza, osasun eta polizia agenteak eta abar. Eta emakumeen bere ardurapean dituzten adigabeekin eta kaltetutako beste pertsona batzuekin behar dituzten beharrei eta baldintzei erantzutea. Indarkeria matxistaren biktima diren adingabea babesteko eta esku hartzeko prozesuak hobetzea. Beren eskumenen esparruan ikuspegi feminista duen sektore arteko abordatze integral eta holistikotik.
Neurri guztien erdigunean jartzea biktimen eskubideak eta haien ahalduntzea eta laguntza integrala ematen laguntzea prozedura judizialarekin duten implikazio edo lankidetza maila edozein dela ere. Toki administrazioko langilea berdintasunari buruzko prestakuntza jaso dezaten bultzatzea, bereziki emakumeen aurkako indarkeria matxistaren aurrean erantzuten jarduten langilei, genero ikuspegia eta giza eskubideen ikuspegia aintzat hartuz. Lanean jarraitzea, berdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako eta ondorioz haien seme-alaben aurkako herri itun bat lortzeko herritar guztien jarrera aktiboa behar dugulako indarkeria matxistarik gabeko gizarte bat lortzeko. Herritarrei gogorarazi nahi diegu indarkeriaren biktimei laguntzeko baliabideren sarea eskuragarri dagoela. Besteak beste, Satebi indarkeriaren biktima diren emakumeentzako telefono bidezko arreta zerbitzuarena eta zeuk esan haur eta nerabeentzako telefono eta online orientazio aholkularitza eta informazio zerbitzuaren bidez. Era berean, herritarrei dei egiten diegu azaroaren 25ean bat egin dezaten emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna dela eta beren udalerrietan deitutako mobilizazioekin. Bai, norbaitek hitza hartu nahi du, Uribe de la Espriella Anderea. Bueno, muy brevemente, sobre todo pues porque Bai, oso labur adieraziko ditut nire ideiak, eta besterik gabe komentatu nahi nuen nahiko ados gaudela adierazpen honekin, batez ere fokua jartzen duelako ez bakarrik dauden indarkeria matxista mota ezberdinetan, eta ez batez ere ezagunenetan, baizik eta beste batzuetan, indarkeria txikietan, simbolikoetan, ez zaigu mikromatxismo hitza gustatzen, baina bai uste dugu garrantzitsua dela ikustea apostu bat egiten ari garela gai hauek aitortzen hasteko eta lantzen hasteko. Gogorarazi nahi dugu, hala ere, prebentzioari buruz hitz egiten dugunean ez dugula bakarrik indarkeria matxista prebenitzeari buruz hitz egin behar, emakumeen kasuan ere hitz egin beharko genuke beraiek daukaten eskubidei buruz, ezta? Zer nolako autonomia merezi duten eta nola daukaten eskubidea bizitzeko beren erregimen ekonomikoetatik aske inposatzen dizkieten gizonengandik urrun bizitzeko eta beraien seme-alabekin egoteko. Ados gaude adierazpenarekin beraz. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Bueno, este punto y sobre todo en el día que hoy nos ocupa es importante. Puntua oso garrantzitsua da eta batez ere gaurko egunean azpimarratu nahi dugu balio hori, ze aurreko urteetan ez dugu lortu baterako adierazpen bat egitea, ez dugu lortu adostasuna, baina atzo lortu genuen bozeramaileen batzordean, egia da Elkarrekin Podemos ezin izan zela egon, baina gaur egin du bat adierazpen honekin, eta bat egiten du udalak hartu dituen konpromisoekin, borrokan jarraitzeko eta indarkeria matxista desagerrarazteko eta emakumeen eskubideak bermatzeko. Esan bezala, hau da Eudelek helarazi duen eredua eta arreta jarri nahi da indarkeria bikarioan. Hori da krudelena, emakumei egiten zaien indarkeria motari krudelena eta egiten zaie seme-alaben edo gertukoen senideen kaltearen bitartez. Denok dakigu emakumeen kontrako indarkeriaren oinarrian daudela egiturazko desberdinkeria dagoela emakumeen eta gizonen artean, eta hori gure esku dago, lan egin behar dugu horretarako gure esku dauden neurri guztien bitartez. Gaurkoz, guk daukagun protokolo horretan jaso dugu errealitate bikarioaren egoera, eta behar bezala hartatzeko helburuarekin arreta jartzen du biktima eta beren seme-alaben hartatzean. Eskerrak eman nahi dizkiet Algortako dendak, Romo Bizirik eta parte hartzen ari zareten elkarte guztiekin zuen erakusleioetan beltz kolorea eta zuek ere beltz kolorea jantzen ari zaretenentzat eta batez ere zuen espazioak seguruak eta indarkeriarik gabekoak direla aldarrikatzen duzuenei. Azkenik animatu nahiko nituzke herritar guztiak gaur parte hartzea emakumeen elkarteek eta ingetxoko mugimendu feministak antolatu dituzten ekitaldietan gaur arratsaldean. Beste norbait gehiago, Bidesola jauna.
Bai, aipamena egitearren, gaurko puntu honetan hitzartu nahiko genuke, aipamentxoa egiteko. Izan ere, atzoko bozeramaile batzordean gertakari berezioa gertatu zen eta gure ustez aipatu beharra dago. Eudelen testu proposamenari deno dakizuenez, jaso zenuten ibilbidez, Bildu zenbait ekarpen egin nizkion, eta atzoko bozeramaile batzordean, ia gehienak begionez ikusten genituen. Baina oraingoan matxismo hitza testuan agertzen ulertzen zuen alderdi batengatik, ez da adierazpenean sartu gure ustez garrantzizkoa zen puntu bat, eta jarraren irakurriko dut. Eremu ezberdinei, hedabidei, enpresei, hezkuntza zentroei, zuzendutako indarkeria matxisten prebentzio eta salaketa kanpainak egiten jarraitzea. Benetan triste iruditzen zaigu, baina, hala ere, gu bere osotasunan atzo esan bezala ados gaude adierazpenarekin, eta horregatik batu egin gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez, beraz, 179. puntura pasatuko ginateke, udalaren eta erakunde autonomoen 2021ko 3. hiruhileko aurrekontuaren burutzapenaren berri ematea. Batzordearen proposamen hau da, 2021ko 3. hiruhilekoari dagokion aurrekontu orokorraren exekuzio egoerak jakintzat geratzea. Sinari buruzko dokumentazioa aipatutako espedientean jasota dago. Ehun eta laurogehigarren puntura, bai, Andrade jauna, hitza hartu nahi duzu. Zeurea hitza. Eskerrik asko alkate anderea, nik uste dut oso garrantzitua dela gelditzea puntu honetan. Hala, 3. hiruhilekoko egikaritzapena ari gara? Adibidez, momentuz egikaritzapena nola dagoen aztertzen ari gara. Hala, ekitaldiaren 175 gainditu dugu eta egikaritzapena 100 berekoa izan beharko litzateke. Ondo dago jakitea, egoera zein den. Hala, aurrekontuak onartzeke daude eta jakin behar da iragartzen duzuen horri dagokionez zenbat betetzen duzuen zuek. Getxo berrin asko iragartzen duzue, baina jakin behar da zenbat betetzen den. Orain, 175ko betetze maila egon beharko litzateke eta momentua da ikusteko zer gertatzen den, zein den zuen iritzia. Uste duzue aurrekontua bete duzuela 2021erako? Oso erraza da, jakitea hala egin den, oso erraza da. Egunero ikus dezakegu egunkarian eta gaur ikusten dugu. Hala, hemen daukagu Getxoko ikastetxe bateko gurasoak eskatzen dutenak patioa egokitzeko. Hori elkorreon agertzen da gaur, baina hala gertatzen da egunero hori delako. Gure gobernu taldearen errutina ez dute ezer egiten naiz eta asko hitz ematen duten. Hori da errealitatea, ez diozue kasurik egiten familia honi. Eta ez dakit lasai zaudete, baina ez ginateke lasai egon beharko. Hala, aurrekontu egikaritzapenari dagokionez, aurrekontu bat egin zuen gobernu taldeak ikastetxeak defendatzeko. Eta ikus dezakegu aurre ikuspena bazegoela biltegi bat egiteko Andramari ikastetxean, patioa Zaratzagan konpontzeko, jolasgunea izteko Zaratzagan, San Martinen hormak margotzeko, soldadura hobetzeko Zubietasen inguruan, San Ignazion ere bai lur eremua konpontuko zenuten, letrero bat jarriko zenuten, Larraina Zubin despatxoak eta bulegoak margotuko zenituzten, perimetro itxiera konpontuko zenuten, erreformatuko zenuten patioa beste leku batean, Romon ere jarduketak egingo zenituzten, Gobelan ere bai, beste batean ate metalikoa ordeztuko zenuten, ikastola batean markesina bat jarriko zenuten, aurrentzat, beste ikastola batean patioa konpontuko zenuten, eta guztira 2021erako, eta bukatzera goaz 2021, 400.000 euro baino gehiago gastatuko zituen ikastetxe publikoetan, eta 60.000 euro baino ez dituzue gastatu. Beraz, aurrekontuan jasotakoaren 13% baino ez duzue gastatu. Eta hori da arau orokorra gobernu talde honetan, hau da, udal honetan, obra publikoari dagokionez. Hala, ekipo informatikoei dagokienez, 250.000 aurrekontuan jaso zenuten eta 1,6 baina ez duzue gastatu, baina ez dituzue ez da zuen prozesu parte hartzaileak errespetatzen. Lehen hori aipatu duzue, prozesu parte hartzaileak aipatu dituzue, eta 2021ean
€75 esarete heldu. Iaz, bidegorriak handituko ziren, patio abetuko zen Santanan, ala, txagurrentzako espazioak sortuko ziren, jarduketak egingo ziren getxo txukuren barruan, eta €5.000 baino gehiago aurre kontuan jaso ziren, baina horietatik badakizu zenbat gastatu duzuen, ez daki jakingo duzuen. Horretatik 8% baino ez duzue gastatu. Eta askotan hau betetzen zaizu eta esaten duzue herritarrek parte hartzen dutela. Baina ez da egin. Eta ez dut uste urte bukaera honetan asko egingo duzuenik. Hala, ikastetxe askotan jarduketak daude egiteke eta nik uste dut ez duzuela egingo urtea bukatu baino lehen, baina inbertsio gehiago zeuden. Alokairua bizikletentzako, kargaguneak bizikletentzako eta uste dut aurrekontuetan jaso dela €4.000. Zenbat gastatu duzue? Kalera atera eta ikusi. 0, ez duzue zer gastatu. Errez. Reforma de la cultura de Villamonte. Hala, Villamonteko kulturetxeko erreforma esaten zuten, preso parte hartzailea zela, eta €5.000 inguru aurrekontuan jaso ziren, baina berdin dio, ezer jartzen zuen, €5.000 ez barkatu, €150.000 inguru, baina badakizu ezen gastatu duzuen, 0. Labentako ekipoak, eta bai, labentaren inguruan asko hitz egin dugu, €10.000, baina ezen gastatu duzue, 0 aurrekontuak dena jasaten du, paperak dena eusten du, baina ez duzu ezer egin, azpiegiturak eta urbanizazioa, €1.000 baino gehiago, badakizu ezen bat gastatu duzue, ikusezazue nola dauden kaleak, aurrekontuan jasotakoaren 23% baino ez duzue gastatu, jolasak, osasuna, nola daude haurrentzako parkeak, hala, €128.000 €124 baino ez duzue gastatu, lotxagarria da. Proiektu konplexuak. Horri dagokionez 1,5 baino ez duzue gastatu. Ekipo informatikoen inguruan hitz egin dut dagoeneko, energia eraginkortasuna, €9.000 baino gehiago energetikoki hobetzeko, badakizu ezen gastatu duzuen, 0. Baina, okerrena da, konpromiso kreditutxat hartzen zenutela, ezin zela ukitu, horrelakoa zen, ez ukitu, ez aldatu, emendakinak ez estatzen zenituzten, egingo zenutelako, baina 0 gastatu duzue €9.000, 0 gastatu duzue. Argiteriari dagokionez, 19 gastatu duzue, baina jarrai dezakegu, hala, inbertsioari dagokionez, zuek €108.000 aurrekontutik inbertsioetan 3.000.000 baino ez dituzue gastatu gutxi gora bera. Hau da, zenutenaren 3% baino ez duzue gastatu. Eta lotxagarria da, benetan, lotxagarria da. Mila esker. Uriarte jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, el Partido Popular, como es habitual... Normala den bezala, Partido Popularrak zentratu beharra dauka. Errealitatera mugatu beharra dauka. Hala, askotan eurek nahi duten errealitatea ikusten dute eta horretara mugatzen dira. Baina, harago joan behar dira. Hala, ikastetxe publikoei dagokienez, bai, hala da. Gauza batzuk aipatu ditu, baina eginda daude. Gauza batzuk egikaritzen ari dira, momentu honetan, dagokion bezala egiten ari dira. Hala, eta bai, egia da, prentsan hori atera dela, eta Eusko Jaurlaritzak egin behar duela egin beharrekoa. Nola nahi ere. Eta aurrekontuen aurreproiektuan ikus daiteke zein den gure aurreikuspena. €6.000 baino gehiago aurreikusten dira eta aurrekontua egiten denetik lotura zuzena dago eta harreman zuzena dago. Ikastetxeek bere premiak identifikatzeko. Horiek helarazten zaizkie hezkuntza eta azpiegitura sailei oso koordinatuta daude. Eta horrek aukera ematen du Alderdi Popularrak zehazteko hainbeste zeintzuk diren dauden premiak izan ere. Aurretiaz aztertu dira, aurrekontuak aztertu aurretik. Horiek egiteko batzuetan, bigarren hiruhilekoan egiten dira, beste batzuetan lehenengoan. Eta komeni da zerbait esatea. Inbertsioi dagokienez adibidez, baimentzeak eta zedapenak ikusten baditugu, hirukoitza da Alderdi Popularrak esandakoarekin alderatuta. Hau da, berak esandakoaren hirukoitza eginda, baina udal aurrekontura bagoaz, gure egikaritzapena hirugarren hiruhilekoan 75%koa da. Eta kontua da, hori hala bada, erraza dela urte bukaeran ia 100% heltzea. Eta hori lortzen ez badugu, 85% gaindituko dugu eta hori da ohikoena erakunde publikoetan eta guk hori gainditzen dugu ekitaldi guztietan getxoko udal gisa. Hala batez besteko egikaritzapen maila gainditzen dugu eta erakunde publiko gehienen maila gainditzen dugu eta ziurazki Alderdi Popularrak gobernatzen duen lekuetan lortzen den maila gainditzen dugula beti eta Euskadin hori ez da kasua, baina hori da eman dezakedan datua eta diru sarrerei dagokienez ordenean gaude.
Egikaritzen ari gara egikaritu beharrekoa, ordenean, baina kritika zentratu denez zerrenda horretan eta zehaztutako gauzak aipatu diren, ez naiz eta egikaritzen ari diren edo egikaritu diren, eta bai, horietako batzuk Bilamonteko kultur etxeari dagokionez, Andrade jaunak, bozeramaileak esan du ez dela ezer egiten ari, baina ez da horrela, egiten ari da zerbait, baina egikaritzapen materiala baino lehen, ustu behar da kulturetxea, azterlan egin behar da, eta oraindik denbora behar dugu egikaritzapena egiteko, baina ez kezkatu, egingo da, ziur egingo dela, ziurazki gainera aurrekontua gainditu egingo da, horretarako zegoen aurrekontua gainditu egingo da. Zergatik? Aldaketa batzuk egin behar izan direlako aurreikuspenarekiko, eta laburbilduz zorionekoa da oposizioa, kasu honetan Alderdi Popularra. Zehetasun maila handia lortzen duelako eta badakitelako zehetasunez zer egingo den hurrengo urtean. Eta ikastetxe publikoen kasuan zehetasun itzelarekin dakite zer egin dezaketen zailetik eta horregatik fiskalizatzen dute. Noski, baina gustatuko litzaiguke lehenik eta bain galdetzea. Galdetzea benetan egikaritzapena hala den. Esan aurretik, gezurrak esan aurretik. Hala, gero, zuzendaritza bakoitzak, ikastetxe bakoitzak eta eskola kontseilu bakoitzak oso ondo dakite denek zer egiten ari den ikastetxeetan eta alde horretatik oso lasai gaude. Sistemak funtzionatzen duelako eta gainera hurrengo urterako zuzkidura ekonomikoa handituko dugulako. Horregatik gaude oso lasai eta espero dut balioestatzea Alderdi Popularrak eta kontuan hartzea hori aurrekontuetan eta hala bada aurrekontuen alde bozkatzeko, mila esker. Eskerrik asko. Bai, bigarren txanda. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea. Ez egin tramparik, Ignacio Mesedez. Aurrekontu likidazioaz ari gara. Ez gara baimentze ez ari, nik gastua baimen dezaket eta beste kontu bat da egitea. Ez egin tramparik. Hala, likidazioari dagokionez, interventoreak esan bezala, aurrekontua 108 milioi eurokoa da eta zuek 74 gastatu dituzue. Beraz, ez da 160 da heltzen kontsolidatua. Aitortutako bete beharrezarin naiz. Ez baimentze ez, batzuetan baimentzen dituzue gastuak eta ez duzue egiten. Onartzen dituzue gauzak eta bai, hori hala da, baina askotan ez duzue egiten eta ingresuei dagokienez, diru-sarrerei dagokienez, egoera ona da. Baina beti gertatzen da gauza bera. Inoiz ez duzue gastatzen esandakoa. Aurrekontuak, su artifizialak direla esan dezakegu, baina ez da beharrezkoa zergak igotzea, bilketa hobetzeko beti esaten dugu eta oraingoan gauza bera gertatzen da eta hala da, zergak igo gabe, igo dugu plusbalia aurrekontuan jasotakoarekiko eta 121 igo dira plusbaliaren gatiko diru-sarrerak eta eraikuntzen zerga 132. Bide publikoaren okupazioa ere igo da eta egoera ekonomikoa hobe da eta aukera ematea herritarrei aberastasuna sortzeko, udalerrian, obrekin, eraikuntzekin, eta horrek aberastasuna sortzen du zergak igo gabe. Eta bai, OHZ eta asko igo da sablasoa egiten duzuelako zuek, baina ez esan gezurrik, mesedez, Uriarte jauna, ni ari naiz egikaritzapenaz, eta kopiatu dut aurrekontua eta egikaritzapena gero. Eta, ohiko gastuari dagokionez gauza bera gertatzen da. Hor, apur bat hobe zaudete, gastu korronteak hobeto daude, eta bai, 160 zaudete. Ez da, 175, hirugarren hiruhilekoan, konpromisoak betetzetik urrun gaude oraindik ere, baina hobeto gaude. Baina zer gertatzen da, informazio eta promozio turistikoan eta promozio ekonomikoan eta enpresentzako diru laguntzetan adibidez, zuek aurrekontuan jasotakoaren 157 baino ez duzue gastatu. Oso ondo dago esatea gauza asko egingo dituzuela, baina gero ez duzue asko egiten, ematen du uztailean gaudela, baina ez, urtea bukatzera doa eta ez duzue aurrekontua gastatu eta promozio ekonomikoa eta enpresen promozioa oso garrantzituak dira oso egoera txarrean daudelako. Eta diru ez da gastatu, aurrekontuan jasotakoaren 133 baino ez da gastatu enpresak sustatzeko, baina gero zer balio du, egunkarietan agertzen da herritarren egoera. Askotan herritarrak aspertuta daude ez delako ezer egiten eta asko saltzen delako. Gizarte zerbitzuetan ere bai, 156 baino ez da egikaritu. Eta oso sentsazio txarra dago gure udalerrian. Hori gastatuta egon beharko litzateke urtearen momentu honetan. Hala diru gehiago eduki beharko genuke, soilik 156 egikaritu da. Kea saltzen duzue, baina gero ez duzu ezer egiten, mila esker. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Sí, bueno, como... Bai, eztabaida hauek... Yo por una cuestión de... A ver si acabo de entender el reglamento. Gustatuko litzaidake arautegia ulertzea.
Bera da proposatzailea eta beraz ez dauka eskubiderik erantzuteko eta proposatzaileak ezin du EAJ gisa erantzun eta bestela idazkariak arautegia azaldu beharko digu, bestela ez dut inoiz ulertuko nola funtzionatzen duen gure arautegiak. Aurkeztu dunean puntua, Uriarte jaunak ez du hitza hartu. Orduan, zuzenean, bi txandatara pasatu gara. Pues entonces no tendría derecho él a responder. Beraz, ez luke eskubiderik izango erantzuteko? Ez du hitza hartu, berak ez du proposamena bota, bai? Si el proponente no responde, Proposatzaileak erantzuten ez badu, pues es que si no hay proponente y me voy al proposatzailerik ez badago eta arautegira jotzen badut, ematen du ezin dela eztabaidarik egon eta nik nahi dudan gauza bakarra da ezagutzea arautegia. Baina el artículo que hace referencia expresa eso. Artikulu batek beren beregia aipatzen du gai hori. mesedez lehendabizi Uriarte jaunak erantzun laizunarekin eta gero erantzungo zaizu egin duzun galderari. Uriarte jauna. Sí, bueno, después de esta interrupción, pues es la primera vez que se produce con este tema. Normalean, mozten gaituzte horrelako kontuekin eta behin baino gehiagotan moztu naute horrelako kontuekin. Baina, hori gora bera jarraituko dut gaiarekin. Hala, pertsona batzuek agian ez dituzte ezagutuko interpretazio moduak eta nola interpretatu behar den likidazioa eta bai, Alderdi Popularrak badaki, baina agian entzuten gaituzten batzuek ez dute jakingo nola egiten den. Hala, beti zerbait egiten da likidazioarekin eta Alderdi Popularreko ordezkariak badaki. Hala, aurrekontu likidazioaren faseetan puntu desberdinak daude eta soilik interpretatzen da ordainketa fasea naiz eta fakturak ordainduta egon eta denok dakigu hori horrela egiten dela. Baimen bat ematen da, disposizio bat egiten da eta zifrak oso antzekoak dira. Hala, udalak konpromiso irmoa dauka betetzeko eta 175era heltzen gara konpromiso irmo gisa. Hala, gero behin betiko gauzatzen da kontratu konpromiso bat dagoelako, inbertsio konpromiso bat dagoelako, gastu konpromisoa dagoelako eta noski zalantzarik gabe hori egingo da, baina dekalaje bat dago. 60 egun inguru egon daitezke, muga 90 egunekoa da eta hori lotuta dago likidazioarekin eta horregatik hain zuzen ere abenduaren 31 baino lehen oso zaila da 100 altu batera heltzea. Horregatik oso garrantzitsua da baimenen epea aztertzea. Ikusteko martxan daudela konpromiso horiek eta zifra horiek. Eta nik emandako zifrak egokiagoak dira aurrekontu egikaritzapena ulertzeko. Eta nik uste dut desadostasun bat dela Alderdi Popularraren eta zinegotzi honen artean. Mila esker. Idazkariari emango diot hitza. Voy a contestar en mi idioma que ha intervenido Ivonne. Hizkuntza berean hitz egingo dut. Eta bigarren artikuluak hauz esaten du. Eztabaida hasiko da zioen azalpenarekin. Proposamena azalduko du zinegotzi proposatzaileak eta 5 minutuko iraupena izango du. Beraz, ez da derrigorrezkoa proposatzailerik egotea. Hori da lehenengo puntua eta bigarrenik. Jarraian, talde bakoitzak 5 minutuko txanda edukiko du bere jarrera azaltzeko. Bukatutakoan, zinegotzi proposatzaileak egongo balitz, agian ez dago, baina aukera izango du erantzuteko tartea edukitzeko. Eta gero talde bakoitzak 3 minutuko txanda izango du. Hala, proposatzaileak erantzuten ez badu ez dago bigarren txandarik. Eta gero, hauz esaten du, proposatzaileak bere eskuartzeko txanda erabiltzen ez badu, gero ezingo du hitz egin. Baina proposatzailerik ez badago, talde politikoek hitz egiten dute eta bi txanda daude. 5 minutuko bat eta beste txanda bat 3 minutukoa. Eta lehenengo txandan hitz egiten ez duen taldeak gero, bigarrenean ezin du hitz egin. Hau da, bi kasu daude, proposatzailearekin eta proposatzailerik gabe. Proposatzailea dagoenean, horrek hitz egiten du eta 5 minutuko txandak daude. Eta proposatzaileak erantzuten ez badu, ez dago beste txandarik. Eta proposatzailerik ez badago. Eta txanda talde batek abiarazten badu, inork ezin du ezer esan proposatzaile gisa. Proposatzaileak bere txanda galdu duelako. Eta lehenengo bueltan hitz egiten ez duenak, ezin du hitz egin geroago, bigarren txanda horretan, eta kasu honetan, ez da proposatzailerik egon, eta Andrade hasi da bere hitzartzearekin. Talde bat da, Alderdi Popularra, zehazki, eta Uriarte jaunak erantzun du beste talde batetik. Beraz, bigarren txandan soilik hitz egin dezakete, lehenengoan hitz egin. Hala, nik ez ditut gauza horiek galde. Eta gauza batean okertu naiz, nik pentsatzen nuen proposatzaileak hitz egiten ez bazuen, ez egoela aukerarik ez da. Badago gauza bat oso argi, proposatzaileak hitz egiten ez badu,
Ez du erantzuten, eta erantzuten ez badu ez dago eskubiderik bigarren bueltarako, eta oso ondo iruditzen zait bigarren buelta egotea, baina beti, ez horiek interesatzen zaizuenean, eta nik hori esan nahi dut. Hala, nik nahi dudana da, ondo eta argi eta garbi interpretatzea arau hau beti aldatzen delako. Nik uste dute erratuta zaudela, baina kasu honetan taldearen ordezkari moduan erantzun du, eta azkenean talde baten ordezkari da, bai? PNV-ko taldearen bozeramailea da. Beraz, bozeramaile bezala erantzun du. Baina nik uste dut argi geratu dela, araudia nahi baduzu gero hitz egingo dugu araudiari buruz eta argituko ditugu zure zalantzak. Ez, baina eske araudia garrantzitsua da. Nik esaten dudana da, bigarren txanda proponentearen erantzunaren menpe dago. Ezetz ba, berriz ere, ezetz ba, espalin badago lehenengo txandan proponenterik, bi txanda irekitzen dira partidoentzako? Bai? Hori besterik ez da. Horrela daramagu hasieratik, Rodríguez jauna. Bai, hasieratik horrela daramagu. Hori nik garantizatu dezaket. Eskerrik asko. Bueno, ehunda argituak zalantzak, bai, 180. puntura pasatuko ginateke. Kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamen hau da, kreditu transferentziaren erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi esku orden ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire, dekretuak eta kopuruak. Ez inorrek itzan nahi, beraz 181. puntura pasatuko ginateke. Kreditu gaitzen bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu gehikuntzaren erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi esku ordearen ebazpenaren jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire ebazpenak eta kopuruak. Ez du inorrek itzan eskatzen, beraz mozioetara pasatuko ginateke. Eta horrela 182. puntuan, PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa gazteen aisialdirako aukerak. Bai, zeurea da hitza. Lekerika jauna. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea. Jarraian, irakurriko dut nire mozioa. Gazteen aisialdirako aukerak. Erakunde publiko guztiek gazteen artean alkoholaren eta drogen kontsumoa prebenitzeko informazio eta sentsibilizazio kanpainak egiten dituzte. Beste erakunde batzuekin batera, Getxoko udalak hezkuntzaren eta familiaren esparruan prebentzio jarduketak gauzatzen ditu, baita tailerrak eta jaietan alkohol eta beste droga batzuen kontsumoarekin lotutako arriskuak murrizteko jarduketak ere. Azkeneko hau, Eusko Jaurlaritzako adikzioen zuzendaritzarekin elkarlanean gauzatzen da. Udaleko Alderdi Popularrak uste du halako jarduketak positiboak direla. Hala eta guztiz ere, gazteei gaueko aisialdiarekiko aukera bat falta zaie, naiz eta gure taldeak hainbatetan proposatu duen. Tamalez, udaleko gobernu talde desberdinek ez dute gauzatu nahi izan. Jarduera anitzeko aisialdi aukera sari gara. Udaleko zenbait gunetan gara daiteke, ala nola, kiroldegietan, kulturetxeko instalazioetan, baita hondartzetan ere. Probintziako hiriburu ez gain, duela urte asko, Espainiako udalerri askotan halako jarduerak egiten dira, arrakasta eta partaidetza handiz. Udaleko Alderdi Popularraren ustez, Getxoko gure gazteentzat aukerako aisialdi jarduerak garatzen hurrengo udalerria izan behar duela uste dugu esan bezala, eta hala nahiko genuke. Horregatik guztiarengatik, Udaleko Alderdi Popularrak aurkezten du hurrengo erabaki proposamena. Lehenengoa, Getxoko udalak gazteentzako gaueko aukerako aisialdi egitaraua garatzea, eta bigarrenik, mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Bien, sinceramente creemos que el texto que acabamos de leer... Irakurri berri dugun testuak argi azaltzen du proposatzen duguna. Hala, guk uste dugu ez dela asko gehitu behar.
Uste dugun nahiko argi dagoela. Hala, Estatistika Institutu Nazionalaren arabera, 15 eta 25 urte bitarteko tartean, 7.400 gazte baino gehiago daude Getxon. Horrek esan nahi du biztanleriaren 110 inguru direla gazte horiek. Beraz, 7.000 gazte baino gehiago aukera daukate asteburuetan ateratzeko eta aisialdi aukerak behar dituzte bere denbora librea pasatzeko. Udal mailan lan egiten da gazteria sailetik eta informazio kanpainak bultzatzen dira eta sentsibilizazio kanpainak ere bai alkoholaren kontsumoa eta drogaren kontsumoa prebenitzeko gazteen artean. Hala, menpekotasunen zuzendaritzarekin elkarlanean, udalerriko jaietan proiektu bat eginda. Hala, instalatu dira voluntarioak diren alkoholemia kontrolak eta karpa furgoneta bat ezarri da informazio emateko eta drogen analiziak egiteko. Logikoki, alderdi popularretik ados jaude horrelako proiektu eta kanpainekin, baina planteatzen dugun bezala guk uste dugu udaletik bestelako aisialdi aukera bat eskaini behar zaiela gaztei, batez ere kirolean oinarritutakoa eta kulturan oinarritutakoa. Hala, beste aisialdi programa hori egiteko noski ekipamenduak behar dira, bai kirolekoak, bai kulturakoak eta gure udalerriak biak ditu. Hala, aire zabaleko guneak ditugu, ere bai, Getxon, hondartzak bezala, beraz, ordezko programak dira eta estatuko zein Bizkaiko beste udalerri batzuetan horrelakoak egin dira eta berriro ere ezartzen ari dira normaltasun berri honetan. Aipa ditzakegu aukera desberdinak, adibidez musikantzeguak, artentzeguak, kultura aretoetan, argazkilaritza lehiaketak, pintura lehiaketak, partidak, kirol desberdinetako partidak eta horietako batzuk aire zabalean egin daitezke. Bai hondartzetan, bai udal kiroldegietan, kontzertuak aire zabalean, tailerrak eta bar luze bat. Hala, hori guztia eta kontuan hartuta zein egoeran gauden, egin beharko litzateke noski segurtasun eta higiene osoz. Horregatik guztiegatik mozioa aurkeztu dugu, eskatzen dizuegu alde bozkatzeko eta onartua izango balitz, gustatuko litzaiguke eskatzea gobernu taldeak eskatutakoa egitea. Mila esker. Eskerrik asko. Uribe Elazkide Andrea. Eskerrik asko. Bueno, creemos que precisamente esta pandemia ha dejado muchas cosas sobre la mesa. Pandemia honek Una de gai ellas asko mahai precisamente gaineratu la que ditu tiene que eta ver con la horietako falta de batek alternativas de zerikusi ocio para la zuzena du juventud. hain zuzen Que además se gazteen ha sentido aisialdirako sumamente señalada alternatibekin, y ze gainera criminalizada oso durante el confinamiento y seinalatuak parte de eta la pandemia. kriminalizatuak sentitu dira El bai presidente del konfinamenduan, Consejo bai de Juventud pandemian. Estatal afirmó que en la Estatuko Gizarte pandemia Kontseiluaren no se presidenteak ahorraron esan esfuerzos, du por ejemplo, en señalar un problema como es el pandemian del botellón, pero que no se pusieron soluciones y esfortuak egin zirela alternativas. adibidez La juventud se ha sentido ignorada y botelloiaren maltratada en esta pandemia y eso es un garrantzia reflejo de una azpimarratzeko, baina política ez y ziren unas konponbideak instituciones jarri, jendea adultocentristas que no seinalatua confían en ellos y en sentituzten, ellas, que les sentituzten generan ansiedad y ez angustia dutela y que no besteen ofrecen soluciones a sus konfiantzarik problemas y eta necesidades. ez dietela Por beraien ello, behar que hoy izan hablemos de este tema nos parece eta fundamental. Además, en beharrei Getxo aurre contamos egiten. con un Hori espacio funtsezko constituido arazoa da Consejo eta de gainera Juventud, Getxon donde se badaukagu pueden trabajar gazteria estos temas y sailak sobre el que nos sortutako eremu preguntamos bat también hori qué recorrido está jorratzeko. teniendo, pues Eta según lo publicado en la web, la última reunión del gainera mismo jarraitzen en acta dugu zer publicada en la nolako web fue en febrero de ibilbidea 2020. eduki duen eta aztertu En la dugu última década, aktaren bidez ayuntamientos de muchas ciudades del zer Estado han egin den. empezado a desarrollar Azken programas de ocio urteotan alternativo estatuko para que la hainbat juventud tenga udalerri una ari dira alternativa sana y habitual a la noche de bares y aisialdiko discotecas. programa alternatiboak Mediante estos garatzen, programas se pretenden crear gauetarako eta espacios de programa ocio en horietan los que sortu nahi disfrutar de dira la noche sin alcohol aisialdi y espazioak, drogas, alkoholik y también gabekoak, protegidos drogarik del juego y la gabekoak eta ludopatía, babestuta egongo y en los direnak que también debemos jokoetatik eta empezar a trabajar para que se haga un ludopatiatik uso saludable de eta las redes sociales. asmoa da Esto lo ere bai señalo sare porque la sozialen juventud en este erabilera momento no egokia solo se enfrenta sustatzeko a los problemas programetan. derivados del alcohol Hori y de las drogas, azpimarratzen sino dut, que tenemos gazteriak baitu beste unos arazo nuevos batzuk, vicios ez más bakarrik del siglo alkohola XXI, eta como drogak, también los que tienen baita que ver con el juego y la 21. adicción en las mendeko redes bizio sociales. batzu daude, Todo este plan jokoarekin que eta vamos a sare apoyar sozialikiko se debería adikzioekin desarrollar muy zerikusia ligado y en dutena. coordinación con los Hori planes de prevención de adicciones del ayuntamiento. Y udaleren para diseñarlo, prebentzio pensarlo y dar programekin una vuelta, batera creo que tenemos en Europa jorratu behar da, eta ejemplos uste dut reseñables, horretarako como el Europan problema, badaudela el adibide onak. programa Youth of Adibidez, Iceland, que existió, o sea, badago que se ha desarrollado para programa reducir el bat consumo de sustancias adictivas por los jóvenes sustantzia islandeses, o el adiktiboen programa kontsumoa derivado de este murrizteko Youth edo of Europe, hortik que precisamente el eratorritako mismo Youth of Lehendakari Europe ha alabado programa públicamente eta hain en los medios de zuzen comunicación en lehendakariak varias ocasiones. horren garrantzia azpimarratu du Por lo tanto, hedabideen estamos de aurrean acuerdo hainbat en la aldiz. necesidad de fomentar un uso Horregatik creativo, ados saludable y gaude participativo, y para aisialdirako ello creemos que es alternatibak behar imprescindible direla eta ofrecer uste a las dugu y a los horretarako jóvenes más ezinbestekoa dela recursos y alternativas. gazteei Por ello baliabide eta creemos que alternatiba debemos ser gehiago más ambiciosos emateko. en esta materia y Horregatik en uste general dugu en materia de ambizio eta juventud en asmo este handikoagoak izan behar Creo que dugula tenemos eta un margen de trabajo udalean bastante amplio y en el que daukagula lan muchas egiteko cosas margin pueden handia ser. eta oraindik Vamos a ere votar a favor gauza de asko daudela egiteko. Horregatik alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Jauna. Gracias. Bueno, según el
Eskerrik asko, bai. proyecto de ley vasca de juventud son personas Euskal jóvenes Gazteria legearen proiektuaren arabera, gazteak dira, zehazki 12 eta 30 urte bitarteko gazteak, eta logikoki adin bakoitzean behar izan eta premia bereziak daude, beren ordutegien arabera, beraien espazioen arabera, eta, laburbilduz, faktore eta aldagai asko daude gazte horien sozializatzeko moduari dagokionez eta aisialdia kudeatzeari dagokienez. Gazteenek, talde horretan dauden gazteenek, ordu jakin batetik aurrera ohitura dute etxean egoteko, eta ostera nagusiek eukitzen dituzte gau udalak antolatutako itxialdi eta kultura jardueren bidez eta baita ostalaritzaren bidez. Agian adintarte horretan ertainenak dauden pertsonak ohituta zeuden lonjetan elkartzeko, baina pandemiak hautsi egin du dinamika hori, agian etorkizunean itzuliko da, baina momentuz ez dakigu. Getxon gaztelonja programan geneukan lonjen erregistratuta zeude 70 bat lonja, gaur egun eta azterketa egin eta gero, 5 baino ez dira geratzen aktibo, eta logikoki horrek ez dio laguntzen gazteek sozializatzeko duten beharrari. Egia da, askotan kalean sozializatzen ari direla, eta horregatik gazteria zerbitzuak antolatu ditu ezohiko moduan hainbat jarduera, aire zabalean, horretarako getxoekinez adostasunaren bitartez. Hartzaileak dira gazteak, batez ere sozializatzeko zailtasun handienak dituztenak. Eta ikusita sozializazioak gaztengan sortu duen sentsazio txar hori, getxoekinezek ere eman du aholkularitza psikologikoa emateko zerbitzu bat, 2022 begira, eta indartu dugu, eta proiektuetan ere sartu dugu proiektua. Mozioari dagokionez, iruditzen zaigu proposamena nahiko anbigua dela, ze esaten da jarduera anitzeko alternatibak behar direla, baina ez da oso ondo zehazten, ez da argitzen zeri buruz hitz egiten den. Egia da, adibide batzu daudela, entxeguak, partiduak, argazkilaritza lehiaketak, kontzertuak, hau da, dagoeneko ja udalak antolatzen dituen jarduerak, baina ez da zehazten adibidez zein adintarteri egiten dioten erreferentzia, ze lehenago ere esan dut, denak ez dira egokiak gazte guztientzat, ordutegiak ere ez dira zehazten, ari gara gaueko ekitaldiez, baina zer da arratsaldeko 8etan, gaueko 10etan, goizaldeko 3etan, laburbilduz iruditzen zaigu edukia zehaztu behar dela eta anbigua dela. Ez dakigu oso ondo zein den proposamena, eta gainera hitz egiten da adibidez kulturretxeari buruz, polikiroldegiari buruz, hondartzei buruz, baina ari dira programa alternatibo bati buruz, baina alternatiba zeri, ez da? Ze udal honetan ja badaude zenbait jarduera, aipatu ditugu guk zenbait, besteak beste gaztelekuetan egiten direnak, gaztei informazioa emateko puntuak, getxo kirolak ematen duen zerbitzua, kulturretxeak egiten duen eskaintza, eta gainera kultur eskaintza zabal daukagu, kontzertuak ere badauzkagu, musike barren adibidez, eta gainera horiek gau ez ere egiten dira. Beraz, harrituta gaude pixka bat egiten zaiolako erreferentzia ere hondartzen erabilerari, eta gure hondartza asko dauzkagu guk hiri artean, eta bertan etengabeko jarduerak antolatzea, ziurrenik biztikidei, bertan bizi diren pertsonei eragozpenak eragingo lizkiete, eta gainera jasangirretasunari dagokionez ere, zalantzan jar daiteke horren balioa, gauza bada momentu jakin batean jarduera bat antolatzea, jaietan adibidez, eta horrelakoak egiten dira, eta, noski orain dauzkagun mugak aintzat hartuta, baina beste gauza bat da, astebururo antolatzea horrelako ekitaldiak, kontzertuak, edo bestelako jarduerak hondartzetan. Uste dugu horrek eragin kaltegarria izango lukela alde batetik ingurumen hondarean, eta uste dugu gainera ostalaritza sektoreari ere ez diokela lagunduko, eta momentu gogorra bizitzen ari dira krisialdi garaian. Beraz, laburbilduta, alderdi popularrak eskatuta baldin badago gazten aisialdiarekiko, garrantzitsua iruditzen zaigu ez bakarrik alkohola eta drogak aipatzea, eskertuko genuke proposamen zehatz bat egitea, gazteria zerbitzua oso pozik egongo litzateke horrelako proposamen bat jasotzeko, eta bitartean kontra bozkatuko dugu. Bai, zure txanda da.
Tabernetan oinarritutako aisialdia garatzen dugu herritar gehienok, kultura hori garatu dugu urtetan zehar. Gazteek ere, txikiak direnetik, euren gurasoak tabernetatik ibiltzen ikusi dituzte, beraz, ereduak erreproduzitu egiten dira. Gainera, nahiko adierazgarria da gure herria tabernaz josia dagoela, gero eta gehiago. Ulergarria da beraz, gure gazteen gaueko aisialdiaren gehiengoa inguru horretan garatzea. Pero si nos vamos a preocupar por las necesidades... Baina gazteen beharrez kezkatuko bagara, hobo genuke entzutea, zer duten esateko, izan ere sareetan, kaleetan edo eurekin harremanetan baldin bazaudete, eta entzuten baldin badiezue, jakingo duzue azken hilabetean gazteak gazte espazioak eskatzen ari direla. Gazte espazioak eskatzen dituzte elkarrekin harremanetan egoteko, sozializatzeko, gazte komunitatea saretzeko, eta horren proiektu propioak garatu alizateko. Eta nola ez, aisialdian ere egoteko, baita gaueko aisialdia egiteko ere. Lehentasuna ez dira gazteak eta horren isla da euren aisialdia garatzeko alternatiba falta. Baita gauekoaz ari garenean ere. Gure ustez, bai, udaleraikin zein baliabideak herritarron esku jarri beharko lirateke euren erabilpenerako. Horregatik ere eskatu genuen arratsaldetan eskoletako patioak irekitzea. Beraz, proposatzen duzuena begi onez ikusiko genuke udal gobernuaren eta gazteen artean harreman natural, positibo eta erakitzailea egongo balitz. Programa hauek gazteekin batera diseinatu eta garatuko balira. Baina zoritxarrez daukagun egoera da udal gobernu honek askotan gazteen aurka jokatzen duela. Beharrak dituztenean alboratuak eta gutxietxiak izaten direla eta askotan trabak baino ez dituela jartzen autogestioaren erabakia hartzen dutenean. Horregatik ez gaude ziur honelako programa batek arrakasta eukiko duenik. Hau guztia dela eta proposamen honetan abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Masia Andrea, Uriarte jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Horenik eta behin, eskerrak eman behar dizkiogu alderdi popularrari getxoko gazteriagatik, eta izan ditzateken aisialdiko alternatibengatik duen kezkagatik. Ez gatoz bat, kezka hori soilik getxoko gazteen gaueko aisialdira mugatzearekin. Udal gobernuak defendatzen eta sustatzen du aisialdiarekin edo gure zaletasunei eskaintzen diegun denborarekin zerikusia duten era guztietako jarduerak bere osotasunean hartu behar direla. Gazteentzat, hain gazteak ez direnentzat, adinekoentzat, haurrentzat, astegunetan, asteburuetan, eta bar. Horretan, getxon, 3 erakunde autonomo ditugula kontuan izan behar dugu gure herritarren aisialdiko, zaletasuneko eta anbizio pertsonaleko alternatibak soilik lantzen dituztenak. Gainera, udalaren mende dauden hainbat sailek prestakuntza, kontzientziazioa eta aisialdi osasungarrira bideratuko ekintzak lantzen dituzte. Jarduera horren alderdi askota. Hablo, por ejemplo, de Getxo Kirola. Besteak beste, Getxo Kirolaki buruz ari naiz, aurrekontua dauka 3.975.000 euro baino handiagokoa, eta dago zuzenean kirola sustatzera. Batez ere talde kirolek eskatzen dute alderdi popularra eta horren alde egiten dute. Pertsona batek nahi duenean kirola egin, prestatu nahi duenean igande goizean partidu bat jokatzeko, edo erakustaldi bat egiteko, edo karrera batera joateko, edo regata batera joateko, ari da alkoholaren kontsumoaren aurkako prebentziorik onena egiten, ze kontsumo horrek zuzenean eragiten dio kirola egiteko gaitasunari, eta Getxoko kirol klubak dira beraz, gazten aisialdirako oso aukera ona. Kulturetxeari buruz ere ari naiz, 9.043.000 euroko aurrekontua du, eta gure gaitasun sortzailean, gure kultur afizioetan, sakontzeko aukera izatea, kontsumitzaile, ikusle, entzule, protagonista izatea da aisialdirako alternatiba oso on bat. Eta Getxon kultur erakunde asko daude eta oso ezberdinak dira,
parte hartu daiteke dantza taldeetan, edo abesbatzetan, edo besterik gabe lagunekin geratzea kontzertu edo pelikula bat ikusteko. Musika eskolari buruz ari naiz, 3.020.000 euroko aurrekontua du, eta zer aukera hobea dago, musika ikasteko eta gozatzeko baino. Ikastea, praktikatzea eta gure musika erakustea oso aukera ona da. Musika eskola, kulturetxearekin, koordinazioarekin batera, programak eta diru laguntza ildoak kudeatzen ari da, gaitasun sortzaile hori sustatzeko eta hori erakusteko gaitasuna emateko. Gazteei bereziki zuzendutako jarduerak sustatzea lehentasuneko bat dute. Beraz, gure ustez, herritarren gozamenerako programa zabala eta osoa dugu. Gazteen gaueko aisialdirako alternatibak ere biltzen dituena. Baina prest gaude PPren proposamen zehatzak entzuteko dagoeneko azaldutakoak osatzera etor daitezkenak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Urrialekerika jauna, bigarren txanda, 3 minutu. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiet proposamenan mozionen alde bozkatuko duten talde guztiei beren laguntza, eta baita besteei ere oso tonu begirunetsua erabili dutelako honi buruz hitz egiteko. Baina kontua da, desadostasun batzuk ditugula. Alde batetik, esaten zaigu gure proposamena ez dela zehatza. Guk egiten baldin badugu programa zehatz bat, proposamen zehatz bat, adibidez, gaueko 12:00 goizaldeko ordu 2:00. Hor kritika izango zen, baina ordutegi hori zergatik. Gu ez gara gobernu taldea, kontziente gara horretaz, guk ez daukagu horretarako zerbitzu tekniko nahikorik, eta logikoki guk mozio bat aurkezten dugunean, izan behar da, pixka bat, orokorragoa, eta bertan ideia bat jasotzea, eta uste dut ideia nahiko ondo jasotzen zuela, eta nahiko argia ez dela, bestela ñabardurak ere jarriko dizkiogu. Baina azken finean, alderdi sozialistak, eta horrela esango dut, arrotu eginda, iruditu zaio arrotzeko modukoa dela, Aretako geltoki plaza berrantolatzeari dagokionez eta programari dagokionez, hori hauteskunde programan zeukalako eta gauzatu egingo delako. Baina alderdi sozialistaren programa horretan ere badago getxo gaur martxan jartzea. Hau da 2019ko hauteskunde programa. Hau da, orain guk proposatzen dugun hori esaten dute. Hau da, zerbitzu alternatibo bat izatea, pixka bat zalantzan jarri da ere bai alternatiba zer da, ez? Alternatiba da alde batetik kirol jarduerak eta bestetik kultur jarduerak. Eusko Alderdi Jeltzaleak esan digu jarduera asko antolatzen dituela eta jarduera asko daudela. Ez dugu zalantzan jartzen, ze nik gainera konprobatu ditut zuzenean, bertatik bertara. Baina esan da, kirol klub asko daude, eta gia da, eta lehiaketetan aritzen dira, baina dira arautuak federazioetan, eta dagokion kiroleko federazioak arautzen dituztenak. Gu ari gara gehiago kuadrillari buruz, eta sentitzen dut termino hori erabiltzea, ez? Baina da, kirol klubetan ez dagoen jendea, lagun talde bat, ez dagoena kirol klub batean sartuta, baina gogoa daukana futbol partidu bat jokatzeko. Adibide bat, esan dute, hondartzatik gertu bizi direnak kexatu egingo dira. Konparatzen baldin baditugu, zer nolako eragozpenak eragin ditzakeen lagun batzuek hondartzan jokatzen duten voleibol partida bat, San Nikolasen parantzan botelloiaren ondorio izan ditugun ondorioekin, hausokideak kexatu egin dira, ez dakit zeinek eragiten duen eragozpen handiagoa, egia esan. Orduan, guk ulertzen genuen eta ulertzen dugu oraindik ere oso posiblea dela eta oso bideragarria dela udalak egiten duen lana aitortuta, ze guk ez dugu egiten ez duenik esaten. Ez da hori gure asmoa, guk ez dugu esaten ez dutenik gazteen eta kirolaren alde ezer egiten, baina guk esaten duguna da beste urrats bat eman behar dela gazteek bai kirolaren edo kulturaren bitartez aukera izan dezaten sozializatzeko gauetan ere bai, eta alternatiba bat da alkoholaren kontsumoarekiko. Eskerrik asko. Muy breve. Oso labur izango da nire hitzartzea eta azalpenak entzun eta gero, baita gazteria
zinegotziarenak ere, sentsazioa dugu pixka bat konformismoa dagoela. Ze gazteria politiken arazoa ez da bakarrik udalunetan dagoen arazo bat, instituzio guztietan dago, badirudi gazteria dagoela utzita momentu ez hain garrantzitsuetara, bai legeetan, bai jardueretan, eta orduan, egia da, udalak lan egiten duela horretan, eta jarduera batzuk antolatzen direla, uste dut, asmo handiagoarekin lan egin behar dugula, eta gazteentzako programa osasuntsu batei buruz hitz egitea, alkoholari, ludopatiari eta sare sozialen gehiagizko erabilerari aurre egiteko, oso ona iruditzen zaigu. Ez baldin bada espazio horretan, beste espazio batean egin dezakegu, kolektibo horiekin hitz egiteko, eta egia esan, getxo kirolaken bitartez iristen gara pertsona batzuengana, baina ulertu behar dugu, baina getxo kirolak esan dut, baina kulturetxearen bidez ere izan daiteke, eta hemen aipatu diren beste baliabideen bidez, aitortu behar dugu gazteek dituztela beraien prozesuak, beraien izkerak gauzak egiteko moduak, eta hasi behar dugula zentzu horretan beraiekin konektatzen. Beraz, nik aipatu nahi nuena da, hitz egin nahi baldin badugu, eta deno guzti baldin badugu, garrantzitsua dela gazteekin hitz egitea, aprobetxatu egin behar ditugula dauzkagun espazioak gazteekin hitz egiteko eta behar duten horri erantzuteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Aio jauna. Sí, gracias. Bueno, muy brevemente. Nik ere oso labur esango ditut esan beharrekoak. Egia da guk ere partekatu egiten ditugula horrondoan aipatu diren kontu batzuk, alde batetik eskatuta gaude, etengabe egiten zaiolako erreferentzia edo alderdi popularrak behin eta behin egiten diolako erreferentzia gure hauteskunde programari. Argi utzi nahi dugu, guk orain kudeatu dugula inoiz ikusi ez dugun bezalako krisialdi bat, gehiago egin nahi genuen, gehiago egin nahi genuke alderdi guztietan, baina oso komplikatua da, ez bakarrik gazteriaren arloan, arlo guztietan, baina tira, gaia hau denez, aitortzen dugu gazteria zerbitzuak kulturetxea, getxo kirolakek eta beste hainbatek ere ematen dituztela beste alternatiba batzuk, eta besteak beste dira, hain zuzen, alderdi popularraren bozeramaileak aipatu dituena. Orduan, guk horregatik esaten duguna da, proposamena zehatzagoa baldin bada, agian aukera izango dugula aurkitzeko adostasuna edo adostasun batera iristeko, eta behar bada gai izango garela hori guztia hobetzeko. Dena den, ez gaude ados aisialdiko alternatiba horiek drogaren eta alkoholaren kontsumoaren alternatiba gisa planteatzea, ze horrela egiten dute mozioan. Eta horrez gain, argi utzi nahiko genuke hauteskunde 2008ko aurrekontuen proiektu orokorrean horre ere aurre ikusiko da, horrela da asmoa, egingo dela adikzioak prebenitzeko lehenengo plana, orduan gai hori ere bertan jorratuko da, besterik ez. Eskerrik asko, Maseda Anderea ez, eta ez. Beraz, bozketara pasatuko gineateke, mozioaren proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioak EH Bildu. Eta honekin 183. puntura pasatuko gineateke, PP Alderdi Kudeal taldeak aurkeztutako mozioa Elias Amezagaren memoria. Elorza jauna. Gracias otra vez, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea berriro ere, eta egunon berriro. Joan den urriaren 29an, Getxo Antzokian udalak Elias Amezagari omenaldia egin zion. Izen eta ospe handiko idazlea oroitzeko ekitaldi zirraragarria izan zen. Gure udalerrian bizitu zen eta bere bizi gehiena bertan eman zuen, oso harro gainera. Era berean, ekitaldi horretan, berari eta bere lanari buruzko dokumental bat egingo dela iragarri zen. Gure ustez oso merezia da, baina ziur gaude bai, senitartekoek bai Getxoko herritarrek gustura hartuko dutela. Dena den, beharrezkotzat jotzen dugu udalak ahalegin handiagoa egitea eta udalerrian bertan geldituko den aintzatespena gauzatzea.
Omenaldiak eta dokumentalak aintzatesteko ezinbestekoak dira, baina denboran zehar lausotu egiten dira. Aintzatesteko azalekoak ez diren moduak bilatzea bidezkoa da. Udalerriko plaza edo toki adierazgarri batean instalatutako plaketan pentsa dezakegu, baita kulturarekin lotutako tokiei bere izena ematea ere. Nola nahi ere, Elias Amezagaren oroimena denboran zehar luzatzeko modukoak izango dira. Horregatik guztiagatik, Udaleko Alderdi Popularrak aurkezten du hurrengo erabaki proposamena. Lehenengoa, gure udalerriko edozein kultur ekipamenduri Elias Amezaga izena emateko, edo hori izan estean, Getxoko toki adierazgarriren batean bere izenarekin plaka instalatzeko neurriak hartzea. Bigarrena, mozio honen berri udal komunikabideetan ematea. Como bien indica la moción, Mozioan bertan adierazten denez, gure helburua da Elias Amezagaren memoria sustatzea, argi dago erabat lotuta zegoela Getxorekin, eta nahi dugu memoria horrek irautea, datozen belaunaldiek ere ezagutu dezaten pertsonaia eta bere lana. Badakigu batzuetan eta zenbait araudi direla bide, ezin diegu gizonei kale bati gizonen izenak eman, baina argi dago ezin dugula ahaztu. Mozioan aipatu dugu dokumentalak eta horrelako ekimenak beharrezkoak direla, baina oso ibilbide motza dute eta ez dute irauten. Momentu honetan Elias Amezagari buruz ari gara, baina egia esan behar duten aintzatespenak denboran irautean lortu ez duten pertsonei buruz ere hitz egin daiteke, besteak beste Ramiro Pinilla, besteak beste gure kulturretxeak antolatzen duen sari bati izena ematen diona, baina ez dago memoria hori modu gauzagarriagoan eginda. Eta egia esan nik sorpresa hartu dut, baina Euskal Letretako pertsona bat eta Euskal Letrei oso lotuta dagoen pertsona bat, ospe handikoa, nazioartekoa, eta gure udalerriari lotutako pertsona bat, Jon Bilbao, gaur egun, ez dago inola ere gogoratuta gure udalean. Eta ez denik kuriosoa, Alderdi Popularrak eskatzea pertsona horri omenaldia egiteko Getxon. Ze uste dute pentsatzeko modukoa dela. Labur bilduta, eskatzen duguna da, iraun egingo duen aintzatespen bat egitea, kasu honetan Elias Amezagari, baina baita berrikuspen bat egitea, beraien ibilbideengatik memorian irautea merezi duten pertsonaiei. Uste dugu horrelako zerbait egitea bakarrik posible izango dela baldin eta beren izenak plakei edo kultur jardurei lotuta baldin badaude, hau da, adierazpen fisikoak baldin badaude. Ziur nago horretaz arduratzen den arloak zuzendu egin ditzaketela horrelako azteak eta gure udalerriko jende famatuari aitorpena egiteko gai direla. Eskerrik asko. Bide Laspiella, seguridad txanda. Bueno, aquí vamos a ser muy breves. Hemen labur erantzungo dugu, ez daukagu inongo arazorik egindako eskararekin. Egia esan, uste dugu aitorpena egin behar zaiola, eta modu bat da horri buruzko memoria mantentzeko, Bilbon egiten bada, plaka bat ematen baldin bazaio, Getxon ere egin daiteke ez daukagu arazorik. Ekarpen gisa, esango genuke, Alderdi Popularrak aurkeztutako mozioa zuzendua da, baina aprobetxatu nahi dugu berriro arreta jartzeko oraindik egiteke dauzkagun omenaldi eta aitorpen ekitaldietan beste getxotar batzuei, kulturarlokoak, kirolarlokoak eta martxan jarri da emakumeek Getxoko historiari egindako ekarpenak aitortzeko ikerketa beka, eta uste dugu une egokia dela beraien lana ere aitortzeko gogoeta hasteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Alkate Andrea, bueno, es verdad que el pasado 29 de octubre tuvo lugar en... Eskerrik asko, Alkate Andrea, egia da, Musike Barren oso ekitaldi polita egin ziotela urrian, batez ere Getxon bizi izan zen biografo eta idazle horren jaiotza gogorazteko. Beraz, hemen egin nahi duguna da Elias Amezagaren lanari garrantzia ematea eta familiari eskerrak ematea, benetan esfortzu handia egin dutelako beren lanaren xetasunen berri emateko eta bere bizitzaren inguruko datuak transmititzeko. Halaber, eskerrak eman nahi dizkiot kulturretxeari, ze oso polita izan zen ekitaldia, familiari izugarri gustatu zitzaion, eta gainera,
egin den aitorpen horretaz gain, Alderdi Popularrak proposatzen du bestelako neurriak egitea, plakaren jarrita edo kultur jardueraren bat antolatuta. Ikusi dugu ekitaldian bertan badaudela aintzatespena egiteko beste modu batzuk, eta hemen proposatzen dira eta garrantzitsuak dira. Ziur gaude autoreari ere atseginak izango litzaizkiokela, familiak bertan esan zuenaren arabera. Berak egin nahi zuena zen bere obraren berri ematen laguntzea. Getxon jende asko dago, ekarpenak egin dituztenak, emakume asko, Elkarrekin Podemosek esan duen bezala, aitorpena merezi dutena, eta horietako bat da Elias Amezaga, inolako zalantzari gabe. Zorionez, gure udalerria oso aberatsa da, giza kapitalean, ekarpenak egin dituztelako kirolean, kulturean eta beste hainbat arlotan, eta pertsona horiek lotura estua daukatelako Getxorekin. Baina horretaz gain aitortu behar dugu horrelako aintzatespenak lortu dituzten pertsonek, kaletan edo hiri elementuetan beren izenak dauzkatenak gizonak direla. Eta oso aintzatespen gutxi gorde zaizkie emakumei. Horregatik, gure laugarren berdintasun planean, bigarren ardatzean zehazki alduntzearen gakoen atalean, aldarrikatzen da egin behar dela aldaketa soziala gure balioena, hain zuzen alduntze espazioei dagokien horretan. Helburua da aldarrikatzea espazio simboliko horiek emakumeek gure udalerriaren kulturari eta historiari egin dieten ekarpenak ikusarazteko bide gisa erabiltzea. Derrigortuta gaude arau batzuk aplikatzera eta ekintza positibo bat egin behar dugu emakumeek egindako lan hori erakusteko eta nolabait erreserbatu egin behar dugu aintzatespen hori emakumeentzat. Horregatik gu ez gara mozio honen alde agertuko urbanismo simbolikoaren alorrean, baina bai uste dugu administrazio gisa jarraitu egin behar dugula pertsona horren aintzatespena egiten, pertsona gisa kulturan egin duen ekarpena eta jarraitu behar dugula horren inguruan zabaltzen, informazioa zabaltzen. Eskerrik asko. Bai, Jarrubi Andrea. Bai, egunon guztioi. Lehenik eta behin kontuan izanik segunten gaur, gustatuko litzaidake aipamen txiki bat egitea eta gaiari helduko diot uzten bai dazue. Gustatuko litzaidake lehenik eta behin gogora ekartzea Kontzi González, Aintzane Pujana, Erika Tabarez, Miarritzeko 75 urteko emakume bat eta Maria Pilar Berrio Jimenez, Euskal Herrian 2021 eraildako emakumeak. Baita indarkeriaren matxista azalean sufritzen duten emakume oro ere gogora ekartzea nahiko nuke, egiturazko indarkeria matxistak akatzen jarraitzen gaituelako, ezin dugu ahaztu gaurko egunean. Eta orain bai gaiari helduko diot, orain dela gutxi Elias Amezagari oroitzapen ekitaldia egin zitzaion, gure aldetik begi honez ikusten dugu horren ekoizpen oparoa sortutako idazleak gogora ekartzea. Ez dira gutxi gure herrian idazle edota sortzaile izandakoak, asko dira, zerrenda luzea da. Baina harago joango nintzateke ez dira gutxi gure herrian esanguratsuak eta oroitzekoak izan daitezkenak. Literaturan bakarrik, literatura arlo bezala hartuta zerrenda luzea daukagu. Gutxi gora bera 150 literatur sortzaile getzostar aintzat hartuta daude, eta bakarrik 20. mendean ezaterako hauek diran getzo sortu edo herriari errotutako idazleak, ez? Batzuk aipatzearren, Bingen Amezaga, Federico Krutwitz, Ramiro Pinilla, hainbat eta hainbat, Jon Bilbao ere aipatu izan da, hau lagin txiki bat da. Kontua da, guztion izenak erabiliko ditugu herriko espazioak izendatzeko hori da gure zalantza. Denak gogoan izatea garrantzitsua da, ados gaude. Beraien produkzioa, beraien ekoizpena, beraien sorkuntza, aintzat hartzea beharrezkoa dugu gizarte bezala, jendarte bezala, horiek ere inspirazio iturri izateko. Ahaztu barik, baina gure zalantza da nolabait nola egin, ez? Oroitze hori nola egin. Eta bide horretan jarraitu behar dela. Bere lanak oroitza garrantzitotan egin daiteke tangiblean edo ez tangiblean. Besterik gabe. Eskerrik asko, Jarrubi Andrea, Bierte Andrea. Bai, egun ondan hori, eskerrik asko alkate Andrea.
Joan da legealdietan udalbatza honek 4 bardintasun plan onartu dauz. Indarrean 4. daukagu. 4. hau, gaur eguneko udalbatza hau osatzen daben talde guztien babesa jaso eban. Plan honen zati bat irakurriko deutzuet. Lehen Carmenek be aitatu dau. 3 puntuak, dino, emakumezkoek jendarteari egindako ekarpenak aitortzea balio simbolikoa duten hiri elementuen bidez, hala nola kaleen, eraikin esanguratsuen izenen, monumentuen eta antzekoen bidez. Hau da, bardintasun plana dinoana, emakumeen izenak kaleratu behar dirala. Ekintza honen helburua kaleak, espazioak eta ikusten duguna begibistan dagoana feminizatzea da. Beraz, kale espazio gehiago gizon izenakaz edo gizon plakakaz beteko bagenduz, mozioak holan eskatuta, osoko bilkura honek aho batez onartutako plan baten aurka joango ginateke. Beraz, Elias Amezaga idazlearen jaiotzaren mendeurrena zala eta Getxoko kulturretzetik udalbatzaren erabakia betez, 2008an hori erabaki izan, Elias Amezagari omenaldi bat egitea dagokion momentuan, erabakia betezan. Gure helburua, kultur esparrutik herriari edo gizarteari ekarpen garrantzitsuenak egin dabezenei gogoraztea badanez eta ezagutaraztea badanez, ekintza honek antolatu doguz. Urriaren 29an, dan hori asko gustatu jakun, ekitaldia egin zan. Pilar Kaltzada kazetari eta aurkezle ezagunak gidatutako galan. Egilearen lana, figura eta bere bizitzan zehar egindako lanaren nondik norakoak ezagutzera emon ziran. Ekitaldian, Asier Ormaza eta Olatz Gamboa artistek parte hartu eben, eta herriko abesbatzek bik alaitu eben gala. Ondarreta abesbatzak eta Bihotza alai abesbatzak. Elias Amezagaren bizitza ezagutarazteko ikus-entzunezko bat egin eta ekoizteari ekin deutzagu kulturetzetik. Hau da, nereak ondo esaten eban moduan, tangible edo intangible baten bidez. Hau izango litzateke, gitzi gora bera, 22 minutuko iraupena izango dauen film ertain honek egilearen bizitzan eta obran zehar ibilbide bat egitea proposatuko dau. Bere lanik garrantzitsuenak, lanik ezagunenak eta lortu ebazan zarerarik garrantzitsuenak ezagutaraziz. Ikus-entzunezko hau urte amaierako amaituta egongo da eta kulturretzeak garatuko dauan bilduma barri baten aurkezpena izango da. Getxoko izen handiak. Ikus-entzunezko bilduma honek Getxoko panorama artistiko eta kulturaleko izen esanguratsuenak jaso gura dauz. Getxotik kulturaren eta arten arloan ekarpen garrantzitsua egin eben hainbat egile, disiplina eta ezberdinetako artistak ezagutarazteko. Bilduma hau online egongo da eskuragarri. Edozein momentutan munduko edozein txokotatik udalerriko figura emblematikoenak hobeto ezagutu nahi dabezan pertsonek, Elias Amezaga moduko pertsonen bizitzaren eta obraren sintesi bat entzun eta ikusteko aukera eukidagin klik pare batekin. Hortaz, lehenengo bideo hau Elias Amezagaren jaiotxaren 100 urteurrena dala eta web horrian eskegita eta eskuragarri egongo da munduko edozein tokitatik. YouTube kanalean be egongo da edozein tokitatik ikusteko moduan. Gure sare sozialen bidez zabalkundea mongo jako. Eskolatan, literatura klasetan bideo ikusteko modua egongo da. Gaztelekuetan Getxoko izen handia zikloa ezagutarazteko aukera eukiko da. Liburutegietan bideo buklean euki eta QR koden bidez eskuragarri egongo da Getxoko izen handiak kasu honetan Elias Amezagaren obra irakurtzera sustatuz. Liburutegian bet zertatuta egongo da eta beste hainbat eta hainbat. Hau da, 21. mendeko teknologia eta aukera martxan jarri oroimenak egiteko, omenaldiak egiteko. Guri izenen zabalkunde aktiboa eginez. Plaka bat hor geratzen da. Honetan, persona honen lana era aktibo baten sustatu egiten da benetan jendeari erakutziz zer egin eben pertsona honek. Eta ekintza honekaz, Amezaga familiaren guraria, Elias eta bere lana ezagutaraztea emotea betetzen dela uste dugu. Ez dakigu naiztu, familiko kidek be parte hartu dabela ekitaldean, eta prozesu osoan egindakoa familiaren oniritziagaz egindala. Bai aurrez aurre, bai ondoren idatziz honako hau adirazi duzkue berbaz berba. Oraindik buruan dugu askok Elias Amezagari buruz antolatutako omenaldia. Benetan bikaina. Dena primeran egon zen eta gonbidatuek esperientzia berezia bizi izan zuten
Getxoko kultura zerbitzuaren eskutik. Askok jakainarazi dizidatenez, zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte andrea. Bai, Elorza jauna. Muy brevemente. Labur, labur. Penagarria da, tamalgarria da benetan. Tamalgarria da pertsona ospetsuak edukitzea eta gizonezkoak izateagatik besterik gabe aukerarik ez izatea esertarako bez. Nire helburua ez da inola ere akordioak urratzea. Hori ez da batenen nire helburua. Berdintasun planak adostu dira eta emakumezkoen presentzia indartu nahi da, baina niretzat tamalgarria da ezoiko eta aparteko pertsona hauen, hemen ditugu Ramiro Pinilla, Elias Amezaga eta horrelako gizonek ematen du barkamena eskatu behar dutela gizonak izateagatik. Nire osnarketa pertsonala da eta benetan tamalgarria da bigarrenik. Yo he tenido el gusto. Nik ez ditut aipatu nahi hemen ez dauden pertsonak ezin dutelako esan zer esan den haiei buruz, baina esan ahal dudana da ekarri dudan mozio hau ezagutu duela familiak. Mozioaren berri izan du familiak eta horrela hitz egiteko nolabait esatearen baimena eskatu diet familiako kidei eta haiek eman didate baimena eta bere babesa helarazi didate. Beraz, ez dut ezer egiten bere baimenik gabe, bere oniritzia daukadalako, esan bezala, mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza, bai, hori dela zuria. Bueno, recordando que dijimos que... Gogoratu beharra dago guretzat zuzena dela plaka bat jartzea bere omenez. Hala eta guztiz ere gustatuko litzaidake zerbait gogoraraztea oraingo iritziak entzun ostean. Jon Bilbao, Ramiro Pinilla eta Elias Amezaga bezalako idazleek idazteko ziurazki atzean emakume asko egongo zirela, bere amak, bere bikoteak, bere alabak. Ziurazki haiek aukera eman zieten idazteko, idazketan emateko bere denbora lasaitasun osoz. Beraiek beste pertsonak zaintzen zituzten bitartean. Eta gogoratu garai hartan zaintzak ez zeudela agenda politikoan. Mila esker. Beste norbaitek? Ez? Beraz bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Eta abstentzioak, EH Bildukoak. Eta honekin 20 minutuko atsedenaldi bat egingo dugu, sala aireatzeko. Beraz, mesedez 20 minutu barru puntual etorri zaitezte, bale? Eta 55etan hasiko gara.
va, sí. Sí, va. Sí, probando 1, 2, va, sí. Sí, 1, 2, probando audio. Va, sí. Así, indícame si sí o si no. Sí, va. Sí, 1, 2, va, sí.
Bueno, jarraituko dugu. Bai? Da, 84. puntuan. Beraz, PP alderdiko taldeak aurkeztutako mozioa grafitiak lurpeko pasabideetan. Elorza jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea. Grafitiak lurpeko pasabideetan. Gure udalerrian, auzo eta kaleen artean konexio asko zorupeko pasabideen bidez egiten dira. Asko, guztiak ez esateagatik baldintza tamalgarrietan daude, hots, zikinak eta oroar utziak. Udal kudeatzaileak garen neurrian gure erantzukizuna da udalbide guztiak baldintza osasungarri eta duinetan mantentzea. Bai gainazalekoak, bai zorupekoak. Utzikeria egoera hori baloratu gabe, gure iritziz jarduketak egin behar dira duin bihurtzeko eta nolabait gizarte nahasteko. Por eso proponemos la creación de espacios para el arte urbano. Horregatik, zorupeko pasabideetan hiri arterako guneak sortzea proposatzen dugu eta zehatzago esan da tokiko artistek egindako grafitiak sustatzea. Horrela, lortuko genuke batetik, tokiko artistak sustatzea, eta bestetik, zorupeko pasabide lagunkoiak eta duinak izatea. Horregatik guztiagatik, udaleko alderdi popularrak aurkezten du hurrengo erabaki proposamena. Lehenengoa, programa bat sortzea zorupeko pasabideetan grafitiak egiten dituzten tokiko hiri artistek beren artelanak egin ditzaten. Eta bigarrena, mozio honen berri udal komunikabideetan ematea. Bueno, no me discutirán. Ez duzu eztabaidatuko gure pasabideetan segurtasuna oso tamalgarria dela eta segurtasuna esan beharrean beldurra esan genezake. Hala, garbitzearen, mantentzearen eta segurtasunaren erantzukizuna udal gobernuarena dela eta horregatik deitzen zaituztet neurriak hartzera, zorupeko pasabideak irisgarriak eta seguruak izan daitezen, baina zalantzarik gabe herritarrak inplika ditzakegu lan honetan. Hala, garrantzitsua izango litzateke erabilera osagarria ematea azpiegitura horiei. Horrela, bere egoera eta mantentzea hobetuko genituzke. Eta bide hauek ez dira ilunak eta beldurgarriak izango, ez hori zehatzeginagoak izango dira gaur egungo egoerarekin alderatuta. Bestalde, ez dago zalantzarik. Hala, hiri artea, besteak beste, grafitia, gero eta instalatuago daudela gure gizartean. Hala eta guztiz ere, ez dago espazio egokirik bere artelanak egiteko. Horregatik hain zuzen ere, grafitiak egiten dituzten artistek bestelako gainazal batzuk erabiltzen dituzte eta horiek ez dira egokienak hori egiteko. Eta horren ondorioz kaos bisuala sortzen da gure eraikin askotan, plazetan eta bideetan. Eta are gehiago batzuetan ekipamenduak eta eraikinak kaltetzen dira. Gaur, getxotxukun bidez, eskaera bat eginda eta haus esaten du hitzez hitz. Pinturak kentzeko etxe bizitzetan eta hormetan trenbidearen etorbidean eta beste kale batean. Eta adibide bat da, besterik gabe, eta herritar batek eskatu du hau. Baina, itzuliko naiz nire gaira. Hala, kontuan hartu behar da lurpeko pasabidea konpondu behar direla eta hobetu behar direla eta artistentzako espazioak sortu behar direla. Agian, programaren bat sortu aldugu horretarako eta ziurazki kultura sailetik jakingo dute hori nola egin. Horrela, artistek aukera izango dute bere sormena islatzeko pasabide horietan. Horrela, implikatuko genituzke artistak batetik bere obrekin, udala bestetik bermatu beharko lukeelako argiteria eta bestelako elementu batzuk bermatu beharko lituzkeelako eta azkenik herritarrak. Izan ere, herritarrek aukera izango lukete gozatzeko eta beste modu batera ikusteko pasabide horiek. Kontuan hartu hori dela ekartzen dugun ideia. Ideia bat besterik ez da. Horrela, sailak edo arloak egoki deritzen modua aztertu beharko du eta ez da puntu bat amaitzeko, ez da azken puntu bat, baizik eta egikaritu beharreko ekimen bat. Hala, horrelako programa bat arrakastatsua bada lehiaketak bultza genitzake tokiko zein kanpoko artistentzat. Eta horrela, lor genezake getxo erreferente bat izatea hiri artearen eremuan gure udalerritik kanpore bai. Mila esker. Eskerrik asko, Bide Laspria andrea. Vamos a... Está, ¿no? Sí.
Cuando empecé a leer esta moción es verdad Mozioa que irakurtzerakoan, egia me ha costado un esan, poco terminar de entenderla. porque, zaila egin zitzaidan los ulertzea. puntos de Hala, votación del acuerdo bosketa puntu batzuk proposatzen dira eta bertan programa bat aipatzen da. Espazioak sortu nahi dituzte hiri artistentzat, grafitiak egin ditzaten, baina bestalde zioen azalpenean irisgarritasuna, segurtasuna, zikinkeria eta utzikeria aipatzen dira. Beraz, bi gai dira nire ustez. Eta nik uste dut konponbide horrekin, hau da grafitien galeria sortzearekin besteak konpondu nahi duzuela. Hori uler dezaket. Baina gure kasuan bananduko dugu. Batetik, egia da kezkatuta gaudela. Hala, ez dago garbiketa ona pasabide batzuetan eta ez dugu esango danak zikin daudenik, baina egia da, batzuetan arreta berezia jarri behar dela, baina batez ere kezkatuta gaude tunel batzuetan pertsona batzuk dauderako lo egiten, bertan lo egiten dute adibidez, errotatzu eta berango lotzen dituen pasabidean pertsonak egoten dira eta gaua bertan pasatzen dute. Beraz, guretzat, kezkagarriagoa da pertsonak kudeatzea, hau da, tunel hori okupatzen dute, etxe bezala, nolabait esatearren, eta hori kezkagarriagoa da pintatzea edo ez baino, ez da? Hala eta guztiz ere, lurpeko pasabide batzuetan landu behar da irisgarritasuna, hobetu behar da argiteria, horrela, mugikortasuna hobetuko genukeelako gure udalerrian. Zerbait esatearren, badaukagu beste lurpeko pasabide bat, konektatzen dituena errotatzu eta ibarbengoa, eta espazio hori aprobetxa genezake asko gainera poligonoko pertsonek ibarbengoako metroa erabili beharrean tunela erabiltzeko. Hala, tunela argituta egongo balitz, ez lukete autoa erabiliko eta zerbait esatearren. Grafitiei dagokienez zalantza bat dugu. Zoragarria da, espazioak sortzea hiri arterako, eta grafitia ez da arte berria, urte asko daramatza gure artean. Eta pentsatzen dugu artistek nahi badute, aukera izan behar dutela bere burua adierazteko, eta ez da polita izan behar edo ez. Azken finean, norberaren adierazpen artistikoa besterik ez da, baina zer kezkatzen gaitu? Ez da ibilbide profesionalaren barruan sartu behar. Grafitian, amateur diren pertsona asko daude. Adierazpen modu bezala erabiltzen dute grafitia, ez dute lan egiten artean, ez dute horretan jarduten, eta ez dakigu horrelako adierazpenek lekua izango luketen pasabide horietan. Hala, baitugu galeriak profesionalak diren grafiteroentzat, eta horrela, amateur diren grafiteroek ez dute aukerarik izango grafitiak egiteko. Hala, grafitiak lurpeko pasabideetan geratuko direnez, agian jazarpena egingo diegu beste leku batzuetan dauden grafiti horiei. Eta bai, atarietan, saltokietan, ez dira grafitiak egon behar, baina beste horma batzuk ere badaude, eta beste leku egoki batzuk daude arte hori adierazteko. Besteari dagokionez, oso ondo dago lehiaketak egitea, grafitientzako espazioak sortzea, eta bar. Baina zalantza asko ditugu planteamenduari dagokionez. Mila esker. Eskerrik asko. Muchas gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea. PSEtik ados gaude, bai, ona da, eta beharrezkoa da, espazioak sortzea, kultura adierazpenerako. Izan ere, gizarte kohesioko arloko zerbitzu desberdinetatik eta interkulturalitate, kultura eta gazteria saietatik lan egin dugu gazteenekin eta jarduerak egin ditugu grafitiak egiteko oso harrera ona izaten dute eta adierazpen artistikorako tresna ona dira horiek. Beraz, batetik, hildo horretan lan egiten dugu da, eta edonola ere ez zaigu gaizki iruditzen espazioak gaitzea horretarako kultura adierazpenerako, hain zuzen ere. Baina ez gaude ados mozioaren planteamenduarekin esaten duenean, auzoa konektatu behar direla tunel horiekin eta tunel horiek utzikeriaz beteta daudela. Eta grafitietara itzulita oso adierazpen kultural interesgarria dira, gure ustez. Eta uste dugu ez direla mugatu behar espazio horietara, ez dira soilik egon behar lurpeko pasabideetan. Hala, horrek ez du laguntzen babesa ematen eta ikusarazten tokiko artistak. Hala, tokiko artistak babesteko beste gauza batzuk egin behar dira. Zehazki, adibidez, diru laguntza garrantzitsuak eman behar zaizki eta kulturetxeak horiek atera ditu. Hala, ikusarazi behar dira horrelako adierazpen kulturalak. Adibide bat ematearren, azaroaren 25 ospatzeko, Algortako merkatuan mural bat eginda sentsibilizatzeko eta berdintasunaren inguruko kanpaina bat egiteko eta horregatik guztiagatik mozioaren aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Mildezola jauna. Bai.
Ados gaude Karolinak egin duen irakurketarekin, hau da tunelen inguruko konponketak oraindik egin behar direla, eta ondoren grafitiak sartu behar diren edo ez, ondoren aztertu beharko litzatekeela. Eta gero mozioari begira, aipatzeko, esan beharra dagoela, artea museoetan gordeta egon dela duela gutxi arte, dirudinen eta boteretsuen esku. Kaleko artea herrien esku ere badago, guztiontzat da hori, eta uste dugu guztiontzat ona dela hori. Gure ingurua edertzea ahalbidetzen digun arte espreso mota bat dira horma irudiak, grafitikak kasu honetan ebai. Erabiltzen ez diren paretak berreuskuratzen dira gure herriko artisten lana erakusteko edo gure herriko zenbait lekuetan aldarrikapenako gune ikoniko bihurtzeko. Ez da grafitia, baina ona ekarri dezakegu murala, Sake plazako muralari errepatzea besterik ez daukagu. Gure plazaren irudia asko aldatu du horrek eta Getxoztarrek asko maite dituen espazio bat bilakatu da, gainera plazari kalean izena eman dio. Beraz, bat gatoz, gure herriko kaleak kolorez alaitzea ez bakarrik tunelak, eta horren beharra dagoela, eta horma irudi horien bitartez, hainbat zentzazio helarrezi aldizkigula gure herritarrei. Horregatik eta labur izan da, alde popularrak aurkeztetuko museoaren alde egingo dugu. Eskerrik asko, Uriarte andrea. Bai, egun ondan hori atzera be, eskerrik asko alkate andrea. Bueno, sorpresa ona txarra egia zan ez dakit zelan ulertu mozio hau, eta egia da ez dakit zelan ulertu mozio hau, edo zergaitia batez ere, ez da? Ez dakit barritasuna adierazu goro dozuen, aitzindariak izan gura dozuen proposamen hau luzatzerako orduan, baina egia zan, harrituta nago eta ez dakit arrazoia, mozioaren arrazoia. Lurrazpiko bideetan herriko artistek eginiko grafiti programa bat sortzea eskatzen dozue. Guztiz ados. Ados gagozala ikusi daizuen zertan gabiltzan esango dutzuet. Kulturretxetik arte eta kultura ohiko espazioak ez diran lekuetara eroan gura dugu. Espazio barriak ustartu gura duguz. Artisten gaitik be hori jasotzen dugu. Baina haindan horren aldeko apostu egiten gagozana, algortako merkatua artistek euren erakusketa leku bilakatu daiten deialdia dagoeneko lusatu dugula. Gogoratuko dozuen moduan Getxoekin esan jasota dago. Baina hor, nire sorpresa, lurrazpiko bidetan grafiti programa bat sortzea eskatzen dozuenean. Grafiti eta muralismoaren artean dagozan ezberdintasunen arteko konotazio eta teknikismo debate baten sartu barik, alde batetik Karolinak apunte batzuk emon dauz, hor debate bat dago zer dan grafiti eta muralismoa, grafitero eta muralisten arteko lehiak alde batera itzita eta zuen mozioa, hormak, pasabideak, herriko artistek egindako marrazki lan politika zapainduta egotearen gurariagaz ulertuz, Getxoekin ezen barruan dagoana irakurriko dutzuet. Hain zuzen be, 73. puntua, KE2 ekintza. Honek, 4 ekintza daukaz barruan, eta euretariko batek hau dino. Udalerrian muralismoa egiteko eta horman esku hartzeko programa diseinatzea eta garatzea. Getxoekin ez egiten gagoz, lantzen gagoz. Hor daukazue mozioan proposatutakoa, eta badakizue egiten gabiltza da. Udalbatza hau osatzen da taldeko politiko danek onartu eta sinatutako akordio baten jasotako ekintza da. Azotu ulertzen, mozioaren helburua. Garrobi udalerriko alkartearekin lankidetzan hainbat lan egiten gabiltz. Besteak beste, hormen identifikazioa eta inventario bat egitea muralismoarekin zerikusia izan leiken esku hartzerako. Titulartasuna, materialak, neurriak, kokapena, inpaktua eta abar. Inguruneko antzeko prozesuak aztertzea. Urteko muralismo lehiaketa bat deitzeko lehen oinarriak idazteko aholkularitza espezializatua. Eta lehen esku hartze pilotu bat garatzea alkarte horrekin. Etorkizunari begira behar guztiak aurre ikusteko. Pilotoa urte honetan amaituko egingo da. Alba dugu, aurten hasiko dugu, artisten disposizioaren arabera. Are gehiago esango dutzuet, kulturretzeko 2022ko aurrekotuen zatitzu bat irakurriko dutzuet. Aurkezpena dagoeneko eginda dago, baina irakurriko dut osta bere. 4. kapituloa, sariak eta bekak. Hor, partida horretan, muralismoa egiteko deialdia agertzen da. Konbokatoria, muralismo.
Ekintza honen helburuak udal gobernuarentzako zeintzuk diran argiak dira. Esparru diferenteko helburuak proiektu bakar baten bidez lortzen direnean, kasu honetan 3, eta bai, anglizismo bat erabiliko dut. 3 V bikoitza, win, win to win. 3 helburuak irabazten dabelako. Artea herritarrei hurbildu, herritarrek erabiltzen daben ohiko lekutara joanez, artistei leku aproposa eta euren lana ezagutzera emoteko aukera emon, eta aldan heinean gizartearen laguntzaz gure herriko hormak polito eta dotore ukitea beti ere jendeak artisten lana errespetatzen badau. Herriko garbiketa sistema arinduz. Eskerrik asko. Bai, Elorza jauna. Eskerrik asko, alkate Anderea. Ziurazki ez dut ondo azaldu nire emozioa. Lehenik eta behin gustatuko litzaidake zerbait esatea. Orain dela urte asko eskatu dugu segurtasuna areagotzeko eta garbiketa hobetzeko lurpeko pasabideetan. Eta ziurazki ados egongo zarete. Aipatu dira batzuk eta horitako batzuk ez daude oso ondo, agian batzuk ondo daude, ez dut hori esango. Baina arazo asko daude, pertsona batzuek bertan lo egiten dute, eta bai, laburbilduz, bide horiek utzita daude, abandonatuta daude, hori aitortu dugu eta askotan salatu izan dugu pleno honetan. Baina gaur, ona beste kontu bat ekarri dugu. Hala, neurri bat aplika dezakegu tunel horiek hobeto egon daitezen eta jardueraren bat antolatzeko. Hain zuzen ere, tuneletan jarduera bat egin ditzakete grafiteroek. Eta agian, horren ondorioz behartzen dugu geure burua tunelak hobeto edukitzera, ez dakit ondo azaltzen dudan. Egia da, tunelak hobe egon behar direla grafitiak egon edo ez. Baina gaitzen baditugu zona gisa, artistek aukera izan dezaten grafitiak egiteko adibidez, argi eta garbi erakusten dugu horrela hobe egongo direla, horrela konprometituko garelako hobeto edukitzera tunel hori, baina gustatuko litzaidake zinegotziari esatea bakigula zer sinatu dugun. Normalean guk sinatzen duguna irakurtzen dugu, eta ez dut zalantzan jartzen programa asko egiten direla getxoekin ezen barruan, eta ematen duela behintzat horiek egingo direla, ikusiko dugu gero zer gertatzen den. Eta batez ere, batzuk muralismoarekin lotuta daude, baina zehazki ezaten duguna zera da. Ez dugu baztertzen beste leku batzuetan muralak egon daitezkeenik, tokiko artistentzat edo kanpoko artistentzat, profesionalak edo amateur izan horiek. Zehazki eta lehen esan bezala, laguntzeko eta lurpeko pasabide horiek hobeto egon daitezen, gure helburua da programa zehatz bat abiaraztea lurpeko pasabideetan. Eta bai, ezagutzen dugu programa, eta horma askotan egingo da, eta horrela sustatuko da artistek bertan lan egitea. Baina beste gauza batez ari gara, lurpeko pasabidez. Ziurazki ematen du zuk hori egingo duzula, eta gustatuko litzaidake esatea horma horietan, eta hor ari naiz getxoekin ezen barruan agertzen diren horma horietan artikulazioak egiten direnean grafiteroek zerbait egiteko, kasu horretan, bereziki kontuan hartzeko lurpeko pasabideak hori eskatzen dizut. Hala, bertan egotea nahi izateagatik ez du esan nahi beste lekuetan egon behar ez direnik. Ez, guretzat, komenigarria da zerbait egitea, zerbait antolatzea. Eta ziurazki kulturetzetiko oso ondo egingo dute. Tuneletara zuzendutako ekintza zehatz bat egitea gustatuko litzaiguke. Garbiketa betzeko, mantentzea betzeko, eta udal gobernuak tunelak behar bezala mantentzeko. Eta badakit zein den gaurko eguna. Eta nik uste dut, genero ikuspegia den barruan ez direla tunelak sartzen, ezta? Edo bai, sartzen dira, ze oso ilunak dira. Eta gaur, pentsa dezakegu puntu beltzen mapa horietan tunelak egon behar direla, ziurazki badaude tunelak, eta horrelako jarduketa batek ziurazki egoera hori obedezake, mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du. Ez. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak. Partido Popularra eta EH Bildu. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV abstentzioak, Elkarrekin Podemos. Eta honekin 185. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa, enpresa eta denden eskualdatze programa. Jubilazioek eragindako itxierak galerazteko. Bai, Rodríguez jauna.
Enpresa eta denden jaben jubilazioa arriskua izan daiteke desagertzeko arriskua hain zuzen ere. Seme-alabek negoziazioarekin segitzeko asmorik ez dutelako edota ondorengorik ez dagoelako jaben jubilazioa ematen denean enpresa eta denda asko desagertzen dira. Argi dago, gauza guztiek amaiera dutela, baina askotan, enpresa edo denden desagerpenak egitura giza ekonomikorako galera dakar. Gizartearen bilakaerak eta ohituren aldaketak negozio batzuen desagerpena dakarrela ezin ukatu. Eta zurrunbilo horren baitan, jubilazioa ere garai baten amaiera izatea gerta daiteke. Aitzitik, badaude bideragarriak izan arren, desagertzen diren denda eta negozioak, horien desagerpena herriarentzat, herritarrentzat eta getxoko ekonomiarentzat galera izanik. Jakin badakigu Zekobik Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin enpresak eskualdatzeko programa abian duela. Zeinak bideragarriak diren enpresen eskualdatzea lagundu nahi duten galera saiesteko asmoarekin. Baina gure ustez, getxok programa hori osatu beharko luke, baita egoera erreala zein den ezagutu ere. Lehen urratza egungo egoera eta etorkizunean izan dezakegun egoera ezagutzea izan beharko litzateke. Horretarako, funtsezkoa izango da, lehenengo azterketa bat egitea eta ondoren behatoki bat ezartzea. Bigarren urratza egoerari aurre egiteko estrategia diseinatzea izan beharko litzateke. Estrategiaren diseinu horretan, getxo enpresa algortako dendarromo bizirik, getxoko ostalarien elkarteak eta helburu bereko elkartek parte hartu beharko lukete. Baita langabetuekin eta pertsona migratuekin aritzen diren taldeak ere, eta nola ez, ekonomia sozialean aritzen diren elkarteak. Estrategia horrek hainbat zutabe izan behar ditu. Etorkizuniko jubilazioak eta beraz, saltokien desagertzeko arriskuak antzeman, enpresa eta denda arduratuko nahi diren pertsona egokiak bilatu, ekintzaileak eta negozio jabeak harremanetan ipini, mentoring eta laguntza programa martxan jarri, eskualdatu nahi den negozioaren bideragarritasun azterketak egiteko sistema ezarri, transiziorako diru laguntzak ezarri, jabeak eta negozio hartu duenaren artean garrantzia izan daitezkelako elkarrekin lanean aritzea denbora batez, formazio modura eta laguntza modura errelebo kontratuaren antzera. Dena den, lan honetan oso lagungarria izan daiteke esan bezala Zekobiren laguntza eta Bizkaiko Foru Aldundiaren esperientzia. Guzti honegatik, honako hau aurkezten diogu Getxoko bilkurak adosteko. Getxolanek aztertuko du jubilazioak Getxoko merkataritzan eta egitura ekonomikoan duten eragina. Bereziki, azken 5 urtetakoa eta datozen 5 urtetan gerta daitezkeen jubilazioen eraginez itxiera arriskuan daudenak antzeman. Getxolanek enpresa eta denden eskualdatzeko estrategia propioa diseinatuko du. Horretarako aintzat hartuko ditu Zekobi eta Bizkaiko Foru Aldundiaren esperientzia eta batez ere Getxoko eragile sozioekonomikoen ekarpenak eta parte hartzeak. Diseinatutako estrategiak behar duen babes ekonomikoa batzorde berezi batean aztertuko da, osoko bilkura honetako talde politiko guztiek ondo ezagutzeko eta babesteko aukera izateko. Bueno, mozioan esan bezala, guk jakin badakigu horrelako programak badaudela, baina gure ustez programa horietan ez dute momentuz nahiko eraginkortasuna adierazten programa horiek. Osea, egungo gogoeran, gure herrian ikusten ditugu lonja huts asko daudela, jakin badakigu ere bai, programa honek ez duela arazoa bere osotasunean konponduko, agian portzentai oso txikian izan daiteke, baina egun beteta dagoen lonja bat ez bada usten programa honen eraginez, ondo etorritako programa izango litzateke. Porque nosotros pensamos que apostar por un programa de transmisión. Uste dugu, belaunaldien hartako programa baten alde egiteko apustuak hainbat alderdi hon dituela. Alde batetik, uste dugu, ezagutzak transmititzeako errastasunak ematen ditugu, lan irterak ematen dizkiegu laguntzak behar dituzten pertsonei, gainera lonja hutsoiek erabiltzen ditugu, eta gainera lortuko dugu Getxoko denda eta enpresa tradizionalek irautea. Eta uste dugu horretarako Zekobik egiten duena ondo dagoela, baina ez da nahikoa itxarotearekin. Ea etorriko diren, laguntza eskatuko diguten, uste dugu aldaketa bat egon behar dela gure jarreran eta proaktiboak izan behar dugula, merkatua ezagutu behar dugu, aurre hartu behar diegu egoerei, programak diseinatu behar dira langabestian dauden langilei ideia emateko, ez da, agian ez dute inoiz pentsatu mertzeria bat izan dezaketenik, baina agian orain aukera bat da, aukera hori ematen zaielako. Itxaron beharrean bilatu eta ekin, hori da
asmoa. Esan bezala irtenbidea ez da izango, baina bai irtenbide hori lortzeko urraz bat. Eta ezin ukatu egoera larria dela. Eta larria da ez bakarrik pandemiaren eraginez. Gure merkatariek eta herri osoko edo Euskal Herri osoko merkatariek egoera larrian daude hainbat eragilengatik, ezta? Bata zalantzarik gabe da merkatu elektronikoa edo merkataritza elektronikoa. Denok uste dugu oso erreza dela horren ostea, ez dugu pentsatzen horrek dakarren ondorioak. Baina ezke gainera, tokiko merkatari eta merkataritza elektronikoren arteko lehia baldintzak ez dira berdinak. Tokiko merkatariek hemen ordaintzen dituzte zergak, eta merkataritza elektronikoak esate baterako gehienak edo denok ezagutzen ditugun horiek, paradisu fiskalak bilatzen dituzte edo Europar Batasunak dituen zazi paradisu fiskalak Irlandan kasu. Beraz, hor ez dago berdintasunik. Eta gauza bera gertatzen da merkatalgune handiekin, jakin badakigu esango diguzuela Getxon ez dagoela horrelakorik, egia da, baina Getxo horrelakorik inguratuta dago, bai Berangon, bai Leioan. Hor zer gertatzen da, lan baldintzak asko prekarizatzen direla. Multinazionalek egin ditzakete eskaintzak tokiko merkatariek egin ezin dezaketenak. Beraz, gauza guzti hauek hartuta, tokiko merkataritza babesteko hartzen diren neurri guztiak gutxi dira. Eta hau da, proposatzen den neurri bat besterik ez. Jakin badakigu batzordean esan zenikuterako, lan batzuk egiten direla, programa batzuk abiatu direla, beti ere eskariari erantzunez bezala, baina jakin badakigu baita ere, une honetan udalak ez dakiela hurrengo 5 urtetan zeintzuk denda itxi daitezkeen jubilazioaren eraginez. Eta hori da gure ustez aztertu beharrekoa, eta gero esan bezala itxaroten egon beharrean ea zer eskatzen diguten, kalera atera jendeari esateko aukera hauek daude eta aukera hauek bultzatu. Hori azken finean mozio honetan proposatzen duguna. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Bai, Uria Idazpia Andrea. Eskerrik asko. Bueno, la jubilación, el cambio de domicilio... Eskerrik asko, erretiroak, etxe aldatzea eta bestelako arrazoi pertsonal batzuk dira negozioak izteko arrazoiak. Urtero gertatzen da, ekonomikoki bideragarriak diren enpresak desagertzen dira erretiroengatik, baina enpresa horiek eukitzen dituzte besteroak eta hornitzaileak ezagutza daukate, esperientzia dute eta hortik proiektu berriak abiarazi daitezke eta gainera aukera ona izan daitezke lanik ez daukaten pertsonentzat baita gure udalerrian ere. Gainera, horrek aukera ematen du negozio tradizionalekin jarraitzeko, bizitza osoko negozioekin aurrera egitea, eta gainera gure ondare kulturala bermatzeko aukera ere bada. Egia da programa batzuk daudela, eta emaitzak relatiboki positiboak direla, adibidez berriz enpresa programa dago hemen, Bilboko Merkataritza Ganberak Eusko Jaurlaritzarekin lankidetzan sustatzen duen programa hori, martxan dago, eta programa horrek daukan onuretako bat da enpresari laguntza ematen zaiola, akonpainamendua, ez da erraza izaten negozioa esku batutatik bestera pasatzea. Egia da, jubilatzea edo beste toki batera joatea, atzean inongo trabarik utzi gabe eta negozio atzean uztea zaila dela. Horregatik uste dugu mota hauetako ekimenek aukera ematen dietela. Kanpora doazenei negozio hori transmititzeko eta hartzen dutenei abantaiak izateko onuragarriak direla. Horregatik, beste adibide batzuk aipatuta eta adibidez Katalunian badago ekimen bat oso interesgarria, Bartzelonako unitateak, Bartzelonako udalak, Bartzelona Aktiba programaren barruan, sustatu dute sartzeagatiko negozio asko galdu egingo dira hurrengo urteetan, eta aldiz, enpresak sortuta horrelako programen bitartez, posible da itxi egingo liratekeen enpresen 15% mantentzea. Beraz, hor argi dago estatistikek erakusten dutela emaitzak positiboak direla. Aldi berean, badakigu antzeko programak daudela Euskadin, baina uste dugu Getxolanek badituela baliabideak horrelako programak egiteko, eta beraz, mozioaren alde bozkatuko dugu, uste dugu garrantzitsua dela ekonomiaren arloko prebentziorako programa bat dela, eta batez ere ez dugulako nahi gure udalerriko kaleak egotea itxitako den desbeteta. Beraz, ekimen hau jasotzen dugu, uste dugu enplegua eta
eta ekintzailetza sustatzeaz gain, uste dugu herritarrei ere bizitasuna ematen diela eta gure herria hobeto egongo garela. Mila esker, alkate. Muchas gracias. EH Bildu en la moción. EH Bilduk oso ondo jaso du mozioan, esan du badaudela programa batzuk, Zikobik ere jarri ditu martxan, Bizkaiko Foru Aldundiak laguntzen du. Eta programa horrek, esan bezala, jarduera ekonomiko horiekin jarraitzea da, ezta? Bideragarriak direlako eta ekonomikoki ez dagoelako horrelako arazorik. Enpresa batzuek urte asko daramatzaten merkatuan, bideragarriak dira, errentagarritasuna ematen dute, baina egia da batzuetan ez daukatela nork hartu negozio hori uzten dutenean. Orduan helburua da jarduera horrekin aurrera jarraitzea, ekintzaileen eskuetan, prest daudenak enpresa horiek hartu eta horretan lan egiteko. Beraz, programaren helburua da pixka bat helburuak eta gaitasunak uztartzea balio merkatua duten negozio jasangarriekin aurrera egiteko eta pertsona berriei horiekin jarraitzeko aukera emateko. Enpresak transmititzeko programa horretan aholkularitza eta akonpainamendua ematen zaie, bai jubilatu nahi dutenei, bai enpresa horiek hartu eta ekintzailetza prozesu batean sartzeko helburua dutenei. Beraz, hori da garrantzitsuena, gaitasuna du proiektu horrek berez udalerri berekoak izan gabe ere, bai, antzeko interesak dituzten bi pertsona uztartzeko. Informazio saioak egiten ari dira, zerbitzu hauei buruzkoak, informazioa ematen zaie zerbitzu hori erabiltzeko interesa duten merkatariei, eta lantzen ari gara Bizkaiko Foru Aldundiarekin programa honetan, pixka bat lankidetzan sakontzeko eta arlo honetan aurrera egiteko. Eta uste dugu hori dela aurrera egiteko bidea, oso zerbitzu konplexua da. Gauza asko esan daitezke, baina konplexua da. Eta orduan, ulertzen dugu ezin dela mugatu udal mailara. Logikoena da lankidetzan jarraitzea Bizkaiko lurralde osoan, eta eremu hori askoz ere egokiagoa da programa hori garatzeko. Izan ere oso erraza da jubilatzen diren pertsonen eta enpresa bat hartu nahi duten pertsonen interesak uztartzea lurralde osoko eremua hartuta. Halaber, badakigu datorren 2022 urterako hainbat ekintza daudela aurreikusita Getxolanen programa honekin aurrera jarraitzeko, teknikari espezializatuek sortu dituzte eta jarriko ditugu gaur egun dauzkagun datu baseekin batera, ikusteko posible den neurrian aurreratzeko zein izango diren hurrengo jubilazioak. Gainera, Bizkaiko Foru Aldundia lantzen ari da momentu honetan merkatariei ebaluazioa eta azterketa egiten, zein momentu honetan batzuk ez dira bideragarriak COVID-19 ondorioz, baina batzuk berreskuragarriak izan daitezke eta bideragarriak izan daitezke berriro. Beraz, guretzat, ibilbide horria da Bizkaiko Foru Aldundiarekin lankidetzan jarraitzea eta jarraitzea programa horietan sakontzen. Beraz, uste dugu bide honean goaz dela. Ez dugu uste hau zerbitzu propio bat sortzeko une egokia denik, baizik eta Bizkaiko Foru Aldundiarekin, Demarekin, Zikobirekin martxan dauzkagun proiektuetan jarraitzeko unea. Horrek ez du esan nahi gure erantzukizunei entzungor egiten diegunik, gu ez gaude zain, Getxolan ez dago zain, Getxok proaktiboki egiten du lan. Beraz, hori da gure posizioa eta abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Bai, Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Sí, nosotros también nos vamos a abstener. Bai, gu ere iritzi berekoak gara eta abstenitu egingo gara. Batez ere, udalbatzara ekarri den proposamen honek arrazoia duelako. Errealitatea hori da, ez dugu ez estatuko, errealitate hori daukagu aspalditik gainera, duela hainbat urtetatik. Egia da, merkatariei eta enpresari txikiei aholkularitza ematen zaiela, Esprin ere lantzen da programa hori, eta horretarako plan espezifiko bat ere badago, eskualdatzeak egiteko, diru laguntza jasotzeko, aholkularitza jasotzeko, eta estatistika batzuen arabera, bakarrik Euskal Herriko enpresen 40% irauten diela bigarren belaunaldira eta 15% bakarrik hirugarren belaunaldira. Orduan galdu egiten dira bidean eta ikusi dugu udalerri honetan konbertsio emblematiko batzuk galdu direla. Lorea, bizitza osoan hemen ditugun beste batzuk agian ez zaielako aukera hori eman jarraitzeko laguntzak egon badaude, baina konplikatua da hori jasotzea eta alderdi proposatzaileak arrazoi du oso ez ezagunak dira. Hor daude, baina bilatu egin behar dira.
horretarako daude aholkulariak, noski, baina nik uste dut komunikazio lana egin behar dela horretan bai, espriren aldetik, zikobiren aldetik, udalaren aldetik. Eta nik ez dute oso argi ikusten hori kalean dagoenik eta jendeak ezagutzen duenik. Egia da, programak existitzen dira, baina gogoetan ikuste dut izan daiteke ea Eusko Jaurlaritzak bideratu behar duen programa hori edo Bizkaiko Foru Aldundiak edo udalak. Nik uste dut agian bestelako udalei jakinarazi beharko litzaiekela zer jarduera egiten den. Dena den, nik uste dute okerra litzatekela hau bestea, ze ez da hitz egin diruari buruz, aurrekontuari buruz, baina argi eduki behar dugu udalaren eskumeneko zereginetara bideratu behar dela. Adibidez, getxoekin ezen bitartez alokairurako emango dugun laguntza, eta uste dut pixka bat mot geratu dela gainera partida ekonomiko hori, eta agian uste dut mozioa planteamendua zuzena dela, baina gehiago zehaztu beharko liratekela gauzak eta oso konplexua dela, eta agian beste modu batera egin beharko liratekela. Agian komunikazio kanpaina zabalagoa egin beharko litzateke, etorkizunean gogoeta sakonagoa egiteko eta ikusteko kudeaketa hori nork egin beharko lukeen, ez? Agian Eusko Jaurlaritzak, agian Bizkaiko Foru Aldundiak, horregatik abstenituko gara. Eskerrik asko. Bai, alkate Andrea. Ekonomika sustatzeko sailean badakigu lurraldeko biztanlea zehartzen ari dela. Bai eta merkataritza, ostalaritza edo zerbitzu negozio baten buru diren pertsonak ere. Nola ez, egoera honek kezkatzen gaitu. Desde nuestro departamento, como se ha hablado, y como ya se indicó en la Comisión de Ciudadanía, Herritarren batzordean aipatu genuen aurreko urrian egin ditugu informazio saioak, komentatu dira ja aurretik. Hain zuzen, beharrezkoa baldin bada zerbitzu eta erakunde hoiei negozio transmisioetara bideratzeko. Datu basea ere bateratu dugu ikusteko zehaztasun handiago zer gertatuko den hurrengo 5 urteetan, zer nolako erretiroak egongo diren. Eta 2022 begira gure helburua da gehiago sakontzea eta xehetasunak ezagutzea zer nolako eskaera dagoen horrelako zerbitzuetan ekintza zehazteko eta eskaera horri erantzuteko. Ezagutzetan sakonduko dugu, aztertuko dugu, antolatuko dugu eta batez ere egingo duguna da merkataritza sozietateetan jarri arreta, ze zailagoa da jakitea bazkideen zenbat dauden egoera horretan. Horren guztiaren helburua izango da prestakuntza bat egitea, trantsiziorako prestakuntza hori. Lan hori ja prestatuta dago eta 2022an egingo dugu. Aldi berean, sentsibilizazioa ere jorratuko dugu, egingo ditugu informazio saio batzuk, enpresa buruei egingo zaizkie, eta 4 hilabetekoka egingo dira. Enpresa munduko eragile guztiei zuzenduta egongo da, eta horrela gai izango gara jakiteko zein diren beren kezkak, beren beharrak eta bar. Gainera, enpresa buruekin eta merkataritza sozietateekin ere hitz egingo dugu, eta horretarako teknikari espezializatuak izango ditugu prozesuan, batez ere Bizkaiko Foru Aldundikoak, baina baita Eusko Jaurlaritzakoak ere. Batez ere, sakondu nahi dugulako gainera akonpainamenduan. Eta horretarako, helburua da administrazio espezializatu horiekin lankidetzan aritzea, urrats horiek sendotasunez emateko, oso urrats luzeak izaten dira, konplexuak, eta helburua da laguntzea, akonpainamendua ematea, prozesu hori ahalik eta modu onenean emateko amaiera. Aurretik ere, aipatu dugu transmisio prozesu hori teknikoki konplexua dela. Horretarako denbora eta esperientzia behar dira, prestakuntza teknikoa eduki behar da, eta kontzeptu ezberdinen inguruan hitz egin beharko genuke, fiskalitateari buruz, finantzari buruz, finantzei buruz, alderdien arteko negoziazioari buruz, eta bar. Egiaztatu duguna da, egia esan, oso gutxi dauzkagula zerbitzu hori integroki, osoki eskaintzen diren programak. Orduan, pentsatu dugu egokiena dela, lankidetzan aritzea administrazioek dagoeneko martxan dauzkaten programekin, zehazki Foru Aldundiarekin lankidetzan gaude, teknikari bat prestakuntza jasotzen ari da arlo horietan,
eta lehen aipatu den berriz enpresa programaren bitartez, Karolinak ere aipatu du, lankidetzan aritzea eskaintzen duguna osotzeko. Ze azken finean, programa horien helburuak bat datoz gure helburuekin, eta programa horiek daude udalen eskura, gainera teknikari kualifikatua dituzte, esperientzia luzea dutenak, eta Getxoren kasuan ere badaude hainbat kasu eta hainbat negozio dagoeneko aztertu direnak. Diru laguntzei dagokienez, Bizkaiko Foru Aldundiak baditu laguntza zehatz batu, ekintzailetza sustatzeko ildoaren barruan, eta zehazki joan den urrian itxi zen azken deialdia. Erakunde bakoitzari 5.000 euro ematen zitzaizkion, hain zuzen eskuratzaile bakoitzako diru laguntza bat ematen da, 15.000 euro arte. Ulertzen dugu enpresa buruekin lan egitea garrantzitsua dela, zuzenean lan egitea beraiekin eta beste administrazio batzuekin lankidetzan, eta uste dugu hori dela modurik eraginkorrena laguntzeko eta enpresa sareari ekarpenak egiteko. Logikoki partekatu egiten dugu kezka hori, bai mozioa aurkeztu duenari, bai gainerako alderdiei, baina gu abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Bueno, parece ser que la moción va a salir, pero... Badirudi mozioa aurrera aterako dela, baina pixka bat pena ematen dit, ez dela aterako babes handiarekin eta orokorrarekin. Ez dakit oso ondo nola adierazi, baina eskumenei buruz hitz egiten dugunean, kontu horrek ez gaitu kezkatzen, berdin digu eskumena norena den, Eusko Jaurlaritzana, Diputazioarena, ze gutxik dauden gela kaleak eta ilun eta bakarti dauden kaleak Getxokoak dira, eta uste dugu Getxoko udalak aurre egin behar diola horri. Logikoki lankidetzan ibili behar da, bai Diputazioarekin, bai Eusko Jaurlaritzarekin, mundu guztiarekin, baina gu udal honetako zinegotziak gara. Hemen ez da proposatu zerbitzu berri bat sortzea, guk ez dugu hori esan, gure helburua da hau pizgarria izatea lantzen ari den horrekin jarraitzeko. Eskertzeko modukoa da, dena den orain eman den informazio guztia jasotzea, ze batzordetan eskatu genuenean ez zitzaigun eman, ez dakigu hau eskatu genuenetik egin den, edo aurretik ere egin da zegoen, ze guri ez zitzaigun erantzun eta guk aldera batzordean egin genuen. Esan ziguten ez zekitela zein ziren 5 urtetarako aurreikusitako jubilazioak, eta aurretik ere jubilatutakoen kontrola bazegoela, baina etorkizuna begira ez zegoela kontrolik. Esan zuten kontuan hartuko zutela eta ikusten ari gara gauza batzuetan positiboa dela. Baina aurrekontuetan ere ez dugu ikusten programa hau. Alderdi Popularreko ordezkariak esan duenez, programa honen aurrekontu orokorrean ez jasotzen, baina badakizue ez digutela daukagun diru guztia erabiltzen uzten. Orduan guk mozioak erabiltzen ditugu horretarako eta Alderdi Popularrak ere gauza bera egiten du. Berain ordezkariek esaten duten bezala, aurrekontuen teknikagatik. Dena den, nik uste dut udal honetan eta udal honetan pena ematen duena, benetan dela zer nolako zailtasuna dagoen gauzak babesteko ez derelako nireak, ez ditudalako nik proposatu. Uste dut hori argi ikusten dela interpretazio batzuetan, baina besterik gabe programa gauzatu egingo bada, ongi etorria, egingo bada primeran, eta berriro ere esaten dut, Getxolan bai, zain dago, Getxolan ez doa gaur egun merkatarien gana, egunon, badakit, zu jubilatu egin zaitezkela hemendik eta 4 urtera programa bat daukagu honetarako. Getxolanek ematen dituen ikastaroetan, hain zuzen, komertzio jarri nahi dituzten langilei ematen dizkieten ikastaro horietan, ez du programa honen berri ematen. Beraz, helburua da ekimena izatea, arazoa ezagutzea eta arazoari aurre egitea. Eskerrik asko, beste norbaitek hitza hartu nahi du. Beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrako bozkak, ez daude, eta abstentzioak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Zanekin 186 garren puntura pasatuko ginateke,
Getxo Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa osoko bilkurarako, batzordeetarako eta erakunde autonomoen batzordeetarako pandemian herritarren parte hartzeko ezarritako baldintzei eustea. Rodríguez jauna. Bai, ez gara nekatzen pandemia amaitu ez dela entzutea, segun hauetan gehiago gainera, baina gobernu taldeak erabaki du aurreko egoerara itzultzea oposizioa kontutan izan gabe eta oposizioari prentsa ohar baten bidez jakinarazita. Hasiera batean positibo dirudien arren, jatorrian akastuna eta adostasun gabekoa da eta ondorio kaltegarriak ditu. Pandemiak streaming bidez emandako batzordeak eta artezkaritza batzordea ere ekarri zizkigun. Eta herritarrek parte hartzeko erreztasun handiagoa, mezu elektroniko soil bat nahikoa baitzen herritarrei entzuteko. Baina badirudi, zerk desorosotasuna sortzen duela. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak hartutako erabakiak batzordeen eta batzarrean estremina ezabatzen da, eta osoko bilkuran, batzordetan eta artezkaritza batzordetan, posta elektronikoz parte hartzeko aukera kentzen du. Erabaki horrek traba handia egiten dio herritarren parte hartzeari. Ordutegiak goizekoak dira eta bakarrikera presentzialean parte hartzera behartzen ditu herritarrak. Baina bada beste zailtasun bat erantzita eta ia izkutukoa. Batzordeak publikoak dira. Hori da Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek ukatu ezin dutena. Horregatik herritarren parte hartzea zaildu egin dute. Streamia kentzeko erabakiari batzordeak kokalekuz aldatzea gehitu behar zaio. Ohar txiki baten bidez jakinarazita. Ohar horren arabera, edukiera ikusten duen bitartean joan ahal izango da. Santa Clara eraikineko aretoa ezagutzen duen edonork badaki batzordekideen presentzia hutzak ia guztiz betetzen duela gela horren edukiera. Pandemiaren aurretik batzorde eta artezkaritza batzordeak osoko bilkura aretoan egiten ziren. Jendea sartzeko adinako edukiarekin. Orain hori ere mugatu egin nahi da. Horren bestez, erabaki hau proposatzen diogu osoko bilkurari. Batzordeak eta artezkaritza batzordeak streamen bidez ematea edozein tokitan egiten direla ere eta jendea sartzeko aukera mugatu gabe. Pandemian zehar gaitutako batzorde, batzar eta osoko bilkuretan parte hartzeko bidea baldintza berdinetan mantentzea. Hau da, mezu elektroniko bat bidaltzea aurreko helbidetara eta aurrez ezarritako baldintzetara. Osoko bilkuretan, batzordetan eta artezkaritza batzordetan jendea behar bezala egoteko adinako edukiera duten esparruetan egiten dela bermatzea. Egia esateko, ez dakit oso ondo zer esan gure emozioaneko garbi agertzen dela gure jarrera, proposamena eta kritika. Baina lehenik eta behin salatu behar dugu erabakia nola hartu zen, ezta? Talde guztien adostasunez, lo vamos a dejar para otro momento. Hori beste momentu batean aipatuko dugu. El equipo de gobierno decidió informar a los grupos de la oposición. Horrela, gobernu taldeak oposizioari jakinarazi zion orain arte bezala. Prentsa ohar batekin eta konponbari Anton. Jaitsi berriro eta barkamena eskatzea berriro eta akatsa izan dela esatearekin berriro nahikoa dela uste duzue. Baina akatz berdina behin eta berriro erreplikastrategia dela ematen du edo bestela uste baino torpeagoak zaretela. Erderaz esaten den bezala, no kuela, ni el error ni las disculpas. Pandemiak ezer gutxi ekarri badigu, udal honetan behintzat, herri partaidetzaren tresnen hobetzea izan da. Streaminga gauza ona da, bai plenoetan, bai batzordetan eta artezkari batzordetan. Baina zuek ez duzue nahi. Zer eskutatu nahi duzue? Zeren beldur zaudete? Nos diréis que las... Esango diguzuek batzordeak publikoak direla eta jendea hor daitekeela. Eta jende gutxi dorrela. Baina zuen bizitza erosoagoa izateko batzordeak eta plenoak orain asean zer egiten direla eta goizez gainera. Hala, jende askotan lanean egoten da, ohitura txarra da, baina hala da. Hala, gobernu taldea konpromiso irmoa dauka bai parte hartzearekin eta baimen askatzen dute pertsona batzuek gai zerrendez gozatzeko. Baina norbaitek nahi badu etorri,
areto hau utzi duzue eta beste leku batera eman dituzue. Gela horretan aforoa eta betetzen publikorik gabe. Beraz, pentsa etzazue nolakoa den publikoarekin. Ondo legoke aire kalitatea neurtzea bertan. Y por último, Etorri ezinean galderak emaiez egitu aukera zuten. Orain, aukera hori ere kendu diezue. Bertaratu behar dira. Goize, noski, que sus señorías deben conciliar. La ciudadanía no. herritarrek ez dute kontziliatu behar, plebeak egokitu beharra dauka. Azkaria arnaz gabe geratzen zelako irakurtzerakoan, baina zein edaki, baina beste aukera bat kendu diezue. Eta asko hitz egiten duzue herri partaidetzaz. Hau bete egiten zaizue, kanpainak, weba, tresnak inkestak eta kartelekin. Baina realitatea oso bestelakoa da. Behin eta berriro salatu dugu zuek herri partaidetza hitza erabiltzen duzue. Herri partaidetza mugatzeko eta kontrolatzeko. Eta orain egin duzuena agerian uzten duen zuen benetako izaera. Uribe La Estrella. Bueno, ese tema, como sabéis, ya lo hemos tratado. Dakizuen bezala, gai hau aurreko osoko bilkuran jorratu genuen, batzorde desberdinetan, oposizioko talde desberdinok aipatu dugu, prentsan atera da, Getxobarrin atera da, eta nik uste dut, askotan adierazi dugula oposizioan aurka gaudela, neurriaren aurka gaudela. Hala, erabaki da, streaminga kentzea batzordeetan eta artezkaritza kontseiluetan, eta orain ez dago aukerarik bilera horiek ikusteko streaming bidez, eta gainera ez dago aukerarik galderak egiteko posta elektronikoz. Beraz, behin eta berriz errepikatuko dut espazio horietan esandakoa. Hala, uste dugu streaminga eta parte hartze telematikoa oso neurri garrantzituak direla pandemiaren ondorio sartu ziren, baina gardentasuna hobetu zen horiekin gure udalerrien eta horregatik nahi dugu mantentzea. Hala, neurri horiek kentzea Elkarrekin Getxorentzat atzera pauso bat ematea da, eta hori ez da guk defendatzen dugun gobernantza eredua, eta esan dudan bezala gure eskaerak eta erreguak egin ditugu hori mantentzeko. Horregatik eta ikusita gobernu taldeak atzera egin nahi duela gardentasunean eta parte hartzean, mozioaren alde gaudela adierazi nahi dugu eta bai, ados gaude streaminga berreskuratzearekin. Uste dugu streaming bidez eman behar direla horiek guztiak. Parte hartzea mantendu nahi dugu galderen bidez eta posta elektronikoaren bidez espazio horietarako. Eta gainera, afora mantentzen duen espazio bat nahi dugu eta azkenengo galdera hau litzateke izan ere, ematen du murrizketak areagotuko direla kutsadura gehiago dauderako eta ez dakit orain ere berreskuratuko den streaming hori kontuan hartuta agian aforoak murriztu egingo direla. Mila esker. Mila esker, Andrea. Bueno, desde el año 2011, a raíz... 2011-tik, mozio baten ondorioz eta mozio hori hemen onartu zen, alderdi sozialistak onartuta, martxan jarri zen osoko bilkurak streaming bidez ematea eta 10 urte geroago administrazio askotan ez da gertatzen hori. Toki mailan noski. Hala, COVID-19 pandemia hasi baino lehen, 2019an osoko bilkurak streaming bidez ematen ziren. Izan ere, herritarrek aukera zeukaten etortzeko, aukera zeukaten galderak egiteko zuzenean alkateari zuzenduta, eta gainera aukera zeukaten zuzenean joateko informazio batzordeetara eta artezkaritza kontseiluetara eta bertan galderak egiteko, eta ez. COVID-19aren aurretik ez egoen streaming bidezko erreprodukzioa batzordeetan, baina aukera zeukaten etortzeko, mugikortasuna murriztu zen, presentzialtasuna murriztu zen, eta bestelako gauza batzuk gertatu ziren COVID-19aren ondorioz. Eta horren aurrean, udala egokitu behar izan zen azkar, eta osoko bilkurak egin genituen baita batzordeak ere beste modu batera. Eta kontuan hartu genuen, udalbatzako kide guztio parte hartu behar genuela. Hala, kontuan hartuta egoera eta ordezkaritza proportzionaleko sistema bati jarraiki eta geroago gainera bermatzeko herritarrek parte hartu ahal zutela, terminorik antzekoenetan, aukera eman zen zinegotziek telematikoki parte hartzeko eta gainera aukera zeukaten horrela parte hartzeko herritarrek eta emailaren bidez parte hartzeko aukera ere eman zitzaien. Hala, gobernu taldeak hori adierazi zuen eta krisialdi garaian adostu zen hori deskonfinamenduan, pandemian eta garai horietan guztietan adostu genituen neurriak eta denok genekien aldaketak egiten zirela egoera horregatik, pandemiak eragindako egoera puntual horregatik eta gero irauliko zirela. Beraz, ez da alde bakarreko erabakia izan. Ez, horiek izan ziren akordioaren terminoak, bilerak egin genituen astelenetan, pandemian zehar, astelenetan bilerak egin genituen ordezkarien bidez, alkatearekin eta krisialdia kudeatzean hori erabaki genuen. Orain, presentzialean gaude, zuzenean egon gaitezke hemen, bai informazio batzordeetan eta plenoan, eta streaming bidez ez da parte hartze kontu bat, baizik eta gardentasun kontu bat. Horregatik hain zuzen ere, uste dugu antzeko efektua duela grabazioa jartzeak. Gero, grabazioa jartzen da, udal webgunean,
ospatzen den egun berean zehazki, eta guk uste dugu efektu antzekoa dela. Aurrekoaren ildotik aforoa mugatu zen eta pandemiaren egoerak dakarren ondorioarekin batera, beti mugatu egin da aforoa eta hori egin da espazioaren dimentsioak mugatuta. Hori kontuan hartuta, erabaki da batzordeak egitea Santa Clara eraikinean. Guk uste dugu lan espazio ona dela, mahaia handia da eta bertan alderdi desberdinetako kideok aukera daukagu bertara joateko eta urruntze neurriak errespetatuz gainera aukera eman da herritarrei etortzeko eta termino berberetan eman da aukera hori, pandemiaren aurreko termino berberetan. Hala, posta elektronikoa erabiltzeko aukerari dagokionez, aukera hori ezoiko modu batean ezarri zen, ez egoelako aukerarik ona etortzeko eta ez zutelako herritarrek aukerarik ona etortzeko zuzenean. Eta berriro ere, egungo egoerara itzuliko naiz, herritarrek aukera daukate ona etortzeko osoko bilkurara eta batzordeetara. Galderak egin ditzakete beraz batzordean bertan, eta bestela, presentzialki etorri ezin badira, aukera dago idatziz egiteko galdera horiek. Hala, aukera dago udal erregistroaren bidez, eta guk uste dugu hori dela biderik egokiena, noski. Izan ere, bermatzaileagoa da posta elektronikoarekin alderatuta. Laburbilduz, prozedimentalagoa da, harreman zuzena bermatzeko herritarren eta administrazioaren artean. Eta bukatzeko zerbait esan nahi dut. Bitxia da EH Bilduk mozio hauek ekartzea kritikatzen egungo sistema ona delako. Hala, EH Bilduk aukera daukanean gobernatzeko adibidez galdakaon ez dituzte igotzen informazio batzordeetako aktak webgunetara epe barruan. Gainera, ezin da publikoa jan batzordeetara, atea itita egoten da batzorde horietan, eta gainera nola ez dira streaming bidez ematen. Esan bezala besterik gabe aktak igotzen dituzte eta maiz ospatu eta hilabetera. EH Bilduk esaten du gobernu taldeari ahoa betetzen saiola parte hartzearekin, eta nik uste dut hori gertatzen saiola EH Bilduri. Izan ere EH Bilduk aukera daukanean gobernatzeko ez du egiten eskatzen duena. Aurreko guztiagatik noski aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Elorza jauna. Eskerrik asko alkate anderea. Pandemiari esker, zerbait eskertu diogu bai, hori streaminga da. Hala, herritarrek aukera zeukaten streaming bidez ikusteko bilerak eta gainera aukera zeukaten posta elektronikoa erabiltzeko. Hala, lasaitu dira neurriak eta normaltasun batera itzuli gara, baina ondo legoke horiek jarraitzea. Neurri horiek abian jarraitzea. Hala, aurreko sistema osatu beharko litzateke neurri horiekin eta horrela gardentasuna eta parte hartzea areagotuko lirateke. Hala, Santa Clarari dagokionez eta bertan egiten dira batzordeak eta nik adibide bat emango dizuet besterik gabe. Absurdoa da bozeramaien batzordea beste leku batean egitea. Hala, hemen egiten dugu hori eta absurdoa da beste guztiak bertan egitea askoz gehiago garelako. Bitxia da, ezta? Besterik gabe hausnarketarako esaten dizuet hori. Aurrekoa esan da eta hasierara itzulita. Alderdi popularrak informazio batzordeetan eta batzordeetan leporatu zion gobernu taldeari horrelako neurriak kentzea. Gainera, beste taldeek bat egin zuten gure adierazpenekin bat egin zuten momentu hartan eta ez da berria. Orain, gure proposamenei jarraiki beste talde batek, kasu honetan EH Bildu kopiatzen du guk esandakoa eta plenora ekartzen ditu gure ekarpenak eta iradokizunak. Bihotz-bihotzez esaten dizuet, benetan, egin nahi duzuena, baina nik uste dut originalak izan behar zaretela eta ez gaituzuela kopiatu behar. Hala, azken ikustatuko litzaidake zerbait gogoraraztea, bai zuei, bai bestei, oroar. Ez zarete gure ordezkariak. Hala, alderdi popularraren izenean ezagutzen dut eta guk baitugu ordezkariak, izenak eta ahotsak bere ideiak adierazteko, gure ideiak adierazteko eta ez zuek, ez beste taldeek, ez duzue erantzukizun hori hartu behar zuen gain, mila esker. Eskerrik asko. Galduroz Anderea. Eskerrik asko, alkate Andrea, egun eta egun on guztioi. Azken denboretan, gure bizitzan ohitura asko aldatu behar izan dugu. Pandemiak gauza asko aldatu ditu. Batzuk luzerako aldatu dira. Baina beste askotan lehenengo ohiturak edo usadioak errekuperatu ditugu zorionez. Eta normaltasunera itzultzea da jendearen nahia. A lo largo de estos meses de pandemia, pandemian zehar, gure ohitura asko aldatu behar izan ditugu. Bai eremu pertsonalean, bai
eremu kolektiboan. Hala, etengabe erabili dugu gela, eskuak garbitzeko eta gure harremanak burriztu behar izan ditugu eta maskara jarri behar izan dugu telelanaz gain, noski. Beginbistakoa den bezala aldaketa horiek batzuk behintzat luzerako iraungo dute eta beste batzuk hemen geratuko dira. Horietako beste batzuk ezoiko erantzun baten emaitza izan dira ezoikoa zelako egoera hori. Hala, lehen ez geneukan aukerarik tabernetara saltzeko eta orain gai gara berriro ere kontsumitzeko barretan eta gainera zutik. Hala, lehen ez geneukan aukerarik etxetik ateratzeko antzerkia ikusteko eta orain astero musike barriko jarduerak ditugu eta horietaz goza ditzakegu. Hala, aurreko hilabetera arte, mugatuta zegoen parte hartzea udalbatzako kideentzat ere bai, baita herritarrentzat ere, noski. Hala, osasun arrazoiengatik herritarrek ez dute aukerarik izan hemen bertan zuzenean parte hartzeko. Baina, beste jarduerekin gertatu den bezala, alarma egoera bukatu zen, osasun alarma egoera bukatu zen, eta horren ondorioz mugaketa eta murrizketa batzuk kendu dira. Eta besteak beste, hemen egon gaitezke, udaletxean egon gaitezke. Hala, udalbatzaren saio guztiak berriro ere ospatzen dira ohiko lez. Eta hori egiten da dagozkion ohiko datetan. Horregatik, egokia da herritarrei bere tresnak itzultzea aukera izan dezaten parte hartzeko. Horiek aldatu ziren pandemia dela eta besterik gabe. Orain herritarrek aukera daukate hemen parte hartzeko baita informazio batzordeetan ere. Gainera, osoko bilkurak streaming bidez ematen dira. Hala, ahoskotasuna eta presentzialtasuna funtsezko elementuak dira jarduera publikoan. Herritarrek parte hartzeko aukera daukate saio hauetan eta guretzat balio bat da, parte hartze politikoaren ikuspegitik eta gardentasunaren ikuspegitik balio bat da. Eta praktika horrek erakundeak hurbiltzen dizkie herritarrei eta parte hartzea sustatzen du. Eta hauze zuek esandakoaren guztiz kontrakoa da. Hala, aurreko egoerara itzulita, ez dugu inolako eskubiderik mugatzen, guztiz aurkakoa. Lehengoratzen ditugu herritarren eskubideak, ez dugu oztoporik jarri nahi. Besterik gabe, normaltasunera itzuli nahi dugu. Eta, zurrun, eta modu zorrotzean bete nahi ditugu gure arauak. Hala, arautegiak 21. artikuluan jasotzen du, ondo dakizuen bezala, informazio batzordeak publikoak direla. Era berean, 9. kapituluak parte hartze publikoa jasotzen du. Eta horrek esaten du herritarrek aukera izango dutela informazio batzordeetan galdezkeak egiteko gobernu taldeari zuzenduta, presidentetzari eta bar. Eta 5 minutuko txanda daukate hitz egiteko. Hala, pandemia dela eta hilabeteetan zehar praktika hori mugatu da. Baina, beste gauza askotan gertatzen den bezala normaltasunera itzul gaitezke. Behintzat, osasun, egoerak beste zerbait komendatzen ez duen bitartean. Gure arauak horrela ezartzen dutelako eta beste udal askotan ere ohiko praktika delako. Presentziara itzultzen gara. Eta honez bitartez, bileretan parte hartzen da gu geu zinegotziok baita herritarrok ere horregaitik ezezkoa emango diogu mozioari. Rodríguez jauna. Bai, bueno, primero una matización. Ñabardura bat elkarrekin Podemosi. Ez genuen hau jorratu azkenengo osoko bilkuran. Hala, premiazkotasuna bozkatzeko eskatu genuen, baina ez genuen lortu. Hala, gobernu taldeak aurka bozkatu zuen, ez zela premiazkoa pentsatzen zuen, eta alderdi popularrak ematen du almena duela berak bakarrik esatzeko eta ez zuen alde bozkatu, baina pentsatu nahi badu kopiatu dugula, pentsa dezala. Edo nola ere, alderdi popularraren proposamenen alde bozkatu genuen ados geundelako, baina gustatuko litzaidake ñabardura batzuk egitea. Nik ez dakit jendeak ez duen irakurtzen edo nahi duena irakurtzen duen. Inork ez du esan jendea ez denik etorri behar ona. Ez dugu hori esan, inola ere. Guk nahi duguna da, ona, etortzeko aukera izatea eta horrez gain posta elektronikoa erabiltzeko aukera izatea. Hori ez da mugatzea baizik eta aukera gehiago zabaltzea. Hala, batzuek ampliazion dekreciente esaten dute gaztelaniaz eta hauze hori da, zabaltzea, intzuzen ere. Eta intzuzen ere hori eskatzen dugu hemen. Guk eskatzen dugu ez kentzeko. Pandemiak gauza on batzuk ekarri dizkigu eta ona bada manten daiteke. Eta hori da ekarri duen gauza on bat, ezta? Hala, arautegia adok interpretatzen duzue, egin zenetik eta txapuza itzela da Euskal Herriko administrazioetan eta bai, ara esaten dut, ozen eta argi. Horrek ez du ekarpenik egiten egia esan. Baina noski,
Lekzioak ematen dizkiguzue, eta alderdi sozialistak lekzioak ematen dizkigu, eta hori egin nahi duenez alderdi sozialistak galdakao aipatzen du. Baina niri norbaitek esaten didanean zer egiten dugun galdakaon, hauz esaten dut, ni zinegotzia naiz hemen eta galdakaon banago, bertan esango dizuet. Baina ingurura bagoaz, gustatuko litzaidake alderdi sozialistak Hernanira begiratzea. Bertan, asko daramagu gobernatzen, eta bertan ikusten da benetan zer pertsatzen dugun parte hartzeari buruz. 2 urte daramatzagu galdakon beste alderdi batzuekin, eta desegin behar dugu aurretik geneukan txapuza, beste txapuza bat. Eta egile berberak ziren kasu horretan, beraz, alderdi sozialistak ondo dakien bezala, gauzak ondo eta apurka-apurka egiten dira. Baina, aipatzen da aforoaren muga, dana dago oso ondo, bertan bermatzen da. Aizue, areto hau handiagoa da bestearekin alderatuta, ezta? Hori denok dakigu, eta areto honetan egiten ziren lehen informazio batzordeak eta artezkaritza kontseiluak pandemia baino lehen. Eta denok dakigu hori, orain bezala 10 pertsona daude edo 8 pertsona daude hemen, eta areto horretan, beste areto horretan ez dago aforo nahikorik horientzako, eta esaten diguzue herritarrek aukera daukate bere proposamenak adierazteko eta gomendagarria dela hori, eta bai, ados gaude, horregatik hain zuzen ere, batzordeak eta osoko bilkurak arratsaldez egitea gustatuko litzaiguke, jende ez dagoelako lanean edo jende gutxiagok lan egiten duelako, eta 9:30 hasten gara goiz jaikitzea ez delako polita, ezta? Beraz, zerbait esaten denean, egitatek hori berretsi behar dute, ezta? Eta egitatek ez dute hori berresten? Eta bai, esaten duzue zer esaten duen arauak, zer egiten zen pandemian eta zer ez, eta hori guztia badakit, baina bazegoen zerbait ona eta hori kendu duzue, eta alderdi sozialistari gogorarazi nahi diot zerbait, adostu zen. Hau adostu zen denon artean, baina ez zen denon artean deusestatu. Ez genuen denok adostu deusestatzea eta aukera hori kentzea, prentza ohar baten bidez egin zelako, hala ez zenuten detailerik eduki, ez zen iguten jakinarazi ez zegoela hori adostuta, eta hemendik aurrera zela egingo, beraz, lekzioak ematerakoan kontu zibili behar gara. Eta azkenengo nabardura egia da, 2011an mozio bat aurkeztu zela. Baina alderdi sozialistari gustatzen bazaio lekzioak ematea, streaming hori ez zen abian jarri 2016 baino beranduago arte. Eta hori lortu zen Euskal Herria Bilduren akordioari esker, eta normala da hori udal honetan. Denbora asko behar da udaletan gauzak egiteko, eta hemen are gehiago, mila esker. Bai, Díaz Andrea. Yo, por aclarar. Argitzea erren bakarrik. Guk esan dugu 2011an aurkeztu genuela mozio bat 10 urte pasa direla. Ez dut esan noiz jarri zen streaminga, eta zerbait esango dizuet. Hala, zu zara lekzioak ematen duzuna. EH Bilduk ematen ditu lekzioak, eta ez guk. Hala, beste tonu bat erabiltzen ezake, eta aitor zen ezake zer egiten ari den, materia honetan, eta zer egiten ari garen arlo honetan. EH Bildutik, ikus dezakegu, zer egiten duen EH Bilduk, eta deno konpara ditzakegu udal desberdinak, eta beti ez da aurrera egiten hildo beretik, baina ez da alderdi sozialista lekzioak eman dituena. Zuk esan duzu, haua betetzen zaigula, baina galdaka hon, 2 urte daramatzazue gobernatzen oso handia da, eta ezarete gai izan horrelako gauzak bultzatzeko, eta hori esaten duzue, eredugarria esaretela esaten duzue, eta bai, leporatzen dizkiguzue gauzak, eta hala hitz egin duzu, oso modu akusatorioan hitz egin duzu, eta ez da hori bakarrik, ez duzue streaminga jarri, eta bai, denbora behar daiteke horretarako, baina ez hori bakarrik, atea itzita egiten dituzue batzordeak, nola usartzen zarete benetan? Mi esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Balduroz Andrea. Eskerrik asko. Ustedes conocen perfectamente la razón. Zuek ondo baino beto ezagutzen dituzue batzordeen bileren tokia aldatzeko arrazoia. Eta ez dauka parte hartza eragoztearekin zerikusirik, ezer ez. Santa Clarako gela askoz ere funtzionalagoa da saio horiek egiteko, eta udaleko langileen lana errazten du, baita zuena ere. Gainera, badakizue normalean saiotara etortzen diren herritarrak hartzeko ere espazio nahikoa dagoela. Beraz, utzi bazterrak nahazteari. Nahi izan bagenu, streaminga mantendu aurrez aurrekora etorri bueltatu beharrean, ziurrenik zuek esango zenuketen parte hartzea mugatzen ariko ginela. Eta horretarako eskubidea ematen dugunean, horre ere akusazioa jasotzen ditugu. Denak balio du gure kudeaketa zalantzan jartzeko.
Eta zuek beti egiten duzu gauza bera. Zarata hemen, batzar nagusietan, Eusko Legebiltzarrean, diputatuen kongresuan, ez, horrez, Madrilen laguntza guztia eta lankidetza eta jarrera ona. Esaten den bezala, kalean uso, etxean uso. Zuek ikusiko duzue, zer egiten duzuen eta nola egiten duzuen. Udal talde honek eta talde honek jarraituko du herritarren interesak kudeatzen. Horretarako konpromisotik eta zintzotasunik abiatuta eta beti hobekuntza lortzeko. Arlo guztietan, baita gardentasunaren eta herritarren parte hartzearen arloan, zarata guztien gainetik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, mozioaren bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak aurkakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV eta abstentzioak Alderdi Popularrekoak. Eta honekin 187. puntura pasatuko gara. Getxo EH Bildu Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa Algortan ludoteka bat sortzea. Bai, hasiko naiz. Algortan ludoteka bat sortzeko mozio proposamena. Getxon 76.319 biztanleko udalerria da. Bizkaiko handienetakoa eta horregatik bitxia iruditzen zaigu gure aurren aisialdian, sozializazio prozesuan, garapenean eta hizkuntzaren normalizazioan horren ekarpen positiboa egiten duen ludoteka zerbitzu bakarra egotea. Ez litzateke erokeria izango, Getxo bezalako herri batean zeinetan biztanleria kopuru handia egoteaz gain, zabaleran hain handia eta auzoak hain bereizita dituen herria izan da, bi edo hiru ludoteka egotea planteatzea, inondik inora. Hala ere, gaurkoan Algortan ludoteka berri bat jartzeko eskatzera gatoz. Getxon dagoen ludoteka bakarra Erromun kokatuta dago, eta bertara 5-11 urte bitarteko umeek daukate aukera sortzeko. Gaur egun, COVID-agatik ezarritako neurriak direla eta 58 pertsonako aforoa dago. Baina COVID-aren aurretik ere egoera ezen oso bestelakoa. Bistan da, kopuru hauek ikusita, ume asko eta asko kanpoan geratzen direla. Jakin badakigu ere, hainbat gurazok zerbitzu honengatik galdetzen dutela. Familia askoren egoera sozioekonomikoa nahiko basua da eta ezin dituzte euren seme-alabak klasez kanpoko jarduera partikularretan apuntatu. Ludoteka publikoak ahalbidetzen duena da, kota txiki batengatik umeei aisialdi eta denbora pasa espazio eta aukerak eskaintzea. Bidezkoa eta beharrezkoa da Getxon aukera handitzea. 2006an udal gobernuak lokal bat erosi zuen Algortako erdigunean. Padre Felix de la Virgen kalean hain zuzen ere. Ludoteka zerbitzua abian jartzeko. Proiektu horrek baina ez zuen garapenik eduki eta gaur egun egoera berean aurkitzen gara. EH Bildutik gaur proposamen zehatz batekin gatoz. San Martin kalean kokatuta dagoen eraikina ludoteka bihurtzea. Urtarrian mozio aurkeztu genuen eraikin honi erabilera ematea proposatuz eta osoko bilkurak onartu egin zuen. Uste dugu aukera bikaina dela eraikina hiltzen uzten ez jarraitzeko. Eraikina udalarena da eta utzik daramatza urteak eta urteak. Parke baten ondoan kokatuta dago eta Algortako erdigunean. Gure iritziz toki ezin hobea da bertan ludoteka bat sortzeko. Parkeak zerbitzua osagarrituko luke, hainbat ekintza kalean egiteko aukera ematen duelako. Gainera Algortako erdigunean kokatuta egoteak irisgarri egiten du bertara heltzea. Eta horretaz gain bertara autobusa heltzen da urrun bizi diren umeentzako garraio publikoan joateko aukera zabalduz. Urrian EH Bilduko kideak eraikinera hurbildu ginen eta parkean zeuden ume eta gurasoekin hitz egin genuen. Gurasoen iritzia aho betekoa izan zen ludoteka bertan jartzari baiezko borobila. Umeek ere euren iritzi eta ideiak helarazi zizkiguten marrazki bidez. Egun horretan helarazi zizkiguten ideietako batzuk honakoak izan ziren. Irakurketa txokoa, gurasoentzako formakuntza tailerrak, eskulanak egiteko espazioa, relax txokoa, jostailuak trukatzeko gunea, etxerako lanak egiteko gela. Hauek adibideak baino ez dira, baina erabiltzaile nagusiak izanik euren ekarpena funtsezkoa dela iruditzen zaigu. Honengatik guztiagatik osoko bilkurari zera onartzeko eskatzen dugu. San Martin eraikina eraberritzea, bere ezaugarri arkitektoniko eta historikoak errespetatuz bertan ludoteka bat sortzeko. Auzokideen ekarpena jasotzeko mekanismoak aurrera eramatea, izan herri galdeketak, inkestak edota honi buruzko saio monografikoak. Bueno, eta hasiko naiz. Barkatu. Hemendekin badaukagu. Bale, eskerrik asko.
Uriarte Andereak transakzionala irakurriko du. Gobernu taldeak Alderdi Sozialistak eta Eusko Alderdi Jeltzalea proposatzen dugun emendakina izango litzateke, Getxoko udalak Algortan ludoteka bat egitearen proiektua berreskuratuko dau, leku aproposak bilatu, eta proiektu bideragarritasuna eta ereduak aztertuko dauz, Algorta ausuneko etorkizuneko ludoteka martxan jarri ahal izateko. Eta, emendakinaren arrazoia da, egia da, San Martin dagoan moduan dagoala, baina beste eraikinaren disposizioagaitik, arkitekturagaitik eta bat, ez dakigu egokiena dan, baina aztertu beharko litzatekelako, eta holan ez balitz, beste aukera batzuk aztertu ludoteka batekin ahal izateko. Eskerrik asko zeharkakoagatik, eta onartuko dugu, eta orain azalduko dut apur bat zergatik onartuko dugun, eta osatuko dute argumentazioarekin. Azken finean, Zeurea hitza orduan. zeharkako honek erantzuten dio guk proposatzen diogun hildo bakarrari, dela ludoteka baten beharrari. Behintzat erabaitean edo osotasunean, erantzuten dio horri. Egia da beste hanka bat, guk proposatzen genuena mozio honetan, hau da, San Martin eraikina bizi berritzea eta bertarako proiektu bat garatzea, horri ez dio erantzuten zeharkako honek. Eta, geratzen gara hitz horiekin, zuk aipatutako, Uriarte Andreak aipatutako hitz horiekin, behintzat aztertzeko aukera hori mahai gainean egonda. Egia zen, guk uztartu nahi genituen, bi behar hauek, gure ustez, bi behar horiek uztartu izan dira, edo uztartu nahi izan ditugu mozio honetan, mozioan aipatzen dugun moduan Urtarrileko udal batzan, aurkeztu genuen San Martin eraikinaren birgaitzea, eta hau onartu ere izan zen. Zoritzarrez, oraindik ere birgaitze hori ez da gertatu, eta bertan eskatzen genuen erabilera bat ematea. Eman behar zitzaiola Algortako erdigunean dagoen espazio horri, espazioaren ezaugarritzari begira, aukera ezberdinak egon zitezkela. Torreneko herritarren zerbitzurako bulegoa bertara eramatea proposatu genuen, edo arte areto bat izatea, edota herri honetako mugimendu feministak ezarri eskatutako emakumeen etzea. Azkena, hain zuzen ere, Benturillenako udal lokalean kokatu denez, aukera ezin hobea ikusi dugu San Martin eraikinean ludoteka bat eraikitzeko, beste erabilera bat emateko. Eta hortik dator ere proposamen hau. Esan bezala mozioan, parke baten ondoan dago, eta autobus geralekua bertan dagoelako, eta garrantzitsuena udal eraikina erabilerari gabe dagoelako, hiltzorian. Ludotekaren aldarrikapena ez da berria. 2011an ere aldarrikapen hori egin genuen, ondoren ere beste espazio batzuetan egin izan dugu. Uste dugu, azken hamarkadan berton presente egon den aldarrikapena dela honakoa, eta uste dugu momentua dela aldarrikapen edo behar honi bide emateko, ezta? Gustatuko litzaidake ere aipatzea, orain dela gutxi esan genuena, ezta? San Martineko lokal honetan esan genuena. Eta horrekin lotuta, San Martinen eraikinaren inguruan esandakoa. Eta, utziko dut hemen eta jarraituko dut ondoren. Eskerrik asko. Uribe de la Espriella Andrea. Antes que nada, me parece bastante positivo. Lehenik eta behin, nahiko positiboa iruditzen zaite PSek eta EAJak ere mozio honetan parte hartzea, ze horrek erakusten du kezka partekatua dela eta denok nahi dugula ludoteka bat izatea Algortan eta posible izango dela, konpromiso hartuko dugu Algortan ludoteka hori egiteko, polita da eta egokia da aurrekontuetan konpromiso hori jasotzea eta benetan irmoki gauzatuko dela bermatzea. Egia da, hemen hitz egin genuen osoko bilkura honetan eta udal batza honek hitz egin zuen ludotekei buruz duela hilabete batzuk eta duela 2 edo 3 hilabete beste mozio bat ere egon zen eta orduan ere esan genuen ados geundela. Ez geuden ados proposatzen zen ereduarekin, baina bai ludoteka bat izateko beharra eta beraz ados egon ginen bilduren proposamenarekin eta zeharkakoarekin ere bai. Gainera uste dugu ludotekak ez zutela bakarrik jolaserako espazio bat ematen, funtzio
sozial eta komunikatiborako ere ezinbestekoak dira aurrentzat. Beraz, horregatik uste dugu getxon beste ludoteka bat jartzeak aurren garapenean ekarpena egitea dela, beren gizarteratzea bermatzea eta gainera horretarako posible egiteko politika hildoak abiaratzea. Duela hilabete batzuk ere esan nuen eta aitortzen dugu beharrezkoa dela ludoteka espazio hori izatea, baina dena den ez da auzo bakarra ludoteka bat behar duena. Badauzkagu beste auzo batzuk, Algorta erdigunean edo Aretatik gertu ez dauden auzoak eta horiek ere ludoteka bat behar dutela, adibidez Sandra Mari, Zubiletaseko eremua, pentsatu dezakegu toki batzuk pixka bat urrunago daudela eta auzo horietan ere zerbitzuak behar dituztela eta ludotekak ere lagungarriak izan daitezkela beste espazio batzuetan. Azkenik, gogorazi nahiko nuke, badaudela beste zerbitzu batzuk, haurrak zaintzeko, eta nik uste dut kasu horretan ere nahiko prekario gabiltzala, eskas gabiltzala, besteak beste aurreskolari dagokionez, getxon behar dugu beste aurreskola bat, orain daukaguna oso urrun dago hirigunetik eta uste dugu horren aldeko apustua ere egin behar dugula, ze azkenean da sistema publikorako sarbidea eta denon artean ordaintzen dugu. Azkenik, bi gauza gehiago esan nahi ditut, alde batetik uste dut gaur ludotekei buruz hitz egiten egotea eta gero guk aurkeztuko dugun beste mozioari buruz, zaintzekin lotuta dagoena oso garrantzitsua dela, izan ere azaroak 25 ez da bakarrik indarkeria prebenitzeko eguna, da baita ere emakumeei beharrezkoak dituzten beste zerbitzuak emateko eta zerbitzu horiek aitortzeko eguna. Indarkeriatik kanpo egon daitezen eta zaintza espazioak oso lagungarriak dira horretan, bai ludotekak, bai aurreskolak eta funtsezkoa dira emakumeei laguntzeko. Azkenik, San Martin eraikinean jarri nahiko nuke arreta, ze momentu honetan hasiko gara aztertzen ez dakite aintzat hartuko den eraikin hau edo ez, baina aztertuko dira eraikinak, eta egia da, eraikin hau tapiatuta dagoela, itxita dagoela, denbora nahikotxo darama horrela, eta oposizioko talde guztiok egon gara horrekin kezkatuta. Hainbat batzordetan galdetu dugu, eta gu oso kezkatuta gaude, batzuetan eraikin horretan dagoen egoerari erreparatuta, ze garbiketak egiten diren arren, badakizue higiene arazoak egoten direla eraikin horretan, ze badago pertsona bat hor bizitzen ari dena, eta gauza asko metatzen dituena, orduan alde batetik errepikatu nahi dugu pertsona horri bizitzeko toki bat eman behar zaiola, eta bestetik eraikinari ere bizitza eman behar zaiola, ondarea delako, ondasun publikoa delako, eta funtzio bat behar duelako, azken finean ez ditugu ondare diren eraikinak galdu nahi udalerri honetan. Eskerrik asko. Aio jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko, aurretik ere aipatu izan dugun bezala, hain zuzen irailean aurkeztutako antzeko mozio bati erantzun genionean, Alderdi Popularrak aurkeztutakoari, ludoteka zerbitzuak, hezkuntza zerbitzua emateaz gain, sustatu egiten du laneko eta bizitza pertsonalaren arteko kontziliazioa. Duela hilabete batzuk esan genuen, positiboa iruditzen zaigu, beharrezkoa iruditzen zaigu, zerbitzu hori zabaltzeko aukera aztertzeari eta aretan ez ezik Algortan ere eskaintzeari. Gobernu taldeak konpromisoa hartzen du aukera ezberdinak aztertzeko, udal ondarea aztertuko dugu, aztertuko ditugu baita ere beharrizanak, ze aurrekontu behar den, zer nolako epeak behar diren horretarako, hau da, faktore guztiak aztertuko ditugu eta besterik gabe, postik gaude, zeharkako mozionek aurrera jarraitzearekin eta ados gaude eta alde bozkatuko dugu. Bai, Zorrialekerik jauna, zeure aita. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Uno de los 22 ministros del gobierno de la nación. Nazioko gobernuan dauden 22 ministroetako batek, zehazki Manuel Castells, unibertsitateko ministroak, hainbat aldiz esan du kopiatzea ez dela arraroa den zerbait, ez dela ezer gertatzen, positiboa ere badela esan du. Ez dakigu, Castells jaunaren apreziazioak direla eta gertatu den, edo zergatik, baina getxoko EH Bildu bihurtu da aditu ekimenak kopiatzen, eta gainera Alderdi Popularrarenak kopiatzen, bereziki. Nik eskatzen dizuet, eta ja nire izenean hitz egiten dut orain, mesedez, kopiatzen duzuenean, kopiatu ondo.
Ze gaur egun Getxon dagoen ludoteka Areetan dago, eta ez Erromon. Ez dugu berriro errepikatuko gainerako alderdietako ordezkariek egin duten bezala, aurrekoan erabili genituen argudioak, duela 2 hilabete hitz egin genuen horri buruz, aipatu genituen zein diren ludoteken abantaiak, aurrei ematen diete jolasteko eta sozializatzeko aukera, euskara erabiltzeko aukera ere bai. Hori ja hitz eginda dago hemen, duela 2 hilabete hitz egin genuen eta aktan jasota dago. Ez dauka zentzurik orain berriro hori errepikatzeak. 2008tik dago ludoteka eskoletako plazan, Areetan. Gainera, oporretan ere zabalik dago, Aste Santuan, udan, momentu honetan zabalik dago izen ematea egiteko epea, eta bai, esan genuen eta errepikatzen dugu, eta EH Bilduk berriro errepikatu du, ludoteka bakarra da udalerrian. Askoz ere eskaera handiagoa dago eskaintza baino, eta guztiz bideragarria da beste ludotekaren bat izatea. Ulertzen dugu Algorta dela auzorik egokiena, aldi berean, herritar gehien biltzen dituen auzoa delako, eta bere garaian esan genuen, eta oraindik ere esaten dugu, Algortan ludoteka bat egotea nahiko maiz eskatzen dute herritarrek eta bizilagunek, ez bakarrik aurrekontu parte hartzaileetan, Getxo Txukunen ere eskatu dute, batez ere hori Algorta eremuan egiten da, eta hor ere eskatzen da. Dena den, aitortzen dugu, eztabaida honekin guk badugula esperantza bat. Espero dugu ja Eusko Alderdi Jeltzaleak azalpen bat ematea, duela 2 hilabete ez zizkigunak azalpenak eman, zergatik lokal bat Padre Felix de la Virgen kalean erosi zenetik 15 urte pasa eta gero eta 216.000 euro, baino gehiago gastatu ondoren eta beste gastu batzuk kontuan hartu gabe, adibidez aseguruak, zergatik oraindik eraikin horretan ez dagoen ludotekarik, zergatik eraikin horri ez zaion inolako erabilarik ematen eta zergatik Algortan ez dagoen ludotekarik. Esperantza badugu, gutxienez azalduko digutelakoa. Printzipioz ez dugu mozio honen alde egingo, abstenitu egingo gara, ze, kokapena gora bera, pixka bat hor zabalik geratu da, ez da zehaztu non jarriko den, baina guk ulertzen dugu ludotekak hirueledunak izan behar direla. Ulertzen dugu sustatu egin behar dela ingelesaren erabilera ere bai, eta gainera ez hain modu didaktikoan, modu jostagarriagoan, modu divertigarriagoan, tailerren, jolasen eta jardueren bitartez. Printzipioz ez dugu ikusten mozioa ibilbide edo hildo horretatik doanik eta horregatik printzipioz abstenitu egingo gara. Egia da eta aitortzen dugu guk badaukagu beste kokapen bat buruan eta eraikin honetarako beste erabilera posible bat ere, baina printzipioz ez denez ez zehaztu, bukatu dugu txanda honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Uriarte Anderea, zeure txanda. Eskerrik asko, alkate Anderea. Eskerrik asko onartzagaitik EH Bilduri emendakina, lehenik eta behin. Eta, joan dan hilean ludotekaren inguruan ibili ginen, alde batetik Algortan ludoteka bat egiteko asmotan eta herriko ludotekatan 3 hizkuntzatan izateren inguruan. Aretan emendakin bat proposatu genduan, Algortako ludoteka proiektua berreskuratzea eta bideragarritasuna aztertzea eta hizkuntza aldetik euskera izaten jarraitu egiala. Oraingo honetan hizkuntzaren erabilera ez da aitatzen, EH Bildutik etorrita mozioa, ulertzen dugulako euskararen erabileragaz arazorik ez dagoelako. Eta, mozioan esaten den moduan, sasoi baten asmoa egon zen, Algortan ludoteka bat egiteko, asmoa hor dago, baina krisi ekonomiko eta beste hainbat arrazoi medio atzeratuta geratu izan zen proiektua da, baina ez aiztuta. Gai honek, udalbatza honetan interesa sortzen dagoen gaia dela emoten dau, eta ikusten da, eta gure kas bat egin leikenez, joan dan hileko plenoan eta honetan proposatutako emendakinen bidez, argi geratu da prest gagozala gai aztertzera eta posible bada martxan jartzera. Beraz, postu egitenaz emendakina onartzagaz eta ia lanean jartzen garan eta behin espazioak aztertuta espazioen egokitzapen lanak egin eta abar lehenago baino beranduago ludoteka bat daukagun Algortan. Eskerrik asko. Eskerrik asko.
Bigarren txanda, Izarribide Andrea. Bai, berrartuko dute aurretik esandakoa. David Erlegik eta aipatu nahiko nuke, emakume getxozarren historia aztertzeko bekarekin kaleratutako liburuan, getzoko feminismoaren historia azaltzen da bertan, eta 70 eta 80ko hamarkadan mugimendu feministaren aldarrikapen bat ikus daiteke grafikoki liburuan, eta horrela jartzen du, Romo necesita guarderías. Zen eurek erabilitako leloa edo mugimendu feministak erabilitako leloa emakumezkoen lanerako sarbidea posible egiteko besteak beste, ez? Urteak pasa dira ordutik eta gauzak eskerrak zertzobait aldatu diren, baina behar batzuk uste dugu berdintzuak izaten jarraitzen dutela, agian ezaugarritze ezberdinarekin, ez? Baina, nahiz eta leloak ezberdinak izan uste dut bat egiten dugula hemen gauden ia gehieno, getxo ludoteka behar dituela, ludotekak behar dituela, bakarra ez dela nahikoa. Eta bakarra ez da nahikoa, nahiz eta guretzat Guprakako eredua ona izan, guk babesten dugu eredu hori. Nahi duguna da horrelako eredu gehiago izatea herrian. Peperi esatea, ez dakit merezi duen, ze batzuek uste dute proposamen monopolioa daukatela, eta bagenekien batzuek egoa nahiko altua daukatela. Baina sentitzen dut esatea gustatuko litzaizueken arren ez gaudela zuei begira. Ea zer egingo duzuen kopiatzeko, ondoren egiteko, barkatuko didazue, baina hori ez da gure estiloa. Gaztelaniaz esaten da, se cree el ladrón que todos son de su condición, eta barkatuko didazu, baina gu ez gara estilo horretakoa kopiatzea, ez zaigu asko gustatzen. Hori bai, uste dugu ereduak hartu behar direla eta ereduak hobetu behar direla. Eta zuek, bai, ekarri zenuten proposamen bat, eta proposamen horri argi eta garbi ezezko borobila eman genion. Izan ere, ludoteka baten beharra saltzen zenuten, baina 3 eledun ludoteka ekartzen zenuten ona, eta guk ez dugu horrelako eredurik babesten. Bere momentuan ezan genizuen ezan beharrekoa, eta uste dut ez dugula gogora ekarri behar hori guztia. Eta geratzen den hanka hori, San Martin eraikinarekin zer. Espero dezagun, egin beharreko azterketa teknikoen ostean San Martin leku egokia izatea etorkizuneko ludoteka horretarako, eta espada horrela, gustatuko litzaiguke nolabaiteko erabilera ematea espazio horri. Uste dugu horrelako ondare publikoa zaindu eta erabili behar dela, ezin dugula inondik inora hiltzen utzi. Eta hori da bestalde ere egin nahi dugun eskaria urtarrilean ere mozio bidez egin genuena. Besterik gabe, eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko. Bai, Erdialetirika jauna, bigarren txanda. Muy brevemente. Labur. Yo voy a leer un... Gustatuko litzaidake teletipo bat irakurtzea Europa Presekoa da 2015ko urtarrilekoa zehazki. Eta ez duzu ikusiko, baina hau esaten du. Getxoko Alderdi Popularrak ludoteka bat irekitzea proposatzen du Behargintzaren eraikinean agordan. Zuek proposatzen duzuena, 6 urte beranduago. Begibistakoa den bezala. Nire egoa ez da oso handia. Kontua zein da, talde guztiek esan dutela. Talde guztiek esan dute Alderdi Popularraren mozio bat izan zela. Gai horri buruzko beste bat aurkeztu genuela guk hori denek esan dute. Ez da gure kontu bat, ez da guk esandako zerbait, besterik gabe. Beraz, nik uste dut ez legokeela txarto hori gogoratzea, ezta? Horrez gain, zein da gure asmoa? Proposamen bat egin dugu eta proposatu dugu ludoteka bat egitea 3 eleduna izango dena. Eta guk uste dugu aurrek ingelesa ikas dezaketela beste modu batean, divertigarriagoa den modu batean, modu atseginagoan. Eta nik uste dut familiek eskari hori egiten dutela. Eta ez dugu esaten horrela esateagatik, ez? Kulturetxearen informazioaren arabera, jarduera bakarra egiten da ingelesez. Eta horretan, aforoa betetzen da. Beraz, horrek esan nahi du, interesa badagoela. Familiek, gurasoek, aitek eta amek badute interesa aurrek ingelesa ikas dezaten eta aukera izan dezaten ingelesez egiteko jarduerak eta horregatik eskatu dugu. Sentitzen dut,
apur bat aserratu zara eta sentitzen dut, baina noski hori ez zen nire asmoa, ez da nire taldearena ere. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara. Beraz, mozioaren aldeko bozkak PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ PNV, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak. Kontrakoak ez daude eta abstentzioak Alderdi Popularrekoak izango dira. Eta honekin 188. Puntura pasatuko ginateke Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa interes publikoko proiektuak. Eskerrik asko. Procedo a la lectura. Irakurriko dut. 2021ko azaroaren 5ean, Eusko Legebiltzarreko jasangarritasun ingurumen eta ingurune naturalaren batzordean, Euskadiko ingurumen administrazioaren lege proiektuari Legebiltzarreko taldeek aurkeztutako zuzenketen ponentzia eztabaidatzen ari ziren. Eta orduan, EAJ eta PSE talde parlamentarioek 71. zuzenketan proposatu zuten Euskal Herriko lurralde antolakuntzari buruzko maiatzaren 31ko 4/1990 legea aldatzea. Proposatutako aldaketari esker, posible izango litzateke lurralde planeamendua bertan behera ustea Eusko Jaurlaritzak interes publikoko proiektutzat jos gero, gaur egungo ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailaren proposamenari jarraiki. Neurri horrek indarrean dagoen lurralde antolamenduko sistema garantista arriskuan jarriko luke eta eragin sakona izango luke udal autonomiaren printzipioan. Goi mailako interes publikoko proiektutzat aitortuz gero, proposatu den gizan, ustez ingurumen hobekuntzak ekarriko lituzkean edozein proiektuk, baliteke hobekuntzak ekartzea edo besterik gabe erabaki politiko bat izatea, erabateko hierarkia izango luke eta gaur egungo lurralde antolamenduko tresnak saihestuko lituzke. Esaterako, APO, LPP, RPS edo lagak. Aurrerantzean goi mailako interes publikoko proiektura egokitu beharko liratekeelako eta are gehiago, beharrezko barne aldaketak egin beharko lituzketelako. Bestela esan da, APOk eta lagek ez lukete inolako eraginik izango goi mailako interes publikoko proiektu horien gain, eta horren beste udalek haien hiri antolamendu propioaren aurkako proiektuei jardura lizentzia eman beharko liekete. Ulertzen dugu, lege aldaketa horrek getxori erasan aldiola eta udal autonomiaren printzipioa eta ingurumena zaintzeko eta lurralde antolamenduko tresnekiko lotura babeste aldera. Honako proposamen diren umentzako garraio publikoan joteko aukera zabalduz. El principio de autonomía municipal y su potestad para desarrollar. Bat, Getxoko udaleko osoko bilkurak Eusko Legebiltzarrari eskatzen dio errespeta ditzat udal autonomiaren printzipioa eta lurraldearen antolamenduko eskumenak garatu eta aplikatzeko ahalmenak gaur egun araudi erregulatzailearen esparruan ezarrita dagoen bezala. Bi, Getxoko udaleko osoko bilkurak Eusko Legebiltzarrari eskatzen dio ez dezan ezarri ingurumena babesteko eta lurralde antolatzeko sistemaren gaur egungo bermeak urra ditzaketen goi mailako interes publikoko proiektuik. Emendakina. Irakurriko duzu? Bai, irakurriko dut, bai. Euskal Herria Bildu Getxoko udaltaldeak honako zeharkako gehigarria aurkezten dio Elkarrekin Podemos alderdiak 2021ko azaroko osoko bilkuraren 188 puntuan interes publikoko proiektuak izenarekin aurkeztutako mozioari, onartzeko puntuetan bigarren puntuari hurrengoa gehitu nahi diogu. Getxoko udalaren osoko bilkurak Eusko Legebiltzarrari eskatzen dio ez dezala interes publikoko proiektuak ezarri, lurraldearen antolamenduko eta ingurumena babesteko sistemaren egungo bermeak urra ditzaketenak, eta Euskadiko toki erakundei buruzko apirilean 7/2016 legeak ezartzen duena bermatzea, eta hurrengo 3 puntu berri hauek gehitu. Getxoko udalaren osoko bilkurak adierazten du lurralde antolamenduari buruzko legeak interes publiko goreneko proiektuen figura jasotzearen aurka dagoela,
eta baita ere Euskadiko toki erakundei buruzko apirilaren 7ko 2/2016 legeak aitortzen duen udalaren toki autonomia eta toki demokrazia urratzen duen beste edozein tresnaren aurka dagoela. Getxoko udaleko osoko bilkurak Euskadiko udalen elkarteari eskatzen dio, udal interesa defendatzeko jende aurrean adieraz dezala aurka dagoela eta dagozkion kudeaketa guztiak egin ditzala lurralde antolamenduari buruzko legea aurreko puntuan deskribatutako moduan alda ez dadin. Getxoko udalaren osoko bilkurak mozio honen edukea Eusko Legebiltzarrera eta Euskal Udalen elkartera bidaltzea erabaki du. Aceptamos la transacción precisamente. Onartzen dugu transakzioa. Bat dator PSE-rekin adostutako akordio batekin Irunen. Horretarako adostu duguna. Gracias. Bueno, primero que todo agradecer la transacción. Creo que además completa la Nik eta behin eskerrik asko zeharkakoa aurkezteagatik, uste dut osatu egiten duela guk egin duguna, gainera uste dut ekarpena egiten duela, eta bueno, nik argumentuan adieraziko nuen, baina askoz hobeto ja bozketan sartuta eukitzea. Bueno, beharrezkoa bada ere, azalduko dut, gaur egun Eusko Legebiltzarrean kudeatzen ari da ingurumen administrazioari buruzko legea, esan dut bertan bera uzten duela Euskadiko ingurumen kudeaketaren lege orokorra bertan bera uzten du, eta bertan zehartzen da zein diren industria jarduerak esartzeko irizpideak ingurumen erregelamendua aintzat hartuta, eta bertan zehazten da ingurumen inpaktuaren azterketa behar duten ala ez. Lege hori dago izapidetzeko azken fasean, Legebiltzarrak onestea falta da, eta lege aurreproiektua aurkeztu ondoren eta konparezentziak amaitu eta gero, PSOEk autozuzenketa egin zuen, autoemendakina egin zion legeari, eta 108 zuzenketa aurkeztu zituzten azken momentuan. PNVk eta PSEk aurkeztutakoen artean 71 daukagu izpide mozio hau aurkezteko, izan ere ulertzen dugu argi eta garbi urratzen duela udalek lurraldearen antolamenduaren arloan dauzkan eskumenak, adibidez APOaren bitartez, eta Eusko Jaurlaritzak interes publikoko proiektutzat hartutako proiektuei eragiten dieten beste tresna batzuetan. Kasu horietan ere, udalak egokitu egin behar du APO hori behar izan horietara. Orduan, horrek esan nahi du, udalak dituen baliabideen arabera antolatu beharrean, egongo dela Eusko Jaurlaritzak goi intereseko proiektuen kontxiratzen dituen horien menpe egongo dela. Beraz, legeak esartzen du udalek lizentzia eman behar diela lurralde antolamenduaren proiektuaren aurka doazten proiektua ere. Adibidez, Gasteizeko udalak esaten du aukera dagoela bertan APOan ezarrita dagoena saihestea, ze derrigortzen da udala PGU hori aldatzen, hori alabitzeko. Eta pixka bat fikzioari buruz hitz egitea, APO berrian askorri babesteko eta bat batean goi intereseko proiektu bat agertuko balitz, fikzioa da, baina imaginatu hor beste zerbait egin behar dugula eta onartu behar dugula itxuan. Guretzat, neurri horiek erabat tokiz kanpokoak dira eta eragiten die zuzenean APOei eta lurralde antolamenduari. Ez zaigu egokia iruditzen zen Eusko Jaurlaritzak aukera izatea tokiko arauen eta planen kontra doazen proiektuak onesteari, eta horregatik eskatzen duguna da adostasun batera iristea Eusko Jaurlaritzari eskatzeko ez ezartzea egungo sistemaren bermeak kalte ditzaketen proiektuak onesteko. Eskatzen dugu errespetatzeko udalen eskumena eta berma dadila eskumen horiek erabiltzeko aukera egongo dela gaur egun indarrean dagoen erregulazioaren arabera. Aurrekan gisa aipatu nahi dut 108 autozuzenketa horietatik guk 34, aparte guk 34 aurkeztu genituela, efektu horiek eragozteko, batzuk tramiteak simplifikatzeko, beste batzuk bermeak handitzeko, baina ikusi duguna da egin diren aldaketekin sustatzen ari dela instalazio industrialen garapenari inongo mugarik jarri gabe, eta arazoa da badirudi merke ateratzen dela gure landa eremua
expropiatzea eta ustiatzea eta ez dagoela zehapenik arlo horretan. Azkenik badago beste aurrekari bat aipatu nahiko nukena eta oso lotuta dago zeharkakoan aipatzen den horrekin eta duela gutxi Elkarrekin Podemos IU eta Iruneko udalak adostu dute hori Eudeli igortzea. Eta kuriositate handia dut ikusteko ez da gertatuko den, ze Irungo Partidu Sozialista ados egonda Eudeli bidaltzeko eta ez dakit zer gertatuko den hemen, uste dugu udal eskumenetan eragin dezaken proiektu bat dela eta horregatik eskatzen dugu udalbatza posizionatzea horren kontra, ez dadin murriztu guk arlo horretan dauzkagun eskumenak eta Eusko Jaurlaritzak ez ditzan murriztu gure eskumenak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Aio jauna, zeurea hitza. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko bai. Nadie puede cuestionar Ezin da zalantzan jarri sozialistok daukagun konpromiso sendoa municipalismoarekin eta argi dago guk mende bat baino gehiago daramagula Euskal Udaletan eta hamarkadetan sozialistak izan gara gako udalerri askotako bizitza politikoan. Gaur egun gaude 38 udalerritako gobernutan Euskadin. Aurkeztutako zuzenketa horrek erreferentzia egiten die gauza oso zehatzei. Hasteko interes publiko bereziko proiektuei, hau da, eragina herritarrengan edukitzeaz gain, eragin zuzena daukatenak Euskadi osoan eta modu zeharkakoan bada ere beste maila altuago batzuetan ere. Denak dira ekimen publikoko proiektuak, hau da, Eusko Jaurlaritzak sustatutakoak. 3. Gobernu kontseiluak aztertu eta onetsi behar ditu eta bide batez demokratikoki hautatzen dute herritarrek nor izango diren beren ordezkariak. Eta azkenik aipatu behar dut gainera figura hau jasota dagoela estatuko legerian eta baita autonomia erkidego gehienetan ere. Labur bilduz, lehen aipatu dira fikziozko kontu batzuk, ez? Guggenheim berri bat, ezakitzer, baina ez da hori. Ari gara arazo global bati buruz hizketan, ari gara klima aldaketari buruz, erronka globalak dira. Erronka eta arazo global horiek administrazio guztiak batzen dituzte, nazioarteko hitzarmenen bidez eta konpromisoen bidez horri aurre egiteko. Eta ingurumenaren babesa, komunitate jasangarriak sortzea, ingurumen baliabideak ondo kudeatzea eta klima aldaketa prebenitzea dira besteak beste lantzen diren gaietako batzuk. Zuzenketa honek salbuespen bat proposatzen du, hain zuzen, kontzeptu honetan oinarrituta. Goi interes publikoa, ez da edozein interes publiko, baizik eta izan behar da goi mailakoa. Kontzeptu hori oso lotuta dago herritarrek ingurumen egokiaz disfrutatzeko duten eskubidearekin lotuta. Hori da babestu nahi den ontasun juridiko nagusia. Bestalde, udal mailako autonomia ondo definituta dago eta ondo mugatuta dago legean eta jurisprudentzian eta beraz aldaketak ere egin daitezke bertan behar izan berriak sortzen badira eta lege berriak etortzen badira. Kasu honetan klima aldaketari buruz ari gara eta zentzu horretan Euskadiko autonomia erkidegoan jasota dago, autonomia erkidegoak aukera duela legegintzaren garapenean eta exekuzioan duen eskumena ingurumenaren eta ekologiaren arloan. Beraz, horrek ez dio eraso egiten udal autonomiari. Bilatzen dena da oreka berri bat harremanen marko horretan eta ematen zaio garrantzi handiagoa ingurumen babesari, babes berezikoa izan behar duelako. Dena den legeak baditu aurreikusita mekanismo batzuk udalek esku hartu dezaten goi mailako interes horren aldarrikapenean, eskatzen du justifikatu egin behar direla zergatik dagoen lotuta ingurumen kudeaketako legearekin eta gainera kontrola eta valorazioa egin behar dute bai legegintza organoek, bai arlo judizialeko arduradunek. Beraz, kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Bueno, pues yo voy a ser un poco incisivo. Ni nahiko zorrotza izango naiz, egia esan, ez dut inor mindu nahi eta bueno, ez da hori asmoa, baina eskubidei buruz ari gara eta ni aztoratu egiten naiz honekin, ze
kasu honetan, badirudi alderdi sozialista biktima dela, ez? Ez hau da, Arantza Tapiak sartu duen sekulako golazoa eskuadratik sartu dio, eta bai, eta zuzenean eragiten du Arriolak dituen eskumenetan, eta zuzenketa hau berandu dator, berandu eta atzeko atetik gainera. Zer atera daiteke gaizki, Eusko Jaurlaritzak esan behar badigu zer den ingurumenari dagokionez egokia guretzat, zer atera daiteke gaizki, zergatik pentsatuko dugu Tapiak ez digula gauza onuragarri bat gomendatuko, pentsatzen du frackingean aritzea ingurumenari laguntzea dela, eta Zubietako erraustegia dela ingurumen proiektu bat, edo kanpaina bat martxan jartzearekin nahikoa dela. Benetan, Euskadik esportatzen duen gehien esportatzen duen produktua CO2 da, ez dago mesfidantza izateko arrazoirik, ez da? Lege hon... Edo egin nahi den, atzeko atetik egin nahi den lege honen aldaketa erakusten duena da Eusko Alderdi Jeltzalearen ezintasuna eta gaitasun eza nabaria. Eusko Alderdi Jeltzalea gobernuan dagoenetik, edo Iñigo Urkullu gobernuan dagoenetik, Euskadik igorri duen CO2 gorantza egin du, ez du berantza egin behar zuen bezala. Baina beraiek eman nahi digute, orain esango digute beste hori nola egin behar diren gauzak eta ze gauza egin behar diren eta zeintzuk ez. Eta hori ezin da onartu. Eta egia da, aurretik daukagun erronka erraldoia dela. Ez gu, ez Euskal Herrian, ez Europan, baizik eta mundu osoan, ez da? Eta da aldaketa klimatiko aldatzea. Eta aldaketa klimatiko aldatzeko aldatu beharko ditugu gure jarrerak bai erakunde modun, bai norbanako modun, era guztietan. Baina jarrera guztiek aldatzeko era egonkorrean eta era eraginkorrean, jarrera horien aldaketak izan behar dira jarrera adostuak. Eta horien inguruan hitz egin behar dugu denok. Denok leku guztietan eta bakoitzaren eremuak errespetatzen. Eta aldaketa honek ez ditu errespetatzen inoren eremuak. Desde luego, ez udalen eremuak. Esan bezala, holako proiektu bat ezartzen baldin bada, eta Carolina ondo esan digu, el Guggenheim en Azkorri, momentuz badirudi jarri nahi dutela Urdaibai, también superekologiko. Holako eremua jartzen direnean, akabo udal eskumena. Beraz, eta claro, parte hartze orokor eta guztien parte hartze orokor hori, ezin da egin, Carolina Kondo azaldu duen bezala, azken momentuan, atzeko atetik, norberak bere lege proposamenak aldatzen, aurretik beste taldeekin izandako negoziazioak ja izan direnean, eta negoziazio guzti horiek hankaz bera jartzen. Horrela, ezin dira egin gauzak. Un reto como el del cambio climático exactamente... Klima aldaketaren erronkak denoi eragiten digu, eta argi dago eskatzen diguna dela leialtasuna, parte hartzea, eta gure iritziak trukatzea, eta hori da egin behar duguna. Izan ere, negoziazioak eginda zeuden, eta azken momentuan, Karolinak esan du, azken momentuan proposatzaileek autoemendatu egin zuten beraien legea, eta lurrera bota zuten aurretik negoziatutako guztia. Klima aldaketari dagokionez egingo ditugun ekintza guztiek behar dute denon parte hartzea. Azken finean gure jokabideak eta gure jarrerak aldatu behar ditugulako, jarduteko eta pentsatzeko moduak aldatu behar ditugu. Eta horretarako hitz egin behar dugu. Solaskidetza ezinbestekoa da eta ezin da tramparik egin, ze trampak ez dira iraunkorrak. Eta Eusko Legebiltzarrean proposatzen ari zareten horren ondorioa ikusteko jarri Nafarroara begira. Los pesis daudean, eta han gertatzen dena da arazo ekologikoa sortu direla, bai Bazanen, bai Sakanan, bai Tuteran, zergatik ez delako udalen eskumena errespetatzen, ez da erkidegoena ere, badator norbait kanpotik eta esaten du, hau ona da, nik uste dut ingurumenari dagokionez, egokia eta ona dela frackinga egitea eta egingo dugu. Hori da gertatzen dena. Honek kaltetzen du udalen autonomia. Eta zorrotza izan banaiz eta pixkat bortitza, sentitzen dut, baina gauzak horrela dira. Horria Lekerika, zure hitza. Gracias, señora alcaldesa. Bien. Eskerrik asko, alkate Andrea. Elkarrekin Podemos taldeak lege proiektuari buruzko mozio bat ekarri du, ingurumena kudeatzeko legeari buruzkoa, eta hemen
Labur hitz egingo dugu, ze uste dugu hau ez dagokiola ez oposizio taldeari, ez gobernu taldeari. Uste dugu ez dela gure eskumena lege proiektu horren alderdi batzuk aldatzea. Nik uste dut ardura hori Eusko Legebiltzarrak daukala eta bide batez hemen dauden alderdi guztiek daukagu parlamentuko talde bat bertan gai hori jorratzeko. Eusko Legebiltzarra da gai horren gaineko inguruak hartuko dituena. Ponentzia daude, izapidetzen ari da, baina hori da foroa. Eusko Jaurlaritzan, Eusko Legebiltzarrean erabakiko da zer egingo den. Hemen gure iritzia eman dezakegu, hori egin dute alderdietako batzuek, guk ere gure iritzia daukagu. Uste dugu gobernuan dauden EAJak eta PSek, Getxoko udalean egiten duten bezala, autonomia erkidego mailan ere rodillo atera dutela eta eragin egin nahi dutela inposaketa, beraien apoen eta proiektuen kontrako proiektuak inposatzeko, baina hori iritzi bat da. Besterik ez. Gu hemen gaude, Alderdi Popularra hemen dago, udal gobernu taldea kontrolatzeko, proposamenak egiteko, hobekuntzak proposatzeko, eta gure ustez udal gobernuak egin beharko lituzkenak egiteko. Izan ere, guk horretarako badugu eskumena dugu eta legitimazioa dugu gobernu taldeari apoaren arloan kritikak egiteko, hori gure eskumena da. Guk Getxoko udalean daukaguna ez da Eusko Legebiltzarraren delegazio bat, ez dauka zentzurik hemen errepikatzeak edo erreproduziatzeak han egin behar diren eztabaidak. Horrek ez dauka zentzurik. Pentsatzen dugu eta ulertzen dugu, ez dut protesta hitza erabili nahi, ulertzen dugu desadostasunak egon daitezkeela, Eusko Legebiltzarrean ere badaude, gure alderdiak ere baditu, baina hori erabakitzeko organoan emango ditu Eusko Legebiltzarrean. Horregatik kontrajartuko gara. Uriarte jauna. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, esta primera intervención. Lehenengo txanda honetan, jarraituko dugu Alderdi Popularrak utzi duen hildo hori, serioki hartuko dugu zein den mozio honen helburua eta zehaztuko dugu ondo. Ze proiektu motari buruz ari gara? Adibidez, uraren tratamendua lantzeko proiektuak, hondakinak kudeatzeko eta desagerrarazteko proiektuak, birziklapenerako proiektuak, eta laburbilduz euskal gizarte osoari erantzuna emango dioten prozesu batzuk, eta helburua da azkenean aurrera egitea hori lortzeko, ekonomia zirkularra lortzeko, baliabideen erabilera arrazoizkoa egiteko eta sistema hobetzeko. Helburua da postura inmobilistak aldatzea edo, ezerrez egiteko posizio horrek ez eragoztea edo ez mantxotzea ingurumena hobetzeko proiektuak. Badaude postura batzuk, etengabe ezezapenaren alde daudenak, eta horrek arazoak sortzen ditu, eskualde batzuetan, provintzia batzuetan eta lurralde batzuetan proiektu horiek beste toki batera eramatea besterik gabe. Ingurumenaren aurka. Interes publikoko azpiegitura eta obrak garaiz egin ahal izatea beharrezkoa da. Interes publiko orokorrari eman behar zaio lehentasuna. Gai horri buruzko erabakitzea Eusko Legebiltzarrari dagokio. Hari buruzko araudia onartzea eta foro horri lotzen gatzaizkio. Bere eskumen legitimoa delako. Proposatutako mekanismo juridikoa indarrean dago Nafarroan, Kantabrian, Errioxan, Madrilen, Andaluzian, Aragoin, Galizian, Castela Mantxan, Murtzian, Valentzian, Extremaduran. Beraz, aurkeztako mozioaren aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Uribe de la Espriella Andrea. Bueno, varias cosas. Por un lado, cuando estaba hablando de esta moción, de las primeras cosas... Hainbat gauza dituta aipatzeko, lehenengo gauza da, nahiko harrigarria iruditu zait, ematen du indarrean ez dagoen apo bat defendatzen ari naizela, edo iristen ez den apo bat, eta bai, hori egiten ari naiz, hori da guk daukaguna, ez? Kritikatu dezakegu, eta espero dugu gainera bidean dagoena, eta ez dute esaten apoa galduta dagoenik, esaten ari naiz bidean
egotea espero dudan apo horri buruz ari garela. Uste dut, momentu horretan nahi izango dugula adostasunak lortzea, ez bakarrik landa eremua babesteko, baita gure lurraldea herritarrei ahalik eta onura gehien sortzera bideratuta garatzeko. Kontua da, Eusko Legebiltzarrean norbaitek esaten baldin badu apo hori berdin dit indargabetua dagoena edo berria erabat zapaldu daitekeela arau batekin, esaten duena goi mailako interes batzuk daudela, eta ari gara klima aldaketari buruzko gaiei buruz hitz egiten, baina eske hortik dago Parisko hitzarmenetik bera legeria izugarria, gauza asko dago aplikatzeko, eta ez dugu inoren implikazioa zalantzan jartzen, baina ez dugu ulertzen zergatik agertzen den bat-batean legea Eusko Legebiltzarrean. Horrek baimentzen du goi mailako intereseko proiektutzat jotzen diren horiek udalen gainetik inposatzea eta kezkatuta gaude, eta uste dugu udalbatza honi dagokiola horri buruz hitz egitea, ze konparezentziak gertatu dira, bozketa egin da, zuzenketak egin dira, eta bat-batean eztabaidari eman zaio sekulako kolpea, 108 zuzenketa, autozuzenketa horiekin. Beraz, bai, Eusko Legebiltzarrean defendatzeko hasten, baina ja ezin da defendatu itxita dagoelako. Hori bukatuta dago, badakigu zer gertatuko den, bozketa egingo da, rodilloa pasatuko dute, parlamentuan hitz egin ahal izango dugu, eta esango dugu ez gaudela batere ados, eta haserre gaudela, baina ezingo dugu besterik egin. Horregatik esaten dugu udalak kaltetu nagusi gisa, ze lege honin ematen zaio erabilera desegokia guri etorriko zaigu kaltea, pertinentea da hemen aipatzea, ze gu ere postura arduratsua hartu behar dugu, apo horiek defendatzen ditugunean, defendatu ahal izateko gure proposamenak, ze kanpotik goi mailako lege bat baldin badator, bertan xedatzen dena inposatzera, ezingo dugu ezer egin, eta pena iruditzen zaigu, eta pena bat da alderdi sozialista horrela entzutea, eta, bueno, proba dago Irunen agertu daia prentsan, horren kontra daudela, eta nahi dutela hori eudelen mailan hitz egitea. Hitz egin dezakegu guren tratamendurako plantei buruz, kompostaje plantei buruz, eta egia da azpiegitura positibo batzu daudela, baina kompostajerako planta hori jartzen baldin bada Askorri erdian, hori ere goi mailako intereseko proiektu bat da, baina ez dakigu. Beraz, udalak posizio hartu behar du honetan. Eskerrik asko. Ez? Bai. A mí me resulta curioso escuchar. Bitxia da entzutea alderdi popularra. Ez dut uste esango duenik kopiatzen dugula. Hala, lege bat eztabaidatzen ari da, eta horrek udal eskumena mugatuko du, eta esaten dute ez dela gure eskumena, baina bakoitzak bere iritzia izan dezake. Gainera, EAJ ez dago oso kezkatuta, eta ulertzen dut, Karolinak esan bezala, apoak 12 urteko atzerapena dauka, eta orain agian beste 12 izango ditu, azterlanak egingo ditugu, zer nolako eraginak izango dituen jakiteko, eta erretiroan egongo gara, eta zain jarraituko dugu, apoaren zain. Hala, EAJ-ko bozeramaileak esan du, ez dugula inmobilistak izan behar, eta bai, arrazoia dauka, hala da. Eta inmobilista ez izateak hori dakar. Hala, hitz berriekin proiektu eskutuak esatea da inmobilista ez izatea. Batzuetan esaten da, gaza ez dela behar, baina frakinga erabiltzen da gaza erausteko, eta hori ez da inmobilista izatea. Inmobilista izatea ez da aipatzea hondakinak kudeatzeko plantak, eta erraustegi bati Zubietako konplexu berde izendatzea. Eta inmobilista izatea da praktika zaharrak mantentzea, eta horiek mantentzen dira herrialde honetan orain dela asko. Hala, atzetik joatea da legeak aldatzeko eta aldatzen saiatzea da hori, pentsatzen duzunean ez duzula gehiengo beharrezkoa beste erakunde batzuetan zure irizpidea inposatzeko, eta hori egiten da hemen. EAJak erakutsi du ez duela inolako gaitasunik. Esaten dute udal batzuek beste irizpide bat dutela ingurumenari dagokionez, eta horregatik ikusiko dugu nola jartzen garen gainetik. Eta esango dugu ingurumenaren kontu bat dela, eta ingurumenarekin mozorratuta ez du denak balio, eta adibide bat ematearren. Hala, energia berriztagarriak behar ditugu, beharrezkoak dira, eta errotak behar ditugu, haizerrotak, baina ez edonola eta edonon. Hala,
klima aldaketaren aurka egiteko hori egitea da, eta zuek ez duzue inola ere aldatzen, inmobilistenak zuek zarete, eta ez zaudete 20. mendean baizik, eta gauza askotan 19. mendean, eta noski, bai, esaten duzue oso ona izango dela, eta bai, egia da. Tapia ez dela betiko egongo, baina teleberrian denbora asko hartzen du tapiak, eta batek daki, noiz arte egongo den. Hala, EJak eta tapiak ingurumena zaintzea Bionik furgoneta bat zainduko balu bezala izango litzateke? Amaitu duzu. Dale. Torrialek Erika jauna. Sí, muy brevemente. Labur. Ez genukan asmorik, bigarren txanda honetan hitz egiteko, ez zen gure asmoa, baina egia da lehen esan dela adibidez, ez garela zinegotziak galdaka honeta, ez daukagula eskubiderik horrela erantzuteko. Gu ez gara Eusko Legebiltzarreko kide, beraz, argudio bera jarraiki, ezin dugu horrela erantzun, eta bai, Eusko Jaurlaritza zentralista dela denok dakigu, edo behintzat guk, badakigu, baina hemendik ezin dugu gehiago egin, mila esker. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Bai, Kate Andrea. Bueno, brevemente también porque... Labur. Ez du merezi gehiago gehitzeak. Hala, eztabaida hauek beste foru batzuetan eman behar dira, hala dagokiolako Eusko Legebiltzarrean, Eusko Jaurlaritzan eta beste foro batzuetan eztabaidatu behar da. Horretarako daude hauteskundeak eta gaitasuna eta eskumena foro horiena da. Bakoitzak bere iritzia eman du eta alderdi politiko batzuek esaten dute bere asmoa zela azpimarratzea, baina ez dute gehiegi azpimarratu gaia. Hala, entzun dugunok pertzepzio hori izan dugun jabardurak egin dira, berriro ere pontifikatu da, behin eta berriz, raek esaten duen esan nahia betez, eta argudiorik ez duzuenez, besterik gabe, 5, 4, 3 minutu bete dituzue txaskarrioekin, beste erakunde batzuetako gauzak kontatuz, nahaztu dituzue zenbait gauza, eta horrela egia esan, ez da gilegia berazten eztabaida, besterik gabe, eta zoritxarrez, eta lehen esan den bezala, ondo azalduta gainera, zikintzen dira gauzak nahazten dira, eta hori da EH Bilduren inmobilismo klasikoa. Mila esker. Eskerrik asko, beraz bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta abstentzioak, Partido Popularra. Eta honekin 189. puntura pasatuko gara. Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa udaleko umezainen zerbitzua. Eskerrik asko. La conciliación laboral, familiar y personal. Lana, familia eta norberaren bizitza bateragarri egitea erronka handia da oraindik familientzat, komunitatearentzat, enpresentzat eta politika publikoentzat. Legegintzan aurrerapenak lortu dira, baina hala ere, batez ere mugimendu feministaren atsedenik gabeko borrokari esker lortu diren arren egia esan gure herrian oraindik lan asko dugula daukagu egiteke zaintzak, autozainketak eta bizitzaren arloen arteko oreka beharrak planteatzen dituzten eguneroko egoera guztiei erantzuteko. Askotan zainketen banaketa desorekatua benetako arazoa da eta familiek hainbat estrategia eta baliabide kombinatu heltzen diote arazo horri. Baliabide ekonomiko nahikoak dituzten familiek zaintza merkatura jotzen dute eta gutxi gorabehera profesionalizatuta dauden zerbitzua kontratatzen dituzte. Zerbitzu horien kostua euren gain hartuta. Behin eta berriz errepikatzen den beste estrategia bat, familia eta edo auzo sarera jotzea da unean uneko premiei edo tengabeko premiei erantzuteko eta esate baterako umezainak diren aitona amonen kasua hori da. Baina familia batzuentzat prezioari dagokionez eskuragarriak diren zaintzak eta kalitatezko zaintzak lortzea oso zaila da. Eta batzuetan ezinezkoa. Eta horrek eragina du familian eta bereziki aurren ongizaten, baina era berean jasanezina den genero etena sortzen du gizarte demokratiko batean, gizarte osoaren garapen sozioekonomikoari eragiten diona. Multzo horretan batez ere honako familiak zargin genitzake. Errenta urriak dituztenak, guraso bakarreko familiak, bakarrik ala ama nola aita dutenak, errekuperazio prozesuan dauden eta seme-alabak zaintzapean dituzten genero indarkeriaren biktimak direnak, eta bar luze bat. Familia pobretuak eta gizarte zaurgarritasun egoeran daudenak dira irtenbide kolektiboak eta kontziliazio politika publikoak gehien behar dituztenak. Adingabeak zaintzeko ardura nagusia emakumeek hartzen dugunor,
emakumeok hartzen dugunez, zaintza eskuragarri eta fidagarririk ez izatea faktore garrantzitsua izan daiteke, genero desberdintasunerako eta ezaugarri horrek emakumeek lan egiteko duten gaitasun eta lan aukerak ahultzen ditu. Hori guztia, ez ezik kalitatezko zainketetarako irizbidea bermatzea lagungarria, ere bada, haur guztientzat erabateko garapena eta aukera berdintasuna lortzearen ondoretarako. Tokiko politikak dira batez ere eta bereziki hurbileko zerbitzuak hornitzeko eta berritzeko egokienak, hau da, familiek euren adingaben zaintza bete ahal izan dezaten eta hori horrela da, bereziki merkatuan zaintza hornitzea eragozten dieten zailtasun ekonomikoak dituzten familien kasuan. Are gehiago osasun krisi egoera batean. Beste udal batzuk dagoeneko frogak egiten berritzen eta formula berriak praktikan jartzen ari dira. Kontziliaziorako eta adingabeak zaintzeko udal baliabidei dagokienez. Udal baliabide berri horien artean, eskuartze sozialeko plan zabalagoetan eta zainketei zentzu zabalean eta zeharkakoan heltzeko plan integraletan integratutako neurriak daude. Eta hiri batzuk ume zaintza zerbitzuen hainbat eredu diseinatzen eta sartzen dira. Bere helburuak hauek izan daitezke. Oinarrizko arreta ludikoa eta hezitzailea eskaintzea ama eta edo arduradun bat ez dagoenean adingabeak etxean bakarrik geratzen direnerako baldin eta beste baliabide egokiagorik ez badute. 2. Zainketa arreta profesionalizatua eta familien benetako premietara egokitua eskaintzea. 3. Gurasoek lan munduan prestakuntza ikastaroetan eta gizarte bizitzan parte har dezaten erraztea. Edo, une jakin batzuetan baita atseden hartzeko aukera ematea ere. Baliabide horrekiko irisgarritasuna, etorkizunean unibertsaltasuna helburu duen arren, guraso bakarreko familiei zuzendutako esperientzia pilotu gisa azliteke. Genero indarkeriako egoeran dauden emakumeekin, baliabide ekonomiko gutxiko familia unitateekin, ardurapean adingabe asko dituzten etxeekin, familia sarerik gabeko familiekin edo bestelako egoera pertsonalak dituztenekin, hala nola, gaixotasunak edo familia larrialdeak. Horregatik guztiagatik, Getxoko udalaren osoko bilkurari erabaki proposamen hau helarazten digu bat. Getxoko udalaren osoko bilkurak udalari eskatzen dio abian jar dezala udalaren doako umezaintza proiektu pilotu bat. Proiektua operatiboa izango da asteko egun guztietan goizez zein arratsaldez. Bere xedea gehien behar duten familiei kontziliazio beharren arloan erantzuten laguntza izango da. Zerbitzu hori bereziki guraso bakarreko familiei, genero indarkeriako egoeran dauden emakumei, baliabide ekonomiko gutxiko familia unitatei, ardurapean adingabe asko dituzten etxe unitatei, familia sarerik gabeko familiei edo bestelako ingurubar pertsonalak ala nola gaixotasunak edo familia larrialdiak dituztenei zuzenduta egongo da. 2. Getxoko udaleko osoko bilkurak udalari eskatzen dio zerbitzu hori udaleko gizarte zerbitzuekin koordinatuta garatzeko horrela, gizarte ongizatera, gizarte bazterkeriaren prebentziora eta gizarte inklusiora eta gizarte partaidetzara bideratuta dagoela bermatzeko. 3. Getxoko udalaren osoko bilkurak proiektu hau berdintasun foroaren esparruan landu dadila eskatzen du. Etengabeko eta partaidetzako lanerako gune egoki gisa zainketen zentraltasunari buruz eta zaintza horiek ikusarazteko, ezagutzeko, berrantolatzeko, bermatzeko eta banatzeko beharrari buruz hausnartzeko eta eztabaidatzeko genero etenak eta gizarte ezberdintasunak ezabatzea lortzeko. Bueno, creo que la justificación... Nik uste dut mozioaren justifikazioa oso ondo azalduta dagoela. Noski gure helburua zein da? Gure helburua da areagotzea herritarrek dituzten aukerak, lana, familia eta bizitza pertsonala bateratzeko. Erantzukidetasuna sustatze aldera. Hala, COVID-19 dela eta kutsapenak areagotua hala, ikusi zen familia askok ez zutela aukerarik zaintzak egiteko. Hala, haurtzaindegietara eramateko aukerarik ez zuten, eta askotan umezainak, aitona, amonak izan ziren kutsatuak zituztelako. Beraz, arreta jarri nahi dugu horretan. Egia da, kasu honetan ludoteka bat dugula eta ziurazki 2 izango ditugula, baina ludoteka horiek ordutegi batzuk dituzte. Eta horien ondorioz, familia zehatz batzuek ez dute aukerarik hori baliatzeko. Agian ez dira gehiengoa, baina oso egoera berezia dute zaurgarritasun sozialean daudelako. Eta horiek ez dute espazio nahikorik bere umeak bertan usteko. Eta horregatik hain zuzen ere, ez dute lanik egiten, ez dute ikasten, eta neurri handiagoan askotan, ezin dute aurrera egin hitzaren zentzu honean. Eta horregatik familia hauetan zentratu gara. Ez dutelako aukerarik zaintza horiek edukitzeko. Bai arrazoi ekonomikoengatik edo, bai ordutegiengatik. Guraso bakarreko familiak izaten dira, ama bakarrekoak edo aita bakarrekoak. Askotan ez dute familia sarerik. Adibidez horiek izan daitezke genero indarkerian pairatu duten emakumeak izan ere, berreskuratzeko espazioak behar dituzte, alduntzeko espazioak, ikasteko espazioak eta gian, arratsaldez espazio hori behar dute, denbora hori behar dute. Hala, migratzaileek ez dute familia sarerik eta migratzaileak ez diren beste batzuek ere, beste batzuek lan prekarioak dituzte, murgildutako ekonomian lan egiten dute, gauean, goizaldean, eta ezinezkoa denez familia horiek kalitatezko zaintzak edukitzea eta ezin dituztenez horiek ordaindu eta zerbitzu publikoek ez dutenez aukera hori ematen, uste dugu horrelako aukerak planteatu behar ditugula.
Creemos que además... Uste dugu gainera horrek aukera eman ahal duela garapen osoa bermatzeko haur guztientzat. Hala, aukera izango duten kalitatezko zaintzak edukitzeko, giza eskubideen konbentzio beteko dugu, hala arretarik onena eta bermenik onenak emango dizkigu aurrei bere garapen pertsonalik onenerako, eta horrela hori konponduko dugu. Hala, umezain zerbitzu hori dagoeneko erabili da beste udal batzuetan, eta zehazki Euskadin, Donostin, oraindik ez dago lotuta zerbitzu publiko gisa, baina egia da, elkarte baten bidez, umezain udal zerbitzu bat eskaintzen dela, oso ondo baloratzen ari da, eta horrez gain, pandemiaren 2 urte hauetan kendu zen eta presionatu zuen oposizioak berra hartu egin zen zerbitzua. Beraz, badaude esperientzia batzuk ezagunak izan daitezkenak, bai hemen, bai Bartzelonan. Pilotua da, proiektu hori eta oso ondo funtzionatzen ari da, eta horregatik gustatuko litzaiguke hori aztertzea, zaintza publikoen sistema zabaltzeko, hori oso garrantzitsua delako. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Mi esker, alkate Andrea. Mozioan zaintzak aipatzen dira, eta alderdi sozialistari hori beti interesatzen zaio. Izan ere, gai horrek mugiarazten gaitu eta interesatzen zaigu proposamenak egitea. Hala ere, mozioaren helburua da programa pilotu bat abian jartzea umezain zerbitzua eskaintzeko udal mailan eta doan. Hala, ematen du familia zehatz batzuei eskainiko zaiela. Hala, ez dakigu zeintzuk diren, jorratu nahi diren edo kudeatu nahi diren egoerak. Hala, deskripzio partea ez dator bat proposamenekin, nola baita esatearren. Izan ere, alde batetik, kategoria batzuk jasotzen dira, eta gero, proposamenean ez dira jasotzen eta alderantziz proposamenetan gauza batzuk aipatzen dira, eta ez dira aipatzen zioen azalpenean. Hala, adingabe asko dituzten familiak ez dira zaurgarriak izan behar, agian baliabide ekonomiko asko dituzte familia horiek ez dira zertan zaurgarriak izan, aipatzen dira gaixotasunak eta familia larrialdiak, eta bai, badakigu errenta testuingurua kanpo geratu dela, ematen du kategoria espezifikoa dela, eta ez dela modu globalean jorratu. Gainera badago kezkagarria den kontu bat. Hala, lehenesteko, eta ondorio ezta dezakegun bezala, balorazio bat egin behar da, eta gizarte zerbitzuek egin beharko dute. Eta geure buruari galdetzen diogu, ez soilik nola gehi ditzaketen horrelako ebaluazioak. Izan ere, esaten ari da, lan prekarioak dituzten familiei emango zaiela zerbitzua eta gizarte langileek ebaluatu beharko dutela hori. Beraz, pentsa dezagun nola egin daitekeen hori. Nola azter dezakegu zer nolako sarea duten familiek eta gaixotasunak eta horrelako gauzak nola egiazta dezakegu bereizitako zerbitzu bat emateko. Ez da zerbitzu irekia, bereizia baizik. Eta ez dakit nola egin dezakegun hori zehazki. Hala, gizarte zerbitzuak ez daude diseinatuta horretarako gure ustez. Izan ere, nola eman aldiegu arreta horrelakoei gaixotasunak, larrialdiak, umezain zerbitzu bat bidal dezakegu adibidez, ume bat gaixorik dagoelako, eskolara ezin delako joan, eskola bat konfinatu delako, klase bat konfinatu delako eta ezin direlako joan. Zalantzarik gabe egoera horiek guztia kontuan hartuko bagenitu gure gizarte zerbitzuak kolapsatuko lirateke. Proposamenari dagokionez, lotzen denez gizarte zerbitzuekin uste dugu ez dela eskuhartze esparrua ezagutzen eta gainera ez dira ezagutzen egun dauden baliabideak kontziliazioa errazteko. Euskadin, gizarte zerbitzuen lege zorro bat dago, eta esparru hori da gizarte zerbitzuak garatzeko esparrua. Eta eginkizun horiek garatuta daude eta deskribatuta daude eta hor garatzen dira zerbitzuak. Hala, gizarte zerbitzuen helburua da unibertsalak izatea eta ematen du mozio honetan planteatzen denak hori arriskuan jarriko lukeela. Hala, kontziliazioari dagokionez antolamendua da gure eginkizuna. Hala, genero berdintasuneko politikak garatu behar ditugu eta horren ondorio zeharka udal sail desberdinen bidez garatzen dira zenbait kontu, eta zuek ez duzue hori aipatu. Adibidez, hezkuntzatik aurreskola zerbitzua dago Eusko Jaurlaritzarekin koordinatuta eta partzuergoarekin ematen da. Udalekuak egiten dira, eta errenta irizpideak hartzen dira kontuan. Hala, eskolaz kanpoko jarduerak bermatzen dira errenta gora bera. Horretarako, diru laguntza bat daukagu MNP horien barruan, eta eskolatze kostuak ordaintzen dira aurreskoletan eta gela desberdinetan eta hori egiten dugu emakumeen laneratzea errazteko, baita aitena ere.
Gehienez ere, 1.980 euro ematen dira, eta beste laguntza batzuk daude gastuak ordaintzeko, jarduerek eragindako gastuak ordaintzeko, eta kopurua adingabe bakoitzeko 500 euro ingurukoa da, eta AES laguntzak daude, hezkuntzak gastuak barne hartzen dituztenak, urtean 900 euro gehienez ere, eta kopuru horiek guztiak batu daitezke, ikusteko zenbat ematen den. Kirolaren eremuan ikastaroak daude, eta hobari sistema bat dago partziala dena, eta interesdunen diru-sarrerak gordinak hartzen dira kontuan. Beraz, kontziliazioa sustatu egiten da, ekintza batzuk egiten dira, deskribatutakoak bezalakoak egiten dira, eta doakotasuna garatzen da ludotekan hori osatzeko. Eta saldu duen bezala, proposamen hau egiten da elkartei begira ere bai, eta emandako azkenengo ebazpenetan, gizarte kohesioan, diru laguntzak eman dira, eta irizpide bat sartu da, erantzunkidetasuna, eta diru laguntzekin lotutako beste irizpide batzuk hartu dira kontuan diru laguntzak emateko, eta badaude zenbait elkarte edo erakunde fidiaz edo elkartasuna bezalase, eta proiektu solidarioen bidez horrelako zerbitzuak ematen dituzte. Mila esker. Orain bai, Bildutik, bai, Gijarrubi Andrea. Bai, eguerdion ja. Begionez ikusten dugu proposamena, baina uste dugu zaintzaileen zerbitzu hau zaintza sistema integral baten parte izan beharko litzatekela. Bai, begionez ikusten dugula proposamena esaten nuen, baina uste dugu zaintzaileen zerbitzu hau, ume zaintzaileen zerbitzu hau, Arazo tekniko bat dago hemen, itzultzaileak ez dakit entzuten duten. Bai, orain. Bai, itzultzen ari gara. Bai, esaten nuen, errepikatuko dut. Begionez ikusten dugula proposamena, baina uste dugula ume zaintzaileen zerbitzu hau zaintza sistema oso eta integral baten parte izan beharko litzatekela. Uste dugu hori garatzea gako izango litzatekela identifikatzeko zaintzak zer nolako beharrak dituen eta instituzioetatik zer nolako sistema sortu beharko litzateken behar horiei guztiei aurre egiteko. Aipatu da, hainbat gauzak egiazan kezkatzen naute. Alde batetik, ari gara zaintzak erdigunean kokatzen etengabe, baina gero dauzkagun tresnei heltzen diegu hoiek aldaezinak izango balira. Eta horrekin lotuta, gizarte zerbitzuetako eta berdintasun arloko arduradunaren hitzek nahiko kezkatzen naute. Esaten duenean gizarte zerbitzuetako kartera badaukagula eta horri heldu behar diogula inondik inora proposatu gabe zenolako bekuntzak egin genitzakeen zaintza benetan erdigunean jartzeko eta instituzioetatik zaintzari merezi duen balio soziala emateko, baita balio ekonomikoa emateko ere. Eta uste dut, espero dezagun urte batzuetaren buruan, euskal sistema publiko bati buruz aritzea. Eta agian hori izango da eztabaida eta gizarte zerbitzuen kartera hori obsoleto eta zarkituta egongo da, ze uste dut hori dela gakoa. Azkenean tresna batzu badauzkagu eta horiek garatzen ari dira, baina etengabe aldatzen ari da gizartea eta kontzeptuak eta formulazioak ere etengabe aldatzen ari dira. Eta kasu batzuetan diskurtsiboki ari gara zenbait kontzeptuei garrantzia ematen, baina gero praktikan ikusten dugu egunerokoan tresna zahar hoiei heltzen diegula indartzu eta hoiek hartzen ditugula aitzaki esateko benetan ezinezkoa dela horrelako zaintza eremuari erantzun bat ematea. Besterik gabe hausnarketa eta baiezkoa bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eta bai, Arandu Andrea, zeurea da. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Alderdi Popularrak uste du hemen proposatzen dena jasota dagoela gizarte gaien zinegotzigoan, daude jasota
aurrekontuan eta partida sozialetan egoera horietan dauden pertsonei laguntzeko baliabideak, eta familiek erabaki behar dute nola erabili laguntza horiek eta zertan erabili. Gainera, Eusko Jaurlaritza arduratzen da mendekotasun horretaz eta bikoiztasunak saihestu behar dira, ez da udalaren lana, etxerako ume zainen zerbitzu bat sortzea. Horregatik, bozkatuko dugu ez kontra. Uriarte jauna. Alkate eskerrik asko. Elkarrekin Podemosek udal zerbitzu berri bat proposatu du, kangoraje municipal izenekoa. Mozio honen eztabaidan udal eskumenak noraino den posible gainditzea aztertu genezake. Izan ere, toki administrazio gisa, jakina, dagokigun guztiari erantzun behar diogu, baina udal eskumenekoa ez denari osagarria dela uste baduko ere, noraino gara kapasak dagozkigun baliabideekin erantzuteko. Elkarrekin Podemos nada dice en su propuesta. Elkarrekin Podemosek ez du ezer esaten zerbitzu hori finantzatzeko moduari buruz. Ez du esaten zein diru sarreraren kargura edo zein zerbitzuren kaltera egingo dugun. Esaten du bakarrik nortzuk diren hartzaileak eta doakoa izango dela zerbitzua, baina ez dute esaten udalak nola finantzatu alduen. Gaude momentu honetan zuzenketak aurkezteko prozesuan, 2008ko udal aurrekontuetarako, eta suposatzen dugu horietakoren batean jasoko dena. Baina dena den, joan gaitezke ere bai pixka bat gure posizionamendu politiko argitzera gainerako alderdiena entzun gabe oso zaila da horri buruz iritzi formatua ematea. Galderak egingo ditut orain jarraian, eta aprobetxatuko dut txanda hau, eta gero bigarrenean erantzun daitezken. Lehenengoa, Elkarrekin Podemosek egin aldu hurbilketaren bat, jakiteko zenbat zerbitzu eman beharko lirateke egunean, horri erantzuteko programa piloto bati buruz ari dira, zein iraupen izango du, edo esaten du pilotua dela pertsona talde mugatu bati esleituko zaiolako, eta hala bada zein talderi egiten zaio referentzia, pilotua zein zentzutan izango da, beraz. Zein egoeratan eman behar da zerbitzu hau, aisialdia, laneko kontziliazioa eta bar errazteko, edo zein irisgarritasunarekin eskatzen denean, kopuru mugatu batean, larrialdietako zerbitzu bat egongo da, berehalako erantzuna emateko, zein hizkuntzatan emango da. Elkarrekin Podemosek deskribatu ditu beren egoera ekonomiko, sozial eta zibilaren arabera laguntza jaso dezaketen pertsonen deskribapen bat, baina nork egingo du deskribapen hori, gizarte zerbitzuek, son demasia. Horietan, bere proposamenaren aldeko jarrera ez eta biderazina da. Eskerrik asko. Olga de Laspi Andrea, bigarren txanda. Bueno, varias cosas. Primero, que en ningún momento dijimos... Lehenik eta behin, guk ez dugu esan etxerakoak direnik, hori denok eman duzue jakintzat, baina guk ez dugu esan. Programa pilotu bati buruz ari gara, zerbitzu zabala eman nahi dugu, batez ere programa pilotuan, eta helburua da martxan jartzea hain zuzen zaintza komunitarioetarako sistema publirako bide horretan, etorkizunean eduki nahiko genuken sistema horretarako. Kontua da, gero eta nagusiagoak direla gure herritarrak, eta erantzukizuna daukagu zentzu horretan, gainera pandemia iritsi da, eta ordura arte zaintzetarako estratuak ere irauli egin dira, eta eskolari dagokionez ere eragina du. Beraz, ikusten duguna da, zabaldu egin behar direla guk ematen ditugun zerbitzuak, zaintzen arloan, baita umeen zaintzen arloan ere, batez ere gaur egun dauzkagun zerbitzuetan erantzunik aurkitzen ez duten herritarrentzat, eta orduan pixka bat hori zen helburua, ez? Gizarte zerbitzuen kartera hori berrikustea, eta guk ez dugu zalantzan jarri hori. Ez dugu zalantzan jarri zer zerbitzu ematen dituen udalak. Guk esaten duguna da, badagoela pertsonen talde bat, pixka bat, bazter geratzen direnak gaur egungo zerbitzuetatik, familia migratzailea daude, guraso bakarreko familiak daude, behar bada eta, bueno, zinegotziak esan duenaren alde esan dezaket, deskribapen hori egia da zabala dela eta talde handia dela, eta agian behar badak gehiago zehaztu behar dela, adibidez, zehaztu dezakegu, guraso bakarreko familiei buruz hitz egingo dugula, aita edo ama bakarreko familiei buruz, eta agian hori gizarte kohesiokoak egingo duela. Pilotuari buruz ari gara, pixka bat berdintasunaren foroan kokatzen dena,
ezarri beharko lirateke zerbitzu espezifiko batzuk, aztertu beharko genuke non dauden behar izanik handienak, eta hortik aurrera ezarri beharko genuke zein den erantzuna. Eta kopuruei buruz zuzenketak aurkeztuko dira, horregatik esaten dugu proiektu pilotuari buruz, ez dugu esaten bat-batean zerbitzu bat eskainiko dugula, uste dut Alderdi Popularreko Andreak ere esan duela, ez dugu brigada bat sortuko, ze brigada bat sortu beharko bagenu, horrek esan nahi du gainerako zerbitzuek ez dutela funtzionatzen, eta guk ez dugu hori esaten. Hau da, oraindik erantzunik gabe dagoen zati horri erantzuna emateko. Horrek esan nahi du besteek funtzionatzen dutela, ez bestela kontrakoa litzateke hori, ez? Eta kopuruari zuzenketan jasoko da. Alkate Andrea, yo voy a empezar respondiendo a la... Ni hasiko naiz Bilduren ordezkariari erantzuten, berak interpretatu ditu nire hitzak eta oso kezkatuta geratu da, baina, lasaitu zaitez, guk, nik ez dut esan, zaintzen arloan hobekuntzarik egin behar ezin denik, egin beharrik ez daukagunik, logikoa da, nik uste dut, agian bera ez dela egon saio horietan, gai horri buruzko iruzkinak egin ditugu saioetan, baina nik beti esan dut. Kontua da, ezin dela, gizarte zerbitzuek ezin dutela hartu proposatzen den zerbitzuan nor sartuko den eta zenbat denboraz sartuko den ebaluatzeko denboraz. Hitz egiten ari gara familia migratzaileez eta lan prekarioak dituzten familia migratzaileei buruz. Eta orduan, hemengo baldintza prekarioak dituztenek zer egingo dute ez nola baloratzen da hori. Hitz egiten da gaixorik dauden familiez. Kontu horiek guztiak ez daude errentari lotuta eta orduan baloratu egin behar dira. Oso zaila da hemen planteatzen diren irizpideekin baloratzea zuzentasun teknikotik erreparatuta nork hartuko lukeen zerbitzu hori. Bestetik, Elkarrekin Podemosi esango nioke orain pixka bat hobeto ikusten dela zer den bideragarria. Baina bestela, aipatzen ari gara etxerako zerbitzu bat, ez bada etxerako zerbitzu bat aipatzen ari gara adingabeei espazio publikoak eskaintzea, eta hori da, ludoteka, nik ez dut ikusten oso ondo zein den ezberdintasuna bi gauza behien artean. Behar bada, mozio honen barruan, komentatu daiteke, adibidez, ordutegia zabaltzea, ezakit, agian hori izan daiteke gaietako bat, ez? Horregatik esaten nuen, hasiera batean, behar bada, mozio honetan zaintzei buruz hitz egitea garrantzitsua den arren, pixka bat teknikotasuna falta zaiola, aipatu da estrategia gisa erabiltzea, baina gutxi baloratzen da, ze benetan batez ere emakume migratzaile askok sare zabala daukate eta kontziliazio beharrak aintzat hartu behar dira benetako alduntze prozesuen parte gisa. Ikuspegi hori kolektiboa da, ikuspegi kolektiboa eman behar diogu zaintzei. Eta erantzunkidentasunaren falta nabaritu dugu, uste dugu gakoa dela, ezin dira gauzak asistentziaren ikuspegitik bakarrik landu, ikuspegi gehiago ere behar ditugu, baina edonola ere prest gaude lantzen jarraitzeko, oraindik lan handia dago egiteko zaintzen arloan, eta bigarren txanda honetan uste dut Elkarrekin Podemosek proposamen egokiagoa egin duela. Asko. Lijarrubia Andrea. Bai, besterik gabe gustatuko litzaidak erantzutea Diez Andreari. Esan duzu hori gizarte zerbitzuetako langileek ezin diotela aurre egin horrelako balorazioei. Agian da, edo agian izan daiteke aditza aspektua gaizki erabili duzula, eta esatetik que kolapsaria, esan beharko genukela que ya está kolapsado. Eta hori da, hain zuzen ere besteak beste, arduratzen nautenek. Ardura hori, naiz eta saiatu zaren zure hitzekin lasaitzen, sentitzen dut, baina ardura horrek hor jarraitzen du. Gizarte zerbitzuak nola ulertzen ditugun, zenolako inbertzioa egiten dugu hoietan, eta zaintzak ere nola ulertzen ditugun, eta ez bakarrik nola ulertu. Nola egiten ditugu zaintza erdigunean kokatzeko politikak. Hori da besteak beste arduratzen nauena. Eta espero dezagun urte batzuen buruan ardura hori albo batera utzi ahal izatea. Baina momentu hor dago. Eta horrek eramaten nau gaur egun ere politika agintzan aritzera.
Ez? Beraz, bozketara pasatuko. Bai, Uriarte jauna. Izteko bakarrik, nola esan duzuen, emendakina bat egongo dela aurrekontu prozesu horretan, hor ikiko dugu esparroa eta espazioa lasai eta horretaz horreiteko. Zuen bigarren txandakin pizkatxoa gehiago, ulertu izan dugu proposan nahi duzuena, igual ez da gokia ipini duzuen izena, eta horrek, guztiok ez dugu ondo ulertu, ze izen horrek beste leku batera eramaten gaitu. Esan dakoa, emendakinen prozesu horretan, negoziazio esparroa zabalduko da, eta orduan hor bertan ere, gai honetaz berbaiteko aukera elkarrekin berbaiteko izango dugu. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu, kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak. Horren galde eskaeren atalera pasatzen gara, ez dakit norbaiteken galdera eskaerarik baduen. Ez? Beraz, herritarren txanda hasi aurretik, nahiko nuke jakin zenbat pertsonak parte hartu behar duzuen. ¿Cuántas personas vais a preguntar? 3 personas. Vale, pues por lo tanto, 10 minutuko atsedenaldia egingo dugu, eta 10 minututan etorriko gara herritarren galderak jakitera. Eskerrik asko.
Bueno. Ekingo diogu galderei. Bai, hasiko gara. Bai. Zein hasiko da? Gerturatu, acérquese al micrófono. Gerturatu mesedez mikrofonora eta has zaitezke orduan. Guardión. Mi nombre es Egunon, Jesus Urrutia naiz. vecinos y vecinas Andramari. Andramari gure lurraren izenean nator. Hala, apoa berrikusten ari da, eta horri dagokionez gure elkarteak defendatzen du jasangarritasuna. Eta hori egiten du hiru alderditan, gizarte justiziak, erraztu behar du etxebizitzarako sarbidea egoerarik zaurgarrienean dauden kolektiboei. Hala, arreta berezia jarri behar da etxebizitza premian, irisgarria izan behar da, eskuragarria bai ekonomikoki bai beste termino batzuetan premia hori duten pertsonentzat. Nagusiki gure gazteentzat bermatu behar da eskubide hori. Hala, zalantzarik gabe etxebizitza bat eskuratzeko aukerak bi faktore ditu, gaitasun ekonomikoa, errenta maila, eta etxebizitza kopurua, hau da, eskuragarri dauden etxebizitza kopurua, prezio normal batean edo arrazoizko prezio batean. Hala, lurzoruaren legeak ehuneko batzuk ezartzen ditu, eta horren ondorioz, zuzelean, oreka lor daiteke kopuruari dagokionez, babestutako etxebizitza batzuk daude basua den kostuan, eta gero etxebizitza libreak daude, prezio librekoak noski, eta batzuek hemen prezio altua dute. Guztira, helburua da ordenantza urbanistikoa bideragarria izatea ekonomikoki. Hala, oreka lortu behar da, eta oreka da gakoa den kontzeptua. Bigarrenik. Ekonomia da jasangarritasunaren bigarren aldagaia. Babestu behar dira bai saltokiak bai udalerriko enpresak. Hala, horrez gain, sustatu behar da enpresa berriak sortzea eta ezartzea kutsatzaileak ez direnak. Laburbilduz, enplegua sustatu behar da Getxoko udalerrian. Hirugarrenik, ingurumena dago. Ingurumena zuzenean dago lotuta lurraldearekin eta paisaiarekin. Eta geroago aipatu dut, baina ez da garrantzia gutxiago duelako. Ingurumena, lurraldea eta paisaia ondasun publikoa dira eta aktibo soziala ere bai. Gainera, baliabide turistikoa ere izan daitezke. Eta horiek proposatu behar dira turismo antolamenduan eta irisgarriak izan behar dira. Denok gozatzeko horretarako korridore berdeak egin behar dira eta bizikletentzako eta oinezkoentzako ibilideak eraiki behar dira. Horrela, helburua da ekosistemak mantentzea. Gainera, elementu artikulatu funtsezko bat dira eta lagunduko dute gizarte kohesioa sustatzen. Hala, aurretik aipatutako guztia gauzatu behar da. Gauzatu behar da hirigintza proposamen baten barruan. Eta horrek apoaren berrikuspenaren amaieran zenbait gauza jaso behar ditu. Adibidez, oreka jaso behar du. Herritarren eskubideak bermatzeko eta Getxoko beste herritarren eskubideak bermatzeko. Bai Andramarikoak, bai beste leku batzuetako. Beraz, berriro ere gakoa oreka da. Hala, beste hausnarketa batzuk helaraz ditzaket. Hala, jasangarritasunaren inguruan mintzatu naiz. Eta guk uste dugu horren guztiaren arabera ez direla egokiak proposamen urbanistiko estremoak. Hala, zero eraikuntza Andramarin edo eraikuntza masiboa Andramarin. Uste dugu proposamen horiek deusestatu behar direla arrazoi argiengatik, ezta?
Eraikuntza masiboa mugatuta dago eta hortaz baztertuta dagoela esan dezakegu eta lagek hori baztertzen dute. Hala, hirigintza planteamendu bat, antolamendu bat proposatuko da eta harmonikoa, jasangarria eta orekatua izan beharko da proposatzen den hori 2007 urtetik eta orduan sortu zen gure elkartea, ordutik 2019 arte ibilbide luzea egin genuen aurreko Imanol Landa alkatearekin eta bere hirigintza zinegotziarekin, Joseba Arregirekin, lagundu ziguten apoa berrikusten eta gainera itxaropena bizirik mantentzen lagundu ziguten Andramarirentzat. Hala, laguntza hori indartu egin zen eta sozialistek ere lagundu ziguten. Izan ere, udaleko ordezkarik gorena zen Almanzak asko lagundu zigun lan horretan. Hala, itxaropen positiboak mantentzen ditugu gaur egun eta 2021 urte honetan itxaropenak ditugu oraindik ere. Ziur gaude eta konfiantza daukagu Amaia alkate andereak eta bere taldeak, hau da EAJak, ez gaituzte defraudatuko, badakigu eta konfiantza daukagu horretan. Hala, alderdi sozialistak laguntza ematen du lan horretan eta Carmen Díaz ordezkari gorenak bere laguntza emango digula badakigu. Baina baditugu arrazoi nahikoak, pentsatzeko bai alderdi popularra, bai Elkarrekin Podemos, ados daudela eta ados egongo direla gure proposamenekin. Horrela, gure eskubideak bermatu nahi ditugu besterik gabe. Hala, eskubideak erakunde mailako adierazpen batean jasoko dira, naiz eta oraindik ez diren zehaztu. Zalantzarik gabe, mantendu nahi dugu aurrerantzean harremana beharrezkoa delako eta elkarrizketa mantendu nahi dugu ere bai gobernu taldearekin eta EH Bildurekin ere bai. Hala, gerta daiteke ados egotea gauza batzuekin, naiz eta partzialki den ados egon gaitezke gauza batzuetan gure proposamenen eremuan. Eta hori arrazoi nahikoa izan liteke akordioak bilatzeko edo topaguneak aurkitzeko. Eta hori da gure desira, gure borondatea eta hemen proposatzen dugu, momentu honetan proposatzen dugu. Eta zuen esku dago, zuek zinegotziak zarete hemen esan duzuen bezala. Zinegotziak zarete Getxoko udalean. Eta zuen esku dago beraz. Zuen esku dago beraz gure proposamenari ekimenari erantzutea. Bide batez, aipatu egin den bezala, esan duzuela lan egiten duzuela, baina guk ere lan egiten dugu, ohitura txarra dugu eta lan egiten dugu eta 5 ordu inguru egoten gara hemen hitz egin ahal izateko eta bezain beste egongo gara hemen zain. Ez dut inolako ikasbiderik eman nahi. Elkarrizketa nahi dugu, alderdi guztiekin hitz egin nahi dugu. Hori da nahi duguna. Hala, elkarrizketari uko egiteak nahasten gaitu biztanleak, herritarrak. Eta, orain itzuliko naiz beste kontu batera. Esan dakora itzuliko naiz. Andramariko herritarrentzat erakunde mailako adierazpena irailean onartu zen 2010ean eta hori da guretzat ibilbide horria. Hala, horrek oinarritzen ditu gure itxaropen positiboak. Hala, 4 atal jasotzen ditu erakunde mailako adierazpen horrek eta konpromiso politikoak dira udal honek hartzen dituena Andramariko herritarrekiko. Eta hori berresten ditu EAJak zenbait dokumentutan. Hala, bere programa desberdinetan, atal batzuetan irakur ditzakegu honakoak bezalako paragrafoak. Eta hitzez hitz egiten duenez ez dugu interpretatuko. Eskerrik asko. Ni privilegiados a unos vecinos, los de Andramari, que son los nuestros, y como tales tienen perfecto derecho a defender sus legítimos derechos e intereses. En otro apartado se expone, sigo hablando de documentos del PNV, propuesta para el desarrollo urbanístico de Andramari. En el punto 5, en conclusiones dice, en el tercer párrafo, Andramari se debe conformar como el espacio amable de convivencia y desarrollo humano que nuestra sociedad reclama. En el punto 6 dice, compatibilidad, necesario equilibrio entre el interés general derivado de la necesidad de vivienda del municipio y los intereses particulares de todos y cada uno de los vecinos de Andramari. Nuevamente el equilibrio aparece como un concepto que consideramos clave. Más recientemente, en el año 2018, en el documento con acuerdo inicial del PNV, Partido Socialista y el Partido Popular sobre el establecimiento de los principios básicos para realizar los trabajos pendientes de la revisión del Plan General, aprobación inicial, y en 2020 en otro documento que era el documento Criterios y Objetivos, que es un documento base para conformar el documento de aprobación inicial. En ambos documentos citados se puede leer mantener los compromisos establecidos con la Asociación Andramari Gurelurra en la declaración institucional aprobada en 2010. Nuestra asociación seguirá ofreciendo
colaboración, trabajo y diálogo con todos los partidos políticos e interlocutores sociales que tengan voluntad y se presten a ellos, hasta finalizar el proceso de revisión del Plan General. Antes de exponer... Azaldu aurretik zeintzuk diren egin nahi ditudan galderak, gustatuko litzaidake zerbait gehitzea. Hala, hemen esandako zerbait berrartu nahi dut. Hala, aipatu da landagunea dagoela Andramarin eta hori babestu behar dela. Eta ulertzen da horrek esan nahi duela lehen sektorea dagoela Andramarin. Beraz, zein da landa eremua eta zein da bertako lehen sektorea? Inola ere, ez dauka etorkizunik lehen sektoreak Andramarin. Hala, ingurumenaz ari bagara? Bai, noski, ingurumenaz ari gara, baina ingurumena zerk defendatzen du askorriko gunean, belar asko daude, belartzar asko daude, eta sastrak ez beteta dago, eta hemen esan nuen 10 lamina inguru entregatu genituela, eta inork ez du lekukoa hartu. Lamina horietan, aipatzen ziren ekosistemak, fauna, eta bar. Entonces, queda claro que el futuro... Argi dago beraz, etorkizuna enpresena dela. Hala, enpresak etorri behar dira, oso kutsatzaileak ez direnak, garbiak izan beharko dute, enpresa horiek, eta gainera enplegua sortu beharko lukete. Gainera, ingurumenean, zer da benetan lehentasuna? Espazio berdeak sortzea, herritarrek gozatzeko eta publikoak izateko. Hala, hirigintza antolamenduan, hori jaso behar da, eta gainera, nahikoa eta beharrezkoa izan behar da, etxe bizitzak sortzeko, hori beharrezkoa delako herritarren premiei erantzuteko. Hala, herritarren parte hartzeari dagokionez, gustatuko litzaidake esatea alkateak erantzun ondoren, agian, erantzuteko eskubidea izan beharko genukeela. Hala, 2008ko urtarrilean, horren inguruan hitz egin genuen, alkate Andereak esan zuen erantzuteko aukera genuela 3 minutuz. Eta gustatuko litzaiguke baieztatzeko alkate Andereak hala den edo ez. Erantzuteko eskubidea izan beharko genuke alderdiren bat aipatuko bagintu eta gainera beste alderdiei galderak egitea gustatuko litzaiguke eta galderak egitea gustatuko litzaidake amaitzeko. Alkateari zuzenduko dizkiot. Hala, errepikakorra izan nahi dut, izan behar dut, baina bueno, ez daukat beste remediorik. Hala, lehenik eta behin hauze esan nahi dugu. Hala, gustatuko litzaiguke alkate Andereak informazioa ematea APOaren hasiera bateko onarpen dokumentuari dagokionez eta noiz onartuko den. Era berean, eskertuko genituzke hausnarketak iruzkinak informazioak APOaren berrikuspenaren inguruan. Lotuta egon edo ez gure gaurko hitzaldiarekin baldin eta ekarpenak egin albaditu horrek. Eta, gero, interesgarria izango litzateke informazio ekarpenen bat egitea aurreikuspenen inguruan. Ez dakigu udalak zer nolako aurreikuspenak dituen pandemiaren inguruan eta pandemiaren bilakaera negatiboa bada aurrerantzean. Mila esker. Eskerrik asko. Nik berriro ere joko dut aurretik esandakora. Parkatu, ez duzu nahi hitza hartu. Me voy a remitir a lo que... Berriro ere joko dut erantzundakora. Hausnarketa desberdinak egin dira gobernu talde honetatik, aurreko batzuetan eta zuk esan bezala. Oso argi geratu da, zeintzuk diren gure hausnarketa, gure iritziak eta zein den irizpide politikoa. Hori ezarri da, APOaren garapenean, eta jakin badakigu eta berriro ere errepikatuko dut, momentu honetan, alde teknikoa ari dela lanean horretan, berrikuspen horretan, eta espero dugu hasiera bateko onarpena edukitzea ahalik eta lasterren. Eta hasiera bateko onarpena daukagunean, dokumentua aurkeztuko da, publikoki aurkeztuko da, eta aukera izango duzue, nahi duzuen guztiok hori ikusteko. Hori egin halko duzue bai banaka, bai elkarte mailan aukera izango duzue esan bezala, ikusteko dokumentua, hasiera bateko onarpen dokumentua. Beraz, beste batzuetan esan dudan bezala, hasiera batean onartu ostean, alegazioak aurkezteko epe bat irekiko da, eta horretan aukera izango dugu denok jasotzeko
Zeintzuk diren gure kezkak, gure premia, gure ustez egin beharko litzatekeena, kezak edo ekarpenak. Ondo azpimarratu duzun bezala, garrantzituena zer da? Momentu honetan, badago gauza bat oso garrantzitua dena. Eta oreka mantentzea da, noski, hala, hiri garapen jasangarria egin behar da, pertsonak erdigunean jarrita, lan egin behar da udalerria atsegina izan dadin, eta oreka hori egon dadin udalerria honetan, premia desberdinen artean etxebizitza premia dago, eta pertsonok etxebizitza bat behar dugu, Getxoko herritarrok behar dugu etxebizitza baterako sarbidea, ezta? Bestalde, aukera egon behar da, gure karrera profesionalak bertan garatzeko, hemen lan egiteko aukera egon behar da. Hau da, ez dugu zertan aldegin beste leku batzuetara lan egiteko. Eta beti ere hori egiten da, kontuan hartuta ingurumenarekiko errespetua. Hala, azkenengo 2 urteotan egiaztatu den bezala guretzat garrantzitsua da, eta hori guztia integratu egingo da fisikoki nolabait esatearren. Hau da, garapen fisikoa egingo da, Getxon, horrela, mugikortasuna edukitzeko, jasangarria noski, irisgarritasun sistemak bermatzeko, lana, enplegua, aukera izango dugu horrela, enpresa desberdinak sustatzeko eta sartzeko hemen Getxon, eta gainera aukera izango dugu hemen bizitzeko. Horrekin batera, askotariko eskariei erantzun nahi zaie, etxebizitza eskariei. Horiek egon daitezke alokairuan, gizarte alokairuan, salmentan egongo dira etxebizitzak eta salmenta pribatua ere bai egongo da Getxon. Beraz, hori da egiten ari dena, horretan lan egiten ari da momentu honetan, eta hori lurreratzen ari da nolabait esatearren alde teknikotik, eta nik uste dut oso ondo jasotzen duela hori helburuen dokumentuak. Helburuen eta irizpideen dokumentuak zuk aipatu duzun horrek, oso ondo jasotzen du, orain aipatu berri dudana, eta espero dugu laster ikusi alizatea dokumentu hori. Hala, lehenik eta behin, dokumentu horretan alderdi politikoei entregatuko zaie, lehenengo fase horretan dokumentua entregatuko zaie, eta gero onespena egingo da, mila esker. Bigarren galdera. Bai. Soy Aitor Ansoleaga. Aitor Ansoleaga naiz, jabea naiz, sarriko baso zazpian, parteetako bat naiz, noski, eta orain dela 2 urte hemen egon nintzen. Apoaren inguruan hitz egiteko, hala, dena zegoen adostuta, hitzartuta, eta udalak ez dakit nork, baina lursail bat sartu zeniguten Puerto Orduñan, gurekin batera sartu zenuten beraz, Alderdi Popularrak EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek esan zuten itxaron behar zela ikertzeko gehikuntza hori. Hau da, gureari gehitu zaio parte hori, eta zuek ez zenuten onartu, hori egin duzue, 2 urte daramatzagu, eta aurrera joan beharrean atzeragoaz, gero eta okerrago gaude. Beraz, azalpenak nahi ditut. Gustatuko litzaidake jakitea nor den artista. Nork sartu du lursail hori? Lursail hori, apoa baino lehen, hor zegoen, hau da, apoa egin aurretik, azterlan egin aurretik, lursail hori, bazegoen bertan, orain dagoen bezala, zuek sartu zenuten gurekin batera. Eta beraz, zer egin duzue? Kaltetu gaituzue. Hala, etxebizitza libreak egongo lirateke, 14 etxebizitza babestu eta beste 14 tasatu. Eta orain ez dago ezer, hori egon beharrean asko sokerrago gaude ez dagoelako ezer. Eta beste alderdiek proposatutako azterlana ez da egin. Beraz, ni horretara nator. Galdetzera, nork egin duen hori? Ziurazki errodunden bat egongo da, ezta? Ziurazki norbaitek egin zuen hori, lursail hori norbaitek gehitu zuen hor. Hala, planteamendu orokor bat egiten denean, babes ofizialeko etxebizitzak egiteko adibidez, lehenik eta behin, kontsultatzen da lursailen jabearekin. Ez da horrela egiten, bai, hemen berdegunea, hemen hauz eta hemen bestea. Hori ez da horrela egiten. Edo hori pentsatzen dut nik, behintzat. Beraz, herritarrekin kontsultatu behar da. Arazo pilo dituzue Andramarikoekin eta beste batzuekin ni jakin nahi dut, nor den arduraduna eta nork egin duen hori? Nork egin du hori? Nork gehitu digu lursail hori?
portu orduinan dago, portu orduina kalean dago, eta berak nahi duen egin dezake, baina gurean eraikuntzak behar ditugu, kesak daude herritarrengandik, eta arrazoia daukaten, ni ados nago herritarrekin. Niri helarazten dizkidate bere kezkak eta bere arazoak, eta bai, kesatu behar gara, baina askotan ez diguzue konpontzen eta gustatuko litzaidake jakitea zein den arrazoia hori gertatzeko, hau da, zergatik egin da horrela, hori da jakin nahi dudana. Azken aldian ez dakit zer den, ez dakit arazo politikoa den edo sortutako interesen arazoa den. Esan argi eta ni konponduko dut nire arazoa, baina esan argi, mesedez, esan zerbait. Hauze horrela egin da horregatik eta kitxo. Hori da nahi dudana jakin. Eta gero beste kesa bat helarazi nahi dizuet. Obrak egiten ari zarete, denetarik egiten ari zarete, eta hemen adibidez, Makaleta etorbidean, obra desastre hutsa da, hobe litzateke danara iztea eta berriro ere egitea. Malaketa etorbidea sari naiz. Kalitatearekin egin behar da eta getxoko herritarrok ordaintzen dugu, beraz, ondo egin behar da. Eta Gaintzako parkinari dagokionez, igerilekuak dira, ez dago ondo eginda. Zerbait egin behar duzue, lausak gaizki daude jarrita, eta obra berria da. Eta beste gauza bat. Aurrekontuei dagokienez, horiek onetsiko dituzue edo ez dakit zer gertatuko den, udal osorako dira eta gustatuko litzaidake jakitea zein parte dagokigun guri. Herritarroi zer dagokigu? Urtean aurrekontu horretan zenbat da guretzat? 3 gauza horiek. Bueno, a ver, varias cosas. Hainbat gauza ditut esateko. Lo primero. Lehenik eta behin. Jakin badakit eta hau horrela da, udalak beti egiten du lan interes publiko orokorraren alde. Hemen erabakiak hartzen dira, interes publiko orokorra aintzat hartuta. Tengo que contestar. Barkatu, erantzun egin behar dizut nik. Bueno, vamos a ver, ¿sí? Me consta que... Jakin badakit, egon direla bilera asko, esfortzu handia egin dela, hain zuzen jabeen artean adostasunak lortzeko, eta jabeek jakinarazi dutela hainbat ekimen dituztela. Baina, oraindik antza ez dago behin betiko proposamen bat, ez da? Egin nahi denaren inguruko behin betiko proposamen bat. Orduan, une honetan, jakin badakit, alde teknikoa zain dagoela. Behin betiko proposamen horren zain dago alde teknikoa, egin nahi den esku hartze horri dagokion proposamena, hain zuzen. Hori da, nik esan aldizudana, No podemos dialogar. ez daukagu aukerarik hemen eztabaida bat sortzeko, ustek zuk galderak egin dituzu, eta nik erantzun egingo dizut, baina ezin dugu solaskidetzarik izan. Momentu bat, mesedez. Bestalde, hitz egin duzu Manuel Gaintzari buruz, parkeari buruz, hitz egin duzu Makaletakoa, Satiztegi. ¿Cuál era la otra? Ez? No, y luego la parte de presupuesto. Ez, eta parte aurrekontuak. Manuel Gaintzari eta Satistegiri dagokienez, alde batetik. Manuel Gaintzaren aparkalekua arrakasta handia izaten ari da. Zergatik, ikusten ari garelako algortan beharra zegoela, hain zuzen, aparkaleku bat eukitzekoa, eskaera handia zegoen, eta horixe da egin duguna, parkin bat egin dugu, aparkaleku bat, eta ez dakite algortan egon zareten azken aldian, badakitzu algortan bizitzarela, zehazki, baina bertara joaten dena ikus dezake beteta ere egon dela hainbatetan. Parkineko plazatxo horretan, zuhaitzak daude landatuta, eta eman beharko diegu denbora pixka bat hazteko eta egin beharreko lana egiteko. Hor jarrita daude zerbaitegatik eta helburu batekin jarri dira, baina denbora behar da horretarako. Satistegiri dagokionez. Esan diezazuket egin duguna izan dela mala aseguratzea.
hor etxe bizitza asko dago, Satistegiko eremu horretan, eta Magal horrek behar zuen esku hartze bat, eta orduan egin behar genuena zen, ziurtatu, bermatu, etzela hor eraizpenik egongo, eta horixe da gainera egin dena. Aurrekontuari dagokionez, hau da, aurrekontuaren zein kantitate dagokion herritar bakoitzari, uste dut hiruari buruz ari zinela, herritar bakoitzari zein kopuru dagokion, ez da, uste dut hori zela galdea. Dira 1.552 euro gastutan, eta udal zergetan bakoitzak ordaindu behar ditu 326 euro. Hori da prezio herritar bakoitzak ordaindu behar dituen zergak. Datu horiek oraintxe eman dizkiate, zuri erantzuteko, baina dena den zalantza horiek argitzeko eta modu egokiagoan erantzuteko, modu xehatuagoan, nahi baduzu bilera bat egin dezakegu, inoiz egin izan dugu, bilera bat egin dezakegu beraz, eta nik dena ondo prestatuko dut eta erantzungo dizkizut zalantza guztiak ados. Eskerrik asko. Tenemos una tercera pregunta. Badago hirugarren galdera bat, bai. Hola, buenos días. Kaixo egunon, Alberto Labarria naiz. Eta bi gai ditut gaur, baina labur-laburra adieraziko ditut. Alde batetik dago hemen aipatu dena, taoren inguruan, aparkalekuen inguruan eta bar, kontratu berria eta eremu berriak. Nik niri dagokidanari buruz hitz egingo dut. Hain zuzen desgaitasuna duten pertsonentzako aparkatzeko txartelari buruz hitz egingo dizuet. Duela 5 urte eman zidaten txartel hau eta momentu horretan zenbait erabilera baldintza inposatu zizkidaten, bertan jartzen zuen espezifikoki aparkatzeko, desgaitasuna duten pertsonek aparkatzeko gordetako tokietan, aukera dagoela ere bai aparkatzea debekatuta dagoen eremuetan aparkatzeko. Hori udalak eman zidan niri, txartelarekin batera argitaratuta dago gainera udalaren webgunean, eta bertan jartzen du txartel horrekin printzipioz aparkatzea debekatuta dagoen tokietan aparkatu daitekela. Eta orduan sorpresa hartu dut, eta hori dagokionez, esaten didatenean, ezetz, eskubidea bakarrik daukagula, hain zuzen, 30 minutu aparkatzeko bertan. Beraz, galderak dira, alde batetik nork erabakitzen du 30 minutu izan behar direla, udaleko zein organok erabaki du hori, ze udaltzaingoak esan dit eta erantzun ofizial bakarra izan da, eta gainera mezu elektroniko bidez, ez dakitela ezer 30 minutu horien inguruan, baina jakin badakitela udalak bat egiten duela Eusko Jaurlaritzaren dekretu baten xedapen batekin, eta bertan ezartzen omen du udalak eskubidea duela desgaitasuna duten pertsonei baimenik ez emateko TAO eremuan. Eta beraz, nik hiru paper ditut eskuetan. Batetik udalak emandako paperean jartzen du egin dezakedala, webgunetik deskargatzen dudana eta horre ere jartzen du egin dezakedala, eta gero bestetik udaltzaingoak ematen didan erantzuna, eta esan didate, ezin dudala. Orduan, jakin nahiko nukena da, zein organok esan zion udaltzaingoari, nik ezin nuela bertan aparkatu, ez dut oso ondo ulertzen egia esan, zergatik 4 hilabete hauetan, 4 hilabete daramatzat erabaki hori hartu zuen organoa zein den, eta erabakia zergatik hartu zuen jakiteko gogoarekin, eta ez dut ulertzen zergatik oraindik ez dakidan, eta horrekin guztiarekin batera, nik uste nuen Mediterraneoa deskubritu nuela honekin, isun bat jarri zidaten, baina gero kendu egin zidaten, hori bai, horrela da, baina 4 hilabete daramatzat da gai honekin aurrera atatzera,
aurkitu dut, gaia arartekora iritsiz dela, norbaitek ibilbide hori aurretik ere egin zuela, eta ikusi nuen arartekoak txosten bat egin zuela 2018ko urrian, eta bertan Euskadiko udal guztiei gomendatzen ziela, baldintzak bete ala ez, desgaitasuna duten pertsonei aukera emateko, hau da, txartela daukaten eta desgaitasuna duten pertsonei baimena emateko toki horietan aparkatzeko. Eta udalak ez du inolako azalpenik eman, arartekoak ez dio jarraipenik egiten horri, naiz eta udalek kasurik ez egin gomendio horri, ez diote jarraipenik egiten, eta orduan, bere horretan geratzen da, orduan jakin nahiko nuke alkate andreak eta hemen dauden alderdi politikoak, ados dauden, desgaitasuna duten pertsonei, tao eremuan aparkatzeko baimenik ez ematearekin. Eta ez baldin bazaudete ados, jakin nahiko nuke zergatik. Ze azpimarratu nahiko nuke, hain zuzen, ez dela gai ekonomiko bat. Nik ez dut 50 zentimo aurreztu nahi. Ni Zodiako zera baldin banoa ez ditut 50 zentimo ordaindu nahi, edo 60 zentimo ordaindu nahi, BM-era erosketak egitera baldin banoa. Niretzat mesede handia da, niretzat eta desgaitasuna duten pertsona askorentzat mesede handia da makinara tiketa ateratzeko joan beharrez izatea. Ez da ekonomikoa, ez da dirua. Kontua da, hemen aipatu dela jasangarritasuna bilatzen dela, hiri lagunkoi bat egitea, baina gu gara kolektibo bat, desgaitasuna duguna, zoritzar handia da, eta nik ez dakit alkateari dagokion, edo alderdi politikoi dagozkien, baina aukera dute arartekoari kasu egiteko. Aukerat ematen baldin badidazu orain erantzuteko, posten naiz gaur hemen zaudelako, osoko bilkura honetan, eta jakinarazi nahiko nizuke ordenantza hori egokitu egin dela arartekoaren gomendioetara, eta gaur bertan honetsi dela behin betiko aldaketa proposamena, taoren ordenantzaren aldaketarena hain zuzen, eta bertan dago jasota eta oso argi uzten du paragrafoetako batean, ez daukat hemen, baina argi uzten du desgaitasuna duten pertsonek denbora limiterik gabe aparkatu ahal izango dutela tao eremuan dagokion tarifa ordainduta. Beraz, hemen plazaratu duzun kontu hori ja ordenantzan jasota dago, eta gaur bertan honetsi da proposamena, eta beraz, gaurtik aurrera aplikatuko da. Asko posten naiz, egia esan, eta gustatuko litzaidake nonbaiten idatzita jasotzea. Ze nire kexa zen, medaia jartzen ari zirela, niri dokumentu bat bidali didatela, baina gero hori ez dago. Bueno, lasai, ze orain ja ordenantzan jasota dago, eta publikatzen denean, ikusiko duzu webgunean ere bai. Beraz, ez kezkatu, ze gainera, erantzun egingo zaizu, eta hemen daukat. Bai, gaur honetsi dena da ordenantzaren behin betiko onespena. Aldaketa batzuk egin dira, eta besteak beste aldaketa horietako bat da, hain zuzen, orain aipatu dudana. Orain arte, barkatu, eske ezin dugu elkarrizketa bat eduki. Espazio honetan galderak egin aldituzue eta nik erantzun ditzaket, baina ezin dugu solasaldi bat eduki. Bai, ados. Nik uste dut, egokiena dela hitzordu bat ematea zuri, nik erakutsiko dizut ordenantza, ikusiko duzu nola dagoen jasota, oso ondo iruditzen zait, primeran. Baduzu beste galderarik? Uste dut moztu egin zaitu dela. Bai, bestea da, iradokizun bat. Desgaitasuna duten pertsonei... Egintzen eskaera bat bankuei buruz parkeetan eta pasealekutan dauden bankuei buruz eta oso modu mekanikoan erantzun zitzaion desgaitasuna
daukagun pertsonok, eta bueno, nik ikusten dut nik desgaitasun bat daukat, eta pertsona nagusiek ere arazo bera dute, gaur egun dauzkagun bankuen artean, ondo legoke aldian behin, 30 bankuetatik baten, egokituta egotea. Ni orain eserita nago eta laguntza behar dut altzatzeko, orduan parke batean baldin banago eta bankua altuago baldin badago, ez dut inoren laguntza behar, ez dut auzoko eta bizilagun atsegin baten laguntza behar, eta asko dauzkagu oso atsegina dira eta jende askok laguntzen dit, baina besterik gabe eskatu nahiko nuke hori jartzeak. Eta nik aurkeztu dut eskaera hori eta erantzuna izan da udalaren bankuek indarreko arautegia betetzen dutela. Eta, nola ez, bete egin behar dute, baina ondo iruditzen baldin bazaizu hitzordu bat emango dizugu, eta horrela nirekin bilduko zara, eta egingo dizkidazu zure iradokizun guztiak. Azken iradokizuna da komunikazioarekiko oraindik hobetzeko marjina handia dagoela, ze oso zaila da, ez dago mekanismo nahikorik hori egiteko. Segun zen gairi buruz hitz egiteko idazten den, erantzuten da edo ez. Bukatu behar dugu, eduki duzu zure txanda, egin dituzu galderak, uste dut erantzun direla gainera, eta beste barik osoko bilkura amaiera emango diogu, eta datorren hilabetera arte. Agur.